pentsatzeak saminduta gorrotos betetzen nau zenbat negar ta zenbat min ta zenbat gau loen barik zenbat musu eman gabe zenbat malko maite zaitu dalako zugabe nun zauden zugabe nun zauden zugabe nun zauden zenbat nega ta zenbat gau loen barik zenbat musu eman gabe ta zenbat hitz esan gabe zenbat negar ta zenbat min ta zenbat gau loen barik zenbat musu eman gabe zenbat malko. Etorria gaude, batzuek hemen presente izango dienak, beste atzuk telebistaren bidez, horrela gustora izango dugu gaurkoan hementxe 6 partidu bikain megin hasi eta helduetan aia. No lo podemos dejar en la cancha. Ah, dices más aquí. Sí, más atrás.
9 minutu gelditzen direla, gaurko jaialdia hasteko eta hementxe gaude. Hementxe gaude, pozik eta bete ondoren, amaiera etorri zaiolako txapelketa honei, eta gaur ikusteko edarrak, izango direla hemen pentsatzen dugu. Egia esan, kezka puska batekin ere bai, justo, egueldia, mehatxua bezala egiten digute, lauek, bostak aldera, euria lezelezakela, eta hementxe gaude herritarrarekin eta antolaketan jotake ibili dan lau hilabete hauetan Benito Alberrorekin. Benito, atxaldeon. Bai, kaixo, atxaldeon. Bueno, euna ematen nahiko zeate, erabat begira, erabat komentarioak nolako meteorologoek esaten ari diren, eta pena handia izango bailitzeke gaur ondatzea egueldia kolako jaialdi polilla daukaguna, ez ala? Zer esan duzun zala, lau hilabete da mazkagu txapelketan, eta pena handia litzake, justo azken eguna, nola baiteko pesta eguna denontan, pues beste leku batera joan beharra. Egura aldiak alagintzen badu, alagin beharko dugu, baina ez genuke nahi, Hori da, bueno, aurkezten nuen Benito Alberro, pues izaguna hemen, alkate bailekoa urte askotan, eta, bueno, engradozitan sarturik ibili izan dudana, eta orain buru belarri txapelkan eta honekin jubilatu zinean, azken urte hauetan, aukeran daukazu ere bai, maite duzu herria, maite duzu pelota, eta alegintzen zeate den artean, ez? Bai, lehendik ere bai, bino ez olako nola baita esateko intentsitateak edo. Oain, denbora gehiago daukagu, lanera ez dugu joan behar, soldata etortzen zaigu, beste gauzatu durako. Eta nola ez, olako gauzetan, pilota eta batez ere gizarteak, nola baita nahi dugun kirola edo bizimudu hortaz pizka bat laguntzea, gogoko eta gustoko. Basaburuak zehala, badakigu denok, zalantza bat beti joten da hemen, aizaroz jaio zinean, gartzaroen jaio zinean. Nik uste dut oberen izango litzakela ze horrek argitzea, no jaio zinean? Ni Gartzaronen. Gartzango bentan jaio nintzen, igoan ezi, nola baitere, eta aizarotzen bizi. Hazi ere bai zure kasuan ba. Laskautxik izan zuen inoen zalazi. Horrela ba, jaioan entzalata, baina zure kasuan bai. Zaleik eta, bueno... Azten die txaloak. Hasi nahi dute, jaketa hueldia horra dagoen eta Bizkaia kezka dagoen, antolazailea pentsatu dute eta Miguel de Garra ere merito galantako izan ikusiko duzu epaile bezala, Bai. Benetan, 25 urte edo baditula baia, Bizkarrean. Eta hemendik egoten da, bino, eunero eta 3-4 partida. Bai. Benetan, egia esan, gustora dela bat. Txalogarri da, osasunak egia esan, ontzen ere bai, eta haitu ezala aurkezkotako zola. Eta, bueno, umeak, lehenbiziko partidu nola ez, 39 bikote aurkeztu ziren, eta, bueno, Bortziriko bikotea oso indartsu ikusi dugu, txapelketa guzietan, Goni Zubieta, hain zuzen, eta bestetik ere, hango gertuko, Nafar, ditugula ba, mendialdeko, esan behar, Elizegi, Goizuetarra eta Zabaleta, Leitzarra. A ber, ze ematen diguten, orain arte erakusi dute, bi bikoterik hoberena direla, Benito, eta gaur bat jabetu behar. Bai, nahi eta nahi ez, hori du pilotak. Irabazlea ematen du, bino galtzaila ere. Hori da. Bien batean datoz. Lehenbiziko sakean, gaurko jaialdia, 6 partidu hementxe guztiko ditugunak, eta ja, pues hortxe, espero dugu partiduak lehiatuak izango direla. Urtero ala gertatzen da. Hoberenak egitxila eta hoberena horietan partidu gogorrak izan lehikela ba, ikusi dute, makarromatua nabarmenduko da. Finalean beti nervioak eta saltzeko erresago da, baina, bueno, normalean esan duzu bezala, lau hoberenak daude hor, o bi bikote hoberenak, txapelketan egokien jokatu dutenak. A ber, horrela bat nola ikusten ari geran, oraingoz partidua ikusten ari dien bezala ba telebistatik, hasi dela ba, bueno, atzelariek, atzelariek eurra ematen, eta aukeri gabe aurrelariek, horreik bintzat, sartzeko modu horretan luzatu ezkio pelota, zaila da, aurrelari intzarako. Hainbeste luzatu nahi zuen, txapa. Hoi ez dela hasiera txarra esatute, goiko txapa bada. Bai, pentsatzen alduzu, hori bete hobea da txapaztea guatea, gorra guatea. Etxeko da gero, pizkelaka partiduaren. Badagoela nola beteko tarte handiagoa, ez? Goia jo ezke. Bai, eta, pues hortxe, izarra. Oaz bizi, honek Bortziriko mutila Zubietak ere erakusi du, txapelketa guztian zehar ba,
pozale handia dela, eskuinak mina handia egiten dula, baina hori, zertxe bat. Aguantatzen lehitzarrak ere bai, eta goitzuetarrak, usteko politia seguro bai ez, kanpoa baten zaio. Bai, ezkerrarekin irik indo gehitxo, eta kanpoa, zaio dala, pelota hori. Lehenengo tanto ez dute gogoa hartu beharrik, joka moldean esan nahi dizut. Maigen nervioak eta gazteak dira. Beti izan ez hori da, Benito, lehenbiziko ez dutela beste garrantzi, markadorea dena joateia, Bai, denak berdin baliute. Markadorea dena berdin. Baina, ados nago zurekin, bai, azkenekoak, zaten dira, zortzitik makar izan diola. Bai. Luzatzea, Amika 12 urterekin asko da hori. Ikusgarria izan du da, benetan, pelotazoa ikusi deguna bat, eta bueno, maina hondiko pelotaria, ez da bezala, hauak gelditu dira, pixka favorito borzirikoa dira, orain arte erakusi dutenarekin, eta bueno, ikusin behar bat, zenbatainako aguantea. Bueno, bizkalaka, jendea sartzen nahi da, eta bueno, gaur jendetza galanta izaten da, hemen normalean bai. Gara izaten da. Gaur ez da egite euriak izutuko txun diendeak, baina bueno. Hori da. Normalean bai. Espektakolo handia izaten da. Eta, bueno, lastima pixka bat, rebotea, kendu behar izan du deula bat. Claro. Eskua dago eta koldoa garri behar izan duzu, ez? Bai, bestela, bueno, euria botzen dunean, prisaka ari baina olen, pues pentsatu dugu aurretik, jartzea toldoa, eta hala pixka bat esan duenez, iragarri dutenez, hala da, ez du asko bota behar, baina hori gala azteko bai. Urdun, pilatu ingo da hemen. Bai. Gaina, gaurkoan guk ere maila hontan leku harpatzen dugu, eta dena. Eta bueno, gero badakigu zozketa bat egiten duzuela polita, boletoa saltzen lau hilabetean zehar. Eta, bueno, gero boletoa daukanak ere arrazoiarekin etorri jenda. Claro. Bueno, Leitzarrak pelota jetxi du, oso horrela baina ez dala posible izan du, tantoa bere ganatzea, eta bueno, hortxe arraitzen dutela Zure favoritoak altzen dizte, Bai. Hala da. Bueno, ni pixka giatu nintzen, lehengoan Aralarriratian izan du ginen Zepeloren bisita. Bai. Eta, bueno, pixka deskatu nion. Claro, iritzia, Bai. Eta, bueno... Diru jokatzeko zerbait izateko, Bai, eta ekizago ikusten duzu, arregarria da. Berak ala ikusten dute zuen, da berarin konfiantza handia. Ni pixka azkeneko partidua ikusi ditut, baina limisiko ordua joatzen dute hauek, eta hauek ez ditut ikusi hainbeste ez, limisiko umeak egia esan. Bestea bai. Noiz behinka ez du azatzen Zepelo bina, noiz behinka izaten da. Bai. Ai. Horrela Miguelek zera begira erosutu, tanto arabakiko du, etxe honor buelta mateko arrazioen ados nago, zuzen Miguelekin, epailearekin, ados. Bai, arabakia fundetzen da. Bueltako hiek zalantzak hartzen dute beti. Eta profesionaletan ere asko ari erakusten. Batez ere estorbadakin. Estorba da esaten den hori ez dago ondo reglamentatu bat pelota munduan. Eta urdun, kara daukanak egin ikendu, eta kalte galanta bondadozoari eta pelotari bizkeat ez dakit bestelako pastakoari ikatzen dio. Erdi traba bezala, besteari indarrak endu. Claro, atzo bertan Amiano eta Arrekalderekin ikusi ginen, 36, aukera txikia Arrekaldek, pelota bolta emateko, eta estorbo galanta inzion. Hortxe dailtzela jokuan aurre hortan bizi, eta doktore kanpoa egin nahian, bata besteari, hori bai, harrapatu egin dituzte, gehienetan, eta lauaren tanto lau eta hiru, oraingoz ez dago, lizentzirik egia esan duzun bezala Benito, ez dago lizentzirik hor, Ez, gaina lehenengo tatuak izaten die pixka neurtzeko elkar, lehenengo aldia da, elkarrekin hemen txapaketontan, jokatu dutela, orduan elkar ezagutzeko gero aldia. Nik uste dut, hauei interesatzen zaiela Goizueta eta Leitzarrei pixkat, partidua aurrera naman, zengatik ortozali ikeragarria da, hoi borziriko hartzelaria, eta, klaro, horre pelota oso luze hartzen du. Baina, klaro, hortarako dominio edo nagusitasun pixkat agertu behar duzu. Sartzeko
oso urruti da bilinean pelota, ara, hortze daukate berriz ere. Dejadatxoa, orain duze, ekarri aldun bezala ba, atzelari ere aurrea joan da, denak aurrea joan da, eta tanto. Ongi zabaldu du, Bai. Tanto bikaina, launa jartzeko markadorean, eta bai, atzelaria badu bigarren tantoa egiten duna elegante, horla ba, aurrera joan, eta bai, oso bizi eta oso dotore, eta badu zena, jokatzeko. Bai, aurrera ekartzen dutenean, aurrera joan behar daukate lauak, eta bila, aurretik berriz ere. Goizueta eta Leitza ez dira leku txarrekoak, biak ere, pelotari bikainak izan du dien herriak, Eta Iturri honekoak dira. Bai. Eta horrek asko iten du, Baita. Horti beti etorri jenda, historia ere horreoten da, eta jendeak irakurri eta galdetu egiten du, eta beti politia da gazteentzako ere, horra aurrekoia izan herrian. Eta bizka bat estadistika kontu ere, bai, zatik hor, jende asko aritzen da pilotan. Bai. Baduten noren antza izan. Goizuetan ere, pelotan ikeragarri itzen hemen da jendea. Astroafizio bila hemen da. Normalan izaten da goizuetan eta loko horretan, jende asko dauela oso ongi jokatzen duna. Gero hortik nabartzen de, hiru lau delako. Baina asko. Igual egun pilotari daude, maila unekoa. Hortik gola. Eta Leitzera berti izan du da. Berdintzu. Pues hortxe biatzelaria, jotake, orain ere, nahi direla ba, pelotazo txikia luzexio beti azpia, mina handia egiten du, azpia horrela bajotzen danean. Bere eta... Hau dena, bizka bat. Orain. Bueno, ba, hortxe eten txiki bet izango dugu. Bueno, ba, jarraitzen degula ba, konexioarekin, jarraitzen degula ba, tanto ederra berriz ere. Politia. Hortxe... No, esaten zei hor, justo jotzen dela, txotxo, nola. Bai, horrela ba. Esaten da, batez ere erremintako jokuan, hala erabiltzen dute hitza hori. Txosporen bila joateia, antzea jotzen dutenean ba, edo gainagoan aurran errematu, eta bueno, solaxe. Potika begelitzen da pilotot, erantzuteko zaila? Ez dago, horiek abilak eta azkarrak egoteia, baina alaita guzti zaila izaten dela. Horrengoan ere erantzun du, bino, epaiak bi poteko eman dio. Bai. Bueno, pues hortxe, pentsatzen ginen bezalaxe, estu bazterrak, oraingoz behintzat, markadorean. Gero ikusi behar ba, erdizka lor partidua batzuetan hausiken da, edo jarraian horrela ba, zeituko dute lehia hortan da, zeinetaki, amazazpina ikusi beharote degun, dagoen limbiziko puntetik. Bai. Elitzik garritzeko izango finaletan gertatzen. Bai. Oendik, nahiko... Atxaldeko limbizikoa horrela ba emozioz betea balen bada, manjiniat horrelako ikusteko daude. Gorriaren alde erori dala bat tantua, 7 eta 5. Markadorean, eta ikusi behar ba, orain eusten dioten. Urdinak, ala, eskea favorito ateratzen ziren bikoteak, aurrera egiten duen. Hortxe, sakeak ere ikarri zen ditu, ja zabaletak, eta bueno, sendo pelotan. Emanez,
beti bezala Borziriko atzelaria eta kanpora gontzaio, ez? Bai, oso politia bota du, Bai. baina kanpora joan zaio. Kanpora. Bai, gustatzen zaio atzelariari Bai, izan duen bezala. Bai. Aurrera joaten danean, Tanto aukatzea. bai, zergatik aukeran du berak pelota solatzen ematea ere, aukera dauka. Bai, indar gehien berat Bai, dauka. nik uste, nire aukeran entrenatzailea banitze, pixka da gustatzen nahi dela, jokabide horretaz esango nio geni, zergatik. Baina gozamen aduik hortan dauka. Bai, baina, zu besoan balen badaukazu palanka galanta, zu dauzkazun doaia gabrotxatu berri juzu, uberenak, noizinik ondo dago, Bai. Gauzaka... Nola baita, erakutxe behar zaio orduan, rebotea egiten gozatze. Hori da, noizinik aldatzea eta noizinik baino hirugarren, laugarren abadu aurrean probatzen dara eta... Hortxe Oso gazteak dira eta ikasiko dute. Bai. Hemen mutik jonek nahi handia guztien du, pelotari handi besoa beharrak eta... Baina, beste, Miste Zabaletak ere, horrengatik handago, horretzen direnean, jotak ebiak, Eta peleien, partidan ere peleien. Baina luze, kergari luze gutzen baitu. Zabaleta oraingoz oso ongi da defenditzen. Eta gero, ara berriz ere moztu, berriz ere arazoak jarriaz eta hoi kanpora joango da. Eta berriz ere berdinketa. Berriz ere berdinketa. Daukagula eta bai, orain arte erakusi duen bezala Zabaletak eutxi eta aldun moduan Goizuetako Elizegi hau sartu, trebea, aurrelaria ikeragarri. Dala bera ere. Sake bikaina, baina ondo altxatu. Eta hortxe lauek leian berriz ere. Berriz ere bera oso ongi. Ze ongi moztu txalogarri. Elizegi Zabaleta, berriz ere, aurret. Jarri dirala eta orain ja, pues bai, zur pasatzen dan. Pelotariak ere ikusten dute partidua estua da. Partidua beretan gogorra izango dela eta duen hoberena eta maila guzia dana ez eman beharko dutela. Txapelarekin etxea joateko, gaur ilusioa denaren hau izango baita. Behin honea iritsizkeo finalera, hori da arrematatzeko eguna. Elkartean ekutzen jugu hor sariak eta txapelak erakusteko moduan. Eta gazte batzuk txapela ja neurrikoa zuten probatzen aitzezien. Ilusioa zer den. Seguro baiez, pensatu baiez. No, behatziaren tantoa urdina egin dute eta hortxe bat. Lau tanto jarraian egin dituzte. Eta, bueno, esan nahi du berehala reazionatu behar daukatela bagorriak. Aber, moduetan partidonei oraingoz buelta ematen dioten. Bi tanto handikan ez da zerrondiri, baina oso ongi ari dira ba, oso ongi. Zabaleta eusten oso ongi. Atzelaria Zubietak duen palanka horrei eta Goizuetako Elizegi aukeri txikiena dagoenean sartu eta berehala tantoa egiteko belexe jartzen dala bat konto. Hortxe sake bikaina, baina ongi karri bueltatu, berriz etxogora, berriz ere tanto. Txalotzeko. Neunek ere ja txalotzeko gogoa eman dit. Bai. Eta git, hemen txalotu dezakegun, no? Bai, zatik. Bai. Mikrofonoa ez zauzti. Bueno, bale, bada posible, bai. Gu parzializaztun hori bat ez daukagu, baizik eta jokabidea inederra txalotutzeko gogoa, Hala da, Berdin da. Bai, benetan. Ez balema da zure gogoko ere jokabidea txalotzeko da. Oso polita izan du da, eta sake bizia, sake bikaina, ongi ekarri, eta momentu hontan, Borzirikoek momentue Gustoko aidia pasatzen, momentua berriz sake hartu beharrekoa, bainakoan arerioa aurrera dihoala ikusten da, markadorean. Hortxe aurrelaria ere sartzen da, aukera ondirik gabe, Goni, hobeto beren doaiak nuzet hobeto aidiala Goizueta da Leitzarrak entleatzen gaurkoan.
aurrera nahi izaten du, eta oaingoan joan alma, zaio pixka bat. korpus da anima joan da aurrelaria, baina txapara aldein Bai, dio, bai. pelotak, Eta gehienetan ara joten da, pilotara bai, joten da, minio, duen guztiak joten da. nik uste dut, botzirikoak, atzelari horrek eixo landu beharko legala, belexe aurrea botatzea joaten da, eta taktika hori izango dute, ai. Berehala, oingoan Aurrelaria prezipitatu bixia da. Atzelaria oso errestona dauka, eta baletak. Baina, ikusi du, igual berbada komunikazio pixka falta ere izan dute, zagi bazakien aurrelariak, beste ere ondoko golatatu izegola, erresto ara jateko. Hortxe, erresto ara eta berriz ere atzelariak, eskeba nagusitu nahian, jokuaren eta poderarekin, berriz aurrera ditoa, atzea berriz ere oso ongi sartu pelota, ondo kokatu da pelota, bildu. Aurrelariak, Zabaleta bizarako lana, eta atzea berriz ere. Baina, defensa ona erakusten du, Zabaletak eta tantoa. Ez da laberreza izango, berriz ere kanpora. Gustokoa du, Bai, eskuina zabaltzea, baina bai. gaurkoan bi aldiz saiatu da, bi kanpoa Bai, jantzizkio. geixo. Nik uste dut, mutillo horren joa, nik uste dut, beste partidua, garrazago izan du ditu, laurdenetan, brinardietan, errazibili da, askotan gertatzen da hori, Benito. Bai, askotan. Erraztasun horrek eramaten zaitu finalekoan okertzera pixke bat. Horrela, hemen tarea dago, hemen lana dago, hemen eurra dauta asko jogatu beharra, ez dago bere alaba errestasunik tantoa egiten. Eta gauz bat dela bestea, 12 kantora, eta hor, baizu. Bestik aurrera diztela. Geota urbila, ikusten da. Eta... El muga geota urbila. Bai. Eta ja, dimixiko puntetik egiakotu barrote dugu ba. Pronostikoa emateko garaian. Bueno. Normala izake estusiago jotea, estusiago. Ara, ze joa daukan, ze palanka daukan. Eta joan bai defentsa ere Zabaleta latza ikusten duna, egia esan. Beste pelotazo handi bet. Hortan dago. Ongi. Nor gehiago iraun. Nik uste du, bai, onarte bintzat, pazientzia agurtuen izan dudu Zubietarena. Zubietak joa dauka, baina ekarri jendio dana Zabaletak. Eta urdun goan bera joan zaio, bera galdu da, fribolite ina izan dudu. Egia esan, zen nahi duzu. Hau baino heldu hauak egiten dituzte olakoak eta ingazteak izanik, noitu ebaingo. Okerrauak ere. Hoi ba. Eta gu berriz, geure bizi guzia dana pelota ikusten dean dio, eta, klaro, kanpotik ikusten dugu oker guzi horiek danak, baina horrein behar da, eta oso ongi ari dira pelota egia esan, nik uste dut. Baina, pensatu behar du, Bai. amika 12 urteko mutikoa direla. Oan hasi da, serio, bortzirikoak, nik uste dut. Ez dutu eskatu behar alako ardura. Jotzen hasi da, eskeita eragarrizko eskuino da. Bai, hor dauka, abantaila hor dauka. Zabaletak diena bultatzen dio, Diena bultatzen dio. Ikusten dute bortzirikoek tantoa asko segiko landu behar dela. Bai, bere alde delako zailera. Baina, bueno, oraingo bultatzen du. Eta hortxe oso bizi jogatzen da. Naiz dominatu, pues holakoak ere gertatu daitezke, bino, bere zataukera gehiago daukate. Bai. Atzea jokatzen badute. Atzea. Pasake, atzelariek ere, Zabaletak orain arte erantzuna, ematen dio denei, Moteltxeago, baina erantzuna. Mentalidadean alako etxipen bat, etortzen da, aurren indearko ez, baina aurren goizuetara oso bizi dago, oso zorroz bota behar diozu, tantoa egiteko, oso zorrotza behar durak. Joan beha gutxe indu.
prezipitatu inda pixka bat. oidu. Ez di arrexak, pelotoiek. Ez. Bera iken dute. Bera, hainen bizia izatekin Claro, sartzen da denarekin, eta Bai. batzutan eramantea nahikoa da. Eraman, hola gerria sartuta eraman, inberda baino. Ez di arrexak ez, pelota gola goiti bera iken dutenak. 11-13, sakearra, Aupa. ez da posible hori. Gehiena bueltatu ditu Zabaleta, baina sakea oso nazan, luze eta gurutzatua. Eta bueno, zorxe berriz ere 12 eta Kosta zeo. 13. Pilotaria paetetik ateatzako zaio, eta ezkerra sartzeko. Hortxe ba, borzirikoa, errepikatu nahian. Beste sake batekin, hau ez, erdia dikoa, Zabaleta gehiatik bueltatzen du. Eta hortxe ba... Bueno, partida berria, Partidua, 13, bai. Bostera. Bostea. Eten egin dute, abentaia zaukatzen agurtu dute, eta niru itxun hor dauden entrenatzaileek ere esan diotela, jotzeko, Zabaleta askoi da aguantatzen baino, claro. Partidu guztia dana eramaten. Erantzuten du, osongi erantzuten du, bino Zaila moteltxeago. izaten da, Bestea bai. bino moteltxeago. Ez da erraza, Aukera badituzte. Hori ba. Hauek. Bueno, ba, mentxe telebistaren bidez, Garzaungo txapelketa. Gari baten ez zinuen pentsatuko, telebista ere. Honea etoriko zanik. Ez dakit. Madre mia. Ez dakit. Oli. Pensatuko zuten, fronton hau egin zutenak, ez dakit nola. Egie, Jesus. Telebista urdu Profitxori garetu behar, ja, lehenengo harria jartzen zutenean aurrun pentsatzen Hori da. zuten. Telebista egin arrotza egin ziren gara iaie. Ez egin gara hartan bazenik ere. 60an, ez zen Gure herrian izango. apaiza besterik ez zuen izango. 60an, apaiza. Bai? Apaiza zuen lehenbiziko motoa, lehenbiziko kotxea, lehenbiziko danak, gure herrian. Bai? Hortxe ba, biek orain 13 jarri. Berriz ere instrukzioa gartu izango dituzte, beraien entrenazaileek, gertuen dauzkatenak, eta hortxe ba bildu, berriz ere Zabaleta. Atzera, hortxe, partidu bikaina iria jokatzen, Osongi. bete-betekoa, Bai. eta hortxe ba, pozkoa ikeragarria duen Borziriko motila Zubieta, leku egin nahian, Zabaleta gorain aurrea bizi-bizi, ekarri Borzirikoek atzera orain, eta kanto izango da. Bai. Pelota asko korritu du, Bai. Eta- Hau, boterez botere jokatua, eta... bai. Oso ongi. Kantuko, Orain bai. ematen du pelota ere aldatu nahi dutela. Hor ere, orain ja bai, orain azkeneko txampan sartzen ari gera. Orain hurbiltzen ari gera 18ra, eta hemendik aurrea limixiko tantoak ez dutela inbeste, zan digu Benitok, garrantzirik oingoak dana. Tantoa garantzia Haiek- dena, bino, jarrerak ez duela garantzirik. Haie puska bat, oingoak dana. Dana. Ara Jesus ere, azaltzen zaigu, beste orga antolatzaile horietako bat, zakuaren jabea, Jesus, jaunarena. Mordozkan zeate, pixkala izango ditugu danak. Bai. Ba. Bai. Eta gaina, nolabait, agertzen ez dienak asko. Asko, Elkartean lanean bueno, nahi dienak. Elkartean gaur lan asko izango da. Bai. Marnia pintxo emango dituzte. Agero opamena ere mate duzue, Bai, maieran. bai. Baita ere. Eta denantzago dago, zer egina. Bai. Hortxe ba, luze, ere. Ongi defensan, Zema luzatu du. osko luzatzen du. Ai. Ai. Ze tentazioa. Bera ere salto kasi da. Bai. Etzen aiatzen. Zuloa ikusten du, eta ikusi du, eta baina Ai. ejekutatu indar izaten da, Karo. berdan bezala, baina oso ongi Zabaleta, ideia askorekin, Bai. defensa handia, joko handia erakusiz, oso partidu nahi nahi da. Bai. Hortxe ba, Laue. atza pelotazoa, zazpiter dira, baina bueltatu egiten du, aber ba orain Bortziriko aprotxatzen duen, ez, hori opari harrak kontrariotzako. Gora berriz ere Zabaletak, lekua egin nahiean berriz ere, pelotazo luze eta bikain bat,
horrela bazubietak. Berdin doaienean nola ikusleak ere, nola. Bai, bueno, ja iristen ari gera momentu garrantzizkoetara. Eta hor emozioz betetako partidua. Haien berdin joan eta amalauna daude. Asunetan gainera jendei gehien biltzen duen pelo. Ez baita daude itaketa bakarrik, atxunamunak ere daude. Osaba izoa, denetatik. Etxe guzikoak. Claro, hauekin bai. Hauen aitata magaztea dira, oso. Atxunamunak ere, nahiko sasoiko. Hora beste bat. Oso polita. Oso polita. Ñakua, nola esaten dio. Bai. Hemen pelotaririk goberenari beste sari bat ere ematen diozue. Bai. Eta Benito, nik uste dut nahiko argitzen nahi zaigula oraingo baitzat, gauzak espadia zeharo aldatzen. Bai? Epai ez esatuten, A ber, haie dira dituak, gu bera segundakoak. Apuntatu. Baina hau egiten nahi da partidu estrensoietako bat, La excelencia. Aixo, Jesús. Saldeon. Hementxe. Baldale gurik. Zer. Ja pasatu behar duzu zakua ere. Bueno, eta berdinketa. Venga. Bueno, hartu inberra deo, jaketa hemen pasatzen zean, Hala, hartin dezu. Ongi. Venga ba, bota iru. A ver. Dentatu inberra suertea. 15 eta emozioz betea. Bortzirikue dijoazte ba. Hortxe, sakatzera, eta berba, zer. Horrela ba. Hiru. 15, haze partidua, haze emozioa bizitzen ari geran. Zabaletak ekarri zazpiti berriz ere. Luze honaiko du, luze berriz ere. Ja ez da lehengo hasierako probaiek, baizik eta seuratu nahian tantua. Da bilera bat zubieta ere, baina Zabaletak erantzun ona ematen dio. Nekea ere, sentitzen ari gera, oso gogorra izaten ari da, tanto berriz ere. Zabaletan antzarako partidue gogorra izaten ari da, asko kargatzen ari dielako, sartze honetan jokua, eta orain ongi pentsatutako eta ongi zandako etena. Horrela ba, jarri dute. Horrela ba, jarri dute. Oan ja, 16 eta 15, oso hurbil dago garaipena, bateitako eta bestentzako, batzuentzako, tanto batek ere asko esan nahi du, momentu honetan, sakeare badaukate, azotratu ezke bateratzen, eta ikusin behar ba, Zabaleta azkeneko tanto honetan, pixka nekea ere ikusi diot, ikeragarri da bueltatzen, ikeragarri jokatzen, eta nagusitasuna eske, Bortziriko zubietak berarekin dauka, Benito, giltza, partiduko giltza. Bai, gure kanpotik ikusita ala da, baina bera konturatu behar di hortaz, eta ja... Nik uste dut, esan dizut, da enuke ni bestea baino gehiago izan nahi, baina lehenko partiduen errastasunak eraman diola bat fribolite batzuek egiten hasieran. Bai, baliteke. Hori gertatzen da. Egia da, hainbat partida erresak izan ditula. Izan ditugu, bai oso. Da orduan, bai noa nahi jota tanto, baina ez duzu orain janatzea, beharko. Asko, berriz ere, Zabaleta gatera indu pareta oso zaila, berriz ere atzea oso, berriz eguztua baino ekarri Zabaletak, eta hortxe ba, lehiatuko dira Zabaletak ekarri, hortxe berriz ere bizkor, orain atzelaria pentsatzen dugu oso atzen garriko dula ez, tanto nahi dut kanpora. Tanto nahi zuen da berriz ere kanpora. Horrek badu saria, ez? Nolabait aguantatzea badu saria. Gauzek eramatea badu saria. Oikaberik. Bueno. Gaztea dielagoz barkatu batzen joa, gehiagoan ez da barkatzerik. Esaten genuen 17, baina, bueno, ez dakit. 16 egin dute. Sake bizkorra, ekarri. Orain Zabaletak, eta jonain zuen bilatuz, Bizia darrimatzea, ondoki ateratzen du, ezkerrarekin, atzea zubietak, berriz ere altxatu, Zabaletak, atzelarien jokua berriz ere, lekua egin nahiean, aurrelariek izan dezaten aukeratxo bat, atzea berriz ere, Zabaleta dana bueltatu, partidu borobila berea, bildu, pelotazo zaila izango da, baina ekarri, berriz ere, atzelarientzako dana, oso urruti jartzen du berriz ere pelota, baina ekarri Zabaletak. Sartzen da jokuan aurrelaria, baina ez du ezer egin,
Hortxe, baina, bueno, bere tokira ekarri nahiean berriz ere Zubieta, ezkerrakin orain, bi besoa librek eta oso ikaragarri gustatzen nahi zaigun pelotaria txapelketa guztian, baino Zabaleta gehiken nahi dan lana ere aipagarria da, benetan ekarri bueltatu, berriz ere bai, oantxe tantonez ze garrantzia duen, orain ikusten da. Jendearen beto beste, baino isiltasuna berean ere bai, emozioak horrela hartuta, Zabaleta bildu, pazientzia behar du hor, tantoa landu, tantoa, baino, ematen du atzen egoten litzaken, baino Zabaletak ez du amore eman nahi. Ekarri berriz ere, nekea ere bai, baino hortxe ba, behera isio digoa, eta berakoan pelota, bostean jarriaz, guzgarria tanto ari dira jokatzen, beterano ondi batzu bezalaxe, eta orain joko du, itxura guztiak ematen zonan botako zula, orain horrea, dena enredatuz, Zabaleta orain, hortxe aurrean da bile, baino, berriz ere atzeatu nahi du. Borzirikoak eta berriz ere, baina elkarri Goizuetakoak, atzea bota nahian nahi, baita ere ekarri, orain noaino joko du honek, atzea oso, ekarriko du, baita ere ekartzen du, hori da lana hori. Hori da alegina latzak egitea bat, berriz ere oso atzea, berriz Zabaleta bueltatu. Argi dago txapelaren bila diztela. Bai. Guzgarria izaten nahi da, hemen jokua, orain pelota, eutsi berriz ere Zabaletak. Eta arriskatzen dunak, askotan galtzen du, pazientzia gurtzen du. Tantoa egin nahi, minio, arriskoa egin. Zabaletaren defensa numantina esango dukia, erdaldunek. Batez ere numantziakoak. Batez ere, horrela ba, ala izan duzuten. Hemen izan duzien defensak, numantzikoa ez egiten, pamatua badien, baina amaierrekoak eta noain eta darragu. Horrela ba, Zabaletaren izan dut da. Kontatzen die irabazitako. Hori da. Bai, defensan da bilenak, gehiendan galdu izan du, esaten dute. Baina kasu honetan balitu dio, Zabaletari. Bai. Benetan ikusgarria izan du da tantoa. Eta bueno, orain ja, hori. Bi aukera dauzka txapela eusteko. Hori da, batzuek besteak bat galdu lezakie, batzuk, eta besteak ez. Ja, ez daukate. Inondik inora. Hortxe ba, benetan txalotzekoa, Bai. Ikuslegoa txalotzen. Ontxe ja, 30 minutu, 15 dijoa. Partidu hasi zenetik eta hasiera gaurko txapelketak. Bikaina. Hortxe ba, azken tantoan bila, sake, bortiza, bizia, baina ekarri egiten du. Eta berriz ere, pentsatzen dut, lehengo joku hasiko zaigula ba hemen. Zabaleta eta Zubieta, joaz, lekuei nahien, pelotazoa, Zabaleta ere ematen ari da, ezkarragin orain, eta bueno, jokua berriz ere, lehengo tantora bueltatzen dala ba. Hortxe ba, atzeatuz, Zabaleta dena bueltatuz. Botere hori da, bozterikoak, Martizeriko bat du, naus izan da, baina tantoa hortxe biltzen du, ezkerpaitara joango da, baina aratera egiten du Zabaletak. Gaur, bikain lana egiten nahi da. Zabaleta beste bat ere bai, baita ere. Horrein aurrelaria sartzen da, garri zer ezkerpaita, baina denak ateratzen ditu Zabaletak, eta etxipen bizke bat zerkate borzirikoek, non tanto egin gutilo nahi. Bai. Garri zer aurrelaria sartzen da jokuan, karri Zuetarrak, eta hortxe ba, emozioa gain diturik dagoela baia partidu honen amaiera. Hortxe ba, sartu inda trebe Goizuetarra, oso atzera, bolean sartu beharko du, ez da iritsiko, eta Amazazpina. Hori da. Esan deu, Benito, komentario indeo, limixiko Amazazpina, ikusi beharrote deu. Bai, alo da. Hementxe daukau. Eta hortxe ba, Bai, arriskoa bada. Olako tal esaten da, lauak txapela merezi lukie, baina bintzako. Egia da, bai.
Batek galduko du. Hoi da. Hortxe sakera Bortzirikoek, sake luzea, ekarri, eta berriz ere aukeran Zubietak atzea jotzeko, eta tantoa nagusitasuna hartzeko, baina oso ongi Zabaleta bueltan, atzera berriz ere, oso ongi ezkerrarekin sendo ateariz pelota Zabaleta, eta hortxe ezkeneko tantoaren errepikapena ikusten ari gerala ba. Eurra batean hortxe tantua landu nahian, eta ez da goriko. Hortxe Bortziriko entzarako dala ba garaipena, benetan partidu ikusgarria izan du da, bikaina izan du da, landua gogorra, denetatik izan du, eta, bueno, pues hortxe, txapeldunak ekarriko ditugu, pixke bat gure lekura, eta pixke bat elkarrizketatxo bat egitera, joango berala ba, aber batze kontatzen diguten, pixke bat utzi beharko diogu lasaitzen, atseden hartzen, oso emozioz betea izan dudalako, oso gogorra izan du da, eta tentsio handikoa ere bai, eta bueno, klase guzietara, dudarik gabe partiduak bete gaitu, partiduak gozatu zaiz, gozamena eman da digu, eta hemetxe dauzkagula ba, txapeldunak, benetan oaindikan tensioa, jetxiga bekatzi ez, da zorionik hoberenak eman beharko dizkigu, kamara, jartzi zaitezte, horrela ba, hementxe ditugula ba, bi pelotariak, eta, bueno, zorionak. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Bueno, ba, partidu oso gogorra, benetan tensio handikoa, ikeragarria, non handu da gako. Bueno, huts batzuk ere indigu, gero tentsio handikoa eta nekagarria. Ikeragarrizko besoa dauzkazu, palanka ikeragarria dauzkazu. Pasinak izureko atzean egon izakela, baina horako batean gustatzen zaiko horrean ere gauzak egitea, Bai, bueno, atzelariak ere haunitzera menten ju eta nekagarria tanto itia. Gero behar bada, gertatzen da laurdenak eta finalerdiak nahiko erraixak izanik, iruditzen zaizu tantoa ere erraixingo dala hemen, baina finala da. Bai, finala bertze partiduk erraixak iraztigu, eta hemen ja haunitzez gogorragoa. Eta zu berriz beti esperon, ez, noiz honek nagusitako izan, sartzeko eta tanto egiteko txokoan, edo eskuinan. Bai, bueno, aukera dutenikan, pues, ezker mukatu da eskuinan. Baina zaila da zuentzako, tentsio handia da. Hauek nagusitzen nahi dira zelariak eta zuek noiz sartu, ez? Pues, gure txanda aietzin, totzen zaizunikan eta alik eta hoben ari. Txapelketa ikusgarri egin duzue, Bortziriko zuzerritakoa zea? Bera. Berakoa, laguna zurea? Bai, berakoare. Berakoak ere bai biok, Hala, pues beran oso pozik egongo dira. Ja dagoeneko jakingo dute, txapeldunatea diela ba, berain mutilak, ez? Bai, igual, bai, zakin dut. Festa ederra hemen, txapelarekin da horrela, eta bihar elkartuko zeateagoan zuen lagunekin eta... Bai, bihar lagunekin ospatzera eta... Bueno, ilusio handiarekin zaudete, eta horrela ba etorkizuna, oraingoz, oparoa ikusten da zuekin, animo handiarekin, aurrera egiteko pres, erakusleak eta oso dauzkazue, eskola bikaina dago? Bai, agitzena, erakusleak agitzena. Bai. Nada, zuen izena segituko ditugu, Goñi eta Zubieta. Goian, horrela jarraitzen duzuen, eta eskerrik asko bi hori, Eskerrik asko, Eskerrik asko. Bueno, ba, horrela bi gazteak, ilusioz beterik, gaurkoan txapelarekin behar aldera egingo dutela, eta etorkizun handia daukaten mutilak dirala ba, eskola honamen daukate, benetan gustoa daude, ikeragarri, entrenatzailea bikainak, eta horrek esan lehike, pues, ilusio horretan, datorren urtean ere kasi ziur nago hemen Gartzauren, azalduko zazkigula ba, eta horrela ba, ederra benetan izan dudala ba, gaurkoan ikusi dugun hemen partidua, eta holaxe hasidan bezalaxe jarraitzen duen honek, egueldiak ere ematen digun hainbet laguntasun eta aukera, eta hortxe ba, jarraituko degula ba, bueltatuko erela ba laizte.
bai du indarra eta kemena. Orduan emango bai du ugari bere fruitua, ugari bere fruitua, ugari bere fruitua. Heldu nazazu eskutik soilik. Ahí las cortinas hasta arriba. Claro, que está ahí atrás y ves, ahí atrás ves. Es decir, que ahora... Bueno, hementxe eten txiki bat egin dugu, lehenbiziko partidua amaitu ondoren, eta beroketa. Musika entzuteko. Musika ederra, musika bikaina, musika alaitasuna ematen du beti. Horrela, gu bezalakoa pixka bat egiten du biztu, eta ez dakit, amantza las fiera, esate dute. Erderaz ere, baina gu fieratik, ez daukau ezer gu, berito eta bilo, gu behar dugu animo behar dugu. Noiz behit izan du bat. Bueno, bai, izan du, ez dauko binon, zeo zer, on ja, ai. Bueno, handi ongi gaude, ez gaude kaldiko ikietu garaian ondikanen. Bada ondikan ere, azaldu beharko dugu, gero almena. Oire polilla duke, bai, bere esarma. Bai, garaia guztiak dute berea. Bai, dudik gabe. Izaten dute hiru belaunaldi, netzako persona baten lara jutetik gora jotzen badu, belaunaldi gehote hiru mozei benik. Mote. Eta pausutu zeberdina izate hiru. Bai. Bizian, Jesus, que Dios. Askotan zuen da, gaztea, eskondu eta gero heldua, Bueno, guazen pelota. Orkezpeneko txaloa. Bai, berriz ere partidu honentaz ere asko espea dugu. Asko espea dugu zergatik ikusi dugu. Ara, nonbaitero beharko du non eroi da, gorria. Hortxe ikeragarrizko maila erakusi diguten. Bai, Bizkaitarrak, Jaraitio eta Madariaga, Zornotza eta Markinakoak, eta baita ere Behartzanako Eizagirre eta Taungo Labaka. Ikeragarrizko partidua, nagusitasun ondia finalerdietan erakusituen ere bai. Baina, bueno, gaur finalean daude, eta, klaro, orain bibikote ikusgarri eta ikusi berba. Partiduaren nondik baten da, nondik ikusten degon aurrelariek ere oso biziak eta hona ikusi ikusi berba, atzelariek txapeketan zehar nabaritu da, biak, aurrelariak, kontrolatu partida eta berak erabaki dute. Eske atzelariak ikusten zuzuretik kozkorra, oso bizkorra, biak ere, eta aurren abila, oso abila biak.
Honek, bai, partidu honek egia esan espera deu asko, oan, askotan gertatzen da, espera duzun gehienean, igual egiten duzu joaten zaizu partidurik eskazena, behin ez dago jakiterik. Bi antza, bi bikotea die, antza berekoak. Bai. Aurrelaria Bueno, oso eskue eman da, zorrotzak. horrela bata besteari. Hasiera ematen zaiola jendearen txalobean, 18 tantura izango dan. Kasu honetan, hortxe aurrak. Saketik. Sake bizkorra, sake bizia. Pikatzera joan da paitea. Motza eta pikatu du. Leikik. Hone mutiko nebeak ere haze exhibizioa eman zuen final erdieta. Nahi tantoak intzituen. Eta hortxe berriz ere. Bizi. Hasi dula bere jokua. Eta hortxe pentsatzen dugu atzelariak erakutzen nahian, beren balia eta beren luzatze hori izango dutela. Zer dio, ondo dijo atxalde, bai, ondo aldijo atxaldea. Oraingoz, bai? Euririk gabe? Erki. Bueno, eurra eta ondarrak eman diola luze bezorziaren kuadrotik, altxa barruan, eta hortxe orain moztu paetara, eta bueno, defensa ondia erakusi zen mutilak ere bai, txokoan zeon tantoa, bota ezke ongi. Hemen di nola gusten da, ze dotore. Baina esatuko bezala, bota ezke ongi. Hori, bai. Zuluan zegoen, baina, bueno, mutila nahiko zuen eman, eurra eta sendo hasi, gero etorriko dira partiduan zehar momentuak. Horrelako aproposak, tantoa egitera bateko, edo tantoa landuna izateko, edo horrela Atzea berriz ere, hortxe Markina Semein, horre ez bakarrik puntista, baita ere eskuz ere, ateratzen diala nizuninka pelotariak bikainak, eta gora diko hori, motxa gelditu zaio, eta bildun nahi horretan gora gontzaio, harta undarrari. Horrela lemisiko tantoa, luzea, oso izan da, eta oraingoz, bigarren tantoa lortzen dutela bigarren tantoa. Lehenengoa saketik izan. Bigarrena luzea eta... Hau joan eskupe hotzekoa. Bai, hala berriz ere. Aurrelaria, garri da, sakera. Ekartzea, japa. Ezkarra, bizi, defensan aldun bezala Eta hor, tanto ederra, tanto polita. Ezkarra, bizia, ikeragarri. Gure ondoen txaloka ditu, ez egin? Bai. Hortxe, hapen zaleko izango ditu, euskaguna. Bai. Bueno, hortxe bieta bat, pelota aldatu nahian. Eta... nahi da hortxe gure teknikoak eta ere babestu nahian aparatuak. Bere tresneria. Hiru asko baliotzen dute eta zaindu beharreko eta hori gabe jusuz garela. Hoi ba. Eta bueno, suabe, baina iti bota egingo dula Kasualidadea da, saldeko laubek aldea euria ziberizatea, lau hilabete ondoreko txapelketa ikusgarri honetan, Baina, bueno, hori baiztabula kontrolatzei, inondik inora. Eta sake bikaina, ezkerran sake luzea, eta bigarren tantua. Luze marratik urbil. Bai, hortxe bigarren tantua bikaina eta berdinketa daukaula Eta hortxe sagatzera berriz ere, joango dala bizi. Lehen aipatu duen bezala oso txapelketa ona, final erdietan oso nagusi izan ziren bibikoteak, eta hemen orain ikusin behar. Tantoa merezi zuen, txapa soinua entzun dugu, eta horrela Ebentxe zaleak emozioz beterik gusten zuten tantoa, denokala gusten ginen, baina txapa jodu, eta txapa entzun izango dute gustora bizkaitarrak, kasu honetan. Bizkaitarrak eta gipuzkoarrak ditugula lehia honetan. Lengoan lau nafar, ginen zen bezala, inbiziko partiduan, gaur berriz, hortxe gure
anaiak. Anaiarre bat ditugun, Bizkaitar eta Gipuzkoarrak dauzkagula ba, partidu ikusgarri honetan. Asko espera da, dudarik gabe, pelotari hauek erakusi dute hemen, hoberenak izan ditugula, 48 bikote ziren, eta 2 bikote finalera iristen dira, eta haue biak ikusten ari zeratenak, diala ba, indarzu. Ze pilotara mandu. Gaur 4 hilabete ondoren, suertea, telebistaren aurren daudenak ikusteko hoberenak. Eta tanto berriz ere, oso azkar da bizkor ikusten ditugu, Gipuzkoarrak, gure antolatzailea nagusia dan Mikel Jaunaren azepelok izan zigun, favorito bizka bat, ikusa hemen dukat, Gipuzkoarrak izango zirela. Zapelketa ikusgarria egin dutela eta doai handia dauzkatela. Zelaria joza beharra da eta horrelaria dena arrematea da. Ezkerra badauka zerbait berezia, ezkerra elegante manegatzen du eta Aiztingo partiduan adibidez, azatu du, bino. Bai, baina larri, Amazazpi berdin. Larri ginen. Partidu ikeragarria, joan daue, ikusgarria. Bueno, maten du hemen 4-3, oraingoz. Sakea, eskarra egiten du, mira, eskarrak sakea askotan goiti bera. Juan Ignacio Retegiren sakeura, goratzen gera nola egiten zuen arek. Honek ez, behi esagatzen du, da bizi pelota joaten da, mira, sake berriz ere oso ona, ekarri. Iztoan, eta bela xerrematera gotzen du, horrek ez dauka bildurik, Honetan, Izagirre, errematea erako jaioa da, mutikoa da, hori garbi dago. Honek pixke bat, beha joan, badu bikaina honek, Martina Semeingo mutilak eta hortxe alegindu beharko litzake. Atzean lekua egiten, oandik ere itxura partida hau gortu leike. Bai, hau moten du aurrea joan ezke hor. Baina, bueno, Feinalerdian erakusi zuen beste mutila Bizkaitarrak ere tanto azkarra dula, pentsa? Batez ere, ikusten nion zen partida bere gain hartzen, eta berak erabakitzen zer egin. Bai. Adinuntan zarraz. Ez, garaixa. Hortxe ba, ataundarrak eskuinen kezoarra jotzen, ezkarrera bilduz, azpitik buelta. Hortxe ba, eta tanto bikaina berriz ere. Beharzanako mutilak, hortxe. 5-3, Gipuzkoarra nagusi, dauzkagula ba. Eta galdetu juzu Benito, zure aldamenean daukazun hori Beharzanako hau berez nongoa da, zerritakoa da, galdetuko juzu. Hortxe, ia bada jakiteko informazioa zenbat eta gehien dagoen, hobeto denantzako. Larrauko mutikoa. Larraukoa, Zu larraungoa, zuen larrauko. Pues horrela ba, ni. Uste noan Benito sartu da zen, larrauna, ni. Joder, ze pretentzioa, kontuzu Benito, ze pretentzioa. Bueno, pues ya 6-3 markadorean, lekua egiten, ari da bere sakearekin, bere joku azkar eta bizkor eta bizi horrekin, Izagirre eta Bizkaitarra nahiko pentsamentun a nola moldatzeien. Hau noa dikoa, kanpora. Ongi, pilotari. Bueno, ba, hortxe kanpora joan zaio, joi nahi zuen azkar, pelotazo edar bat eman nahi zion, eta kanpora joan zaio. Zuta nola gertatzen da, Hoben-hobena eta ederra eta bikain ustez eman behar diozuta, kanpora. Guaten dala bat. Guatan esaten zaia, intentzioz kargatuta. Bai, pentsatu. Ala-zala. Baina harrapatu gudu. Gazteo harrapatu ikituzte. Uste dotore utzi du txokoan, baina berriz ere aldi egiten dio, bizkaia pelotak. Barruan da,
orain eskuinarekin, ezkerragin orain bai, orain hortxe bat txokora, ekarri, ataundarrak atzea, Markinakoak ustez ekarri gote zuen ezkerrarekin, baino ezin hortxe bat tantoaren kakoa, hortxe areitio txokoan utzi du, Benitotan izkinan iritsiko, baino eizagirre bai. Ikinetzat itzegintzak. Benitotan izkinan iritsiko, baino eizagirre bai. Pelotan normalen dejadak zaila izateia hogezea iristea. Ez da buruti pasa ere. Hortxe egoten dira eta gazte hauek ikusin behar da. Gomazkoak egoten badia, edade horretan da gustora ematen du, horrela ba. Ikustea ba, ze bikain, barruan da. Atzea oso direzionean, pelota dijoa, eta ondarra jota. Eta oan txokora, ekarri aurrelariak, orain aukera, pelotazo handi bat emateko. Bildu eta ezkerra aldera. Oso ongi, orain aurrelaria sartzen da. Hortxe bat, tantoa pixke bat, Bizkaitara nagusitu nahian. Atzea joaz. Bildu eta ondarrak, berriz ere Markina semeingo motilak. Leku egin nahian, baina oso ondo. Aida defenditzen eta ondarra. Eta hortzen, berba zein nagusitzen dan, atze hortan, ari direla biak. Jotake. Gazte pixka bilatu nahian kontrarioi. Horrela eskuina bilatzen diote, baina eskuinare bizia du. Bai. Eskuna izateia, ezkerrak oso eskuin rebeldea dutenak, baina honek ematen du bizi ematen diola, pelotari. Pilotara ezkerrak inazten da beti. Bai, baina hortxe gantxoa, uste tala iritsikazi gantxoa izatera ere, eta orain atandorra oso bizi dihoa pelotari, arrimatuta, baina latera. Hortxe bat, pelota bizke bat pikera joan da, eta ezin, eta ematen du, nagusitasuna erakustea. Daudela ba, behar zana eta taungo mutilak, ala ematen du. Oraingoz nahi du, Martina Semeingoak, atzean pixke bat horrela ba lekua egin, baina ez du lortzen, da Justo bere zeta ondun dundako. Bai. Esaten zaio bali, Bai, hori da. Zet, bai. Hementxe dauzkagu. Una etortzen dira. Gipuzkoarrak. Aukuak eta ura edaten. Bai. Oraingoz ongi ari dira. Eta oraintzako aukuak erraza badira irabaztunen egin dira. Oraingoz, zatea, ez? Lasaitzearekin nahiko lan. Bai. Zei hola jokuan, erke izate eta hola jarraitu ezkio txapela gurea da. Bai. Zanez, dudarik gabe. Lana gehiago ingo dute atzertan, Markina eta Zornotzako mutikoei. Zanez, zer egin behar duten, hola jogatu behar diren. Bueno, jende ari dala bizkara biltzen. Gure laguna herritarrak anengo dira, limixiko punta hartan, ez? Dagoeneko, Rujintxo eta kompainia, torriak izute ditugu. Bai. Herritarrak badaukagu leku, eta nik konbiatua beraiekin, oso txoko bat, dotorea. Eta neoten gara. Arriskuarekin, pelota noizpaino izutorriko. Tribuna. Bai, pelei azkeneko elmoetan, zein egonan. Pintxoa jatea joan ezkeo, galdu egin zinun lekua. Kau, hala. Bueno, ba... Gaur lazo biliko de, gu aldatu barralekuz. Faltatze egin, lazago. Nahi zuen erantzun bikain bat eman, baina gora joan zaio eta hortxe bat. Behatzi harren tantua, eroritzen dala, eta partidua, asko transmititzen nagusitasuna. Erakusten nahi dielakoz, da ezina besteak. Hortxe bat, bizi, ondo, idea joan zaio lakoz. Hortxe, oraingo bai, gantxoarekin uste nuen guruzatzen bazioan egin goziola,
Pelota gaiztoa, berriz ere, Martinako atzelariari. Bai. Eta tantoa gauz batengatik edo, bestengatik, beti alderdi batera eroritzen ari dira. Urdin. Urdin. Tantoa urdin. Hortxe ba. Zaila da, Mexikoan amazazpina garri eta ezpensa denak horrela izango direnik. Bato beste partidoa izango dira. Baliteke hurbil egotea beste batzuk ere. Bai. Hoberenak iristearekin, Bai. Aukera gehiago. Sake luzea berriz ere oso gaiztoa, baina, bueno, karri barruan da, bai. Eta gaina besteari joan zaio? Barruan, justu eta eske bat bildu nahian eskuinarekin joan saiatu danean, bai, horrela ba, gelditu dala bat. Bueno, eske bat partiduan sartzeko. Oxigeno pixka bat. Oxigeno pixka bat. Aukeratxo bat, ja posible... Aprobetxatzen duten, edo ez? Duten, bai. Ja posible duten otxe sake bizia, baina oso ondo bueltatu dio, oso ondo, ezkarra sartua zederki. Hortan, eta pelota luzea, berriz ere zorziaren kuadrotik bueltatu beharko du. Ganxo ederra, justuan ekarri, atzera, oso atzera, eta asko korritu du pelota, eta ez da itxiko. Eta itxiko, eta tanto azkarra berriz ere. Bai. Horrela ba, ezina. Lengoan ikusi ginungu, gau mutiko hau, aurrelaria, tanto harrak egiten areitio, baina gaur ez dauka aukerik nagusitasuna urdina daukatelako. Partiduaren jabetasuna, nagusitasuna, arrastasuna, konfiantza, danak. Bere hiladea eta gainera ikusi dute atzean badagoela bera daukate dana. Non egin tantoa, eta kontan saiatzen dira. Zaila egiten da, eta eustea gainera, ustez dauzkazun aukeroi, esitzen guaten bazara, partidua urduan bere ala baten da, deletxe joango litzake. Bero, usten dioten animo hori, eta eskea doen dikan zer emozio ikusteko edo dauka duen. Zinua egin dio, aurrelaria hartzeko pronto, oten da beti, Eizagirre. Dolean, derama. Alamaten du. Sartzea hori. Urbileko galdetu behar. Bai. Bueno, pues nada, bengoan arrimatu inda pelota eta ezkerreko baita baizu, lana emateitula. Eta hortxe bat. Ez di hasi, zera pilota aldatzen. Ez. Ena gustokoa dute, nonbait. Pelota homengin jarraitu nahi dute. Sakea 6, arrasto agamik K. Ahora sake bizibizia. Eta tanto, mira, bai. Zira, saiatzen. Eskuina nahiko nesan duen bezala, baina, klaro. Pilota zaila gora mateko. Torri baitan, garrean etorri da. Hortan dago, ezkerrakin emango zuen, baina eskuinekin. Alde ardiotatik, bueno, tanto pare bat orain. Hau zen esaten izuna, aurrelari honek, Aritiok, nola bere gain hartu zuen partida. Hasi den bezala. Bitxi ezpitik, bueltatu du, barruan, bildu ezker aldera, baina ezkerrarekin ondo ateratzen ditu. Pelotak, ezkerrarekin konfiantza itzela dauka berak. Hortxe, bi atzelariek. Hortxe gora, orain tanto. Hoi gertatzen da. Zuk ez pauzu egin, saldua gelditzen zera, eta atzelari urruti zegoen, berriz horrea iristeko, eta bai, aurrelaria berriz probatu behar du, alegin du behar da, eskeat angulua bilatzen. Ikusi zolako bentajakin, 0-0 egin behar du. Bai, nire uste ondo botaria zegoela. Gero gainera, ez dakit intentzio guziarekin botadunara, edo lexe aiatuta. Atera zaionara. Atera zaion perfecto. Justo, erdira. Amabiaren tantoa erori da, bai. Inoren lekura. Eta, bueno, irutetik bi egina daukate. Amabi dauzkanak, 13 ere bai. Baita. Eta, hortxe, susperraldia gehatu da. Susperraldia. Hori, ikuzko handa, euski zeita, haitu izan du dio. Garai batean, nun behera biltzen egitzori hori. Susperraldia, baitek horriek. Bueno, kasi, kien da, beti?
Claro. entzuten joan ezkeo Hortarako gauzak. presio honezkio, badago zerik ezi. Gero atzeneago nazi bai bixiat, bueno, batua, etxekoa, gipuzkoakoa, bastarguzik, baina ni beti nahi zalea, ai euskeraz behintzat. Ai euskeraz dena, Bai zona. Bai, ai behintzat. Batzuk, Zuzen batzuk oker. badira estilisto, badira oso detallistak. Egin behar juke, nahi baten, holaxe ondo, igondo juke esan behar. Ongi esan behar juke indaparra bezala. Mote, igual egongo gaizki. Kristianik arrazore egin dut, baina, ai binibin. Bai zona. Ulertu bat, bata beste egin. Eo sinitze Euskaldun Bai. edo bien esan baino. Bai. Hoxe, Epa. Hortxe ba, 14. tantoa erori da, 14:7, eta nagusitasuna, hasizkeztik, partidua, eramaten nahi diela, ondo, eta ondara guztan dugu, sendo, ikain, eta aukerari txikiena duenean, nire ala sartzen da izagirre tantoa egitera, eta oso bikote ona osatzen dute, bikote bezala, zaten da moduma, jokatu behar da hemen, eta Horrekatua, elkar lagunduz, plaza guzti betetzen dutena. Errematatzeko pres beti eozin aukera txiki izaten denean, eta guztua ematen du. Orain honea eta bildu. Orain aberba aurrelaria zer egiten du, atzea, baina ondarrak eramaten du. Eraman behintzat, ezkerra eskea tola berriz ere eskuinera. Hori ondo egiten du, eskuina beti arrisku guzia dauka, metiko honek eskuina egin da, baina bea de bizi da, bea de dotorea da, aurrelari zornotzakoa. Kanpora berriz ere. Hori da, askotan ikusten ari gera, lehenko Eta partiduan ere bai. pilatzen tantoak, urdinen tantoa pilatzen, amagusteraia. Atzelaria pizke bat sartzen dira hor, jokua egin nahian, eta arriskua ditu horrek, eta tantoa bai, baina beste aldea, beste kolorera. Joaten dala ba. Bueno, inoten du hau motxagoa izango dugula partidu hau, eta azkar, badiko ala ba. Jaialdiak, bigarren partiduan gaude, Zalde ederra hementxe Garzaunen 40. urtea duen txapelketa bikain honetan gaude, eta gaurkoan hementxe telebistaren bidez emateko moduan Euskal Herri guztiari. Horrela ba, ikusi dezaten. Mundu guztiari? Mundu guztiari. Bai, bestela nahi duenak ikusi, Euskalduna gantxe Kanada malema da gore, Pues polita. Horrela ba, Kalifornia aldean batzu, guazuk eta. Hainbeste histori Garzaunek duen ezaburua, pelota munduan, horrela, erakusteko munduari. Eharra eskerkazoa berriz ere, bikaina, lekua eginez, 16. lortuz, eta hurbiltzen, nahi zaigula ba, hortxe garaipena, bikain bat, dala ba, 40. urtean, txapela. Gipuzkoako bidea hartuko dula ba, itxura guzia ematen du partidu honek, oso zaila ikusten da, buelta matea ba, zinean nahi dira, sake luzea, nagusi dira, ez dara suerteko gotze. Berriz ere oso elegantea, horrela ba, amaierako tantoan ematen zuen 17. da, baino hori ja da delikatese, hori ja elegante uzizkoa izan du da, polita, klasearekin, polita, dotorea, benetan. Eta horxe ba, 17. Eta ikusteko handiak eman dituzte, aurtengo txapelketan, bikote honek, eta horxe amaitzen da. Eta erraztasun handiarekin atzeneako, bai, 7 geldituz. Eta, bueno, pues horxe benetan txapelketa guzia egin duten bezala, ikusgarria, garaipena lortu dutela eta txapelak beraientzako izango direla. Eta horxe ba, beraien hitza batzuek hartzera joango bera, zer dioten, zer
gauzak atea zazkien pentsatzen zuten bezala edo nola gertatu dan. Hortxe jakingo dugu berehala. Hortxe mutikoak ura pixka bateaten eta hortxe elkarrizketatuko ditugula lasai daude. Hala, laun guzia danak, etortzen nahi dira zorionak ematera eta hortxe zaletasun guziarekin, zariko zeate, ezker eskuin. Bueno, honea. Horrela zorionak hartzen lagunarenak, jarri ezker eskuin, bai, ezker eskuin. Bueno, hortxe dauzkagula hementxe dauzkagula txapeldunak, benetan partidu ikusgarri egin duzu zorionak. Eskerrik asko. Bueno, uste zinuen bezala partidua atera da, o etorri zatenan bildur gehiago zineten estuagoa izango zala Bueno, bahendikion kontrario gorra ziela, baina bueno, bahendikion gure lan ainazko aukerak izango nitula eta hala izan da. Bai, besteak ere finalerdi oso ona egina zaukaten, baina gaur desbordatu ikusi dira, gaur ez du zerra hondirik egiterik izan du, oso bikote ona osatu duzuelako, Izagirre, ez? Ataundarrak, labakak nagusitu eta zu errematea, ez? Bai, atzian dobinatuta errexagoa da beti rematio bilatzea eta gusto bilatzea. Ezkerro hortan dinamita dago, hor arerioa gaidean gartzen dituzu, psikologiko ere urra ematen diezu, ez? Ez da hitua. Eskuina ere, ezkerra izateko ez duzu rebelde horietako, eskuina ere nahiko defentsakoa hona duzu, ez? Bueno, aitak saiatzen ez eskuiakin da, ezkerrakin tanto dukatzea eta... Zure aitak eta hauek larraulgoa zerala. Zun goikua bilauna inguru, Gipuzkoan. Eta zu sendo, zu geurra emanez, paleta gaiztoak ateariz, eta txapelketa borobila ze horrek ere induzu, Bai, nik uste txapelketa hona indetela, da horako aurrela ere batein, guztua emate jokatzea. Ataungoa zea? Bai, ataungoa. Baka, bizena, Bai. Baka pelotariak izan dira, futbolistak bikainak ere bai, denetatik, Bai. Horrela jarraitu dute, orduan gaur hemendik zegoango zeate, txapelarekin, ikergarizko jendea etorri zaizue, lagunak ere etorri zaizkizue, eta zuekin esperantza handia zegoen, eta zuek txapelarekin oso poza handiarekin, ez? Gaur ospatuko duzue, bihar ere bai pixkat goizen egon zeatek Igorekin. Bueno, nik uste gaur eta biharra da. Ospatu eta astelenean joten zeaten eskolara ere txapeldunak, zango dizu? Bai. Eskola inbesteko ilusioak inezea jungo baina, Eta bueno, hau txapelketa polita da, oso herrikoa, frontoi honetan, dotorea, jende asko etortzen da Gipuzkoatik ere, eta benetan antolazailea ere eskerrak eman, Eskerrik asko, nahi pertsonalki txapelketa asko guztientzat. Lehen atanun txapela hemen, da oso guztu bet. Txapela duzu ja, Ladeaz jarraituko duzu. Ez dakit. Urren urtean ja zarra kontra eta hor ja kosta ella. Zorionak eta ze holaxe, Bueno, ze poza, ze gustora, horrela dutela gazteek, benetan bikaina ikudielako txapelketa boro. Hortzimugak zuta gure begien zeruta begiratu maitea amildegi ertza biziak ia ametsa ez bilatu gauean izarrura zure begitan piztu da Taz galdetu inoiz zer galdu genuen negar egin genuenean malkoa esker orain itxasoa gara orain itxasoa gara
orain hemen gaudela bide gurutzean utz ditzagun beldurra atzean ez gara izan onena behar bada baina gure bizitza izan da mendetako kanta erditu da gure ordua heldu da Galdetu inoiz zer galdu genuen negar egin genuenean malkoa esker orain itxas Hementxe bai, eta ematen du, ja dagoeneko neskatxak ere beroketak amaitu dituztela eta epailea Miguel Legarraren eskutik hasiera emango diotela partiduari, eta oso ongi, denboraz ere ondo, dijoaztela gauzak, bigarren partidu azkarra izan dualakoz, eta hortxe, alde batetik, López de Ocariz Osaeta izango ditugu, Zaramagakoak, eta bestetik Alberro Arrut izango direla eta, bueno, ikusin behar ados eta ziotzakoak. Bueno, finalerdiak oso pareko partiduak izan du ziren, eta, klaro, ez dakigu, hortik zer aterako dan. Gaurkoan, ni uste dut partidu lehiatu izango dala, partidu gogorra eta partidu estua izango dala, lauan eskak erakusi zuten, jokuakin daudela, eta, bueno, pues horrela saiatuko dira, gorria txampona atera da, eta hortxe gorriak aterako dute, horrela hortxe gure pixka bat, Benitori eskatu diot, eta karri dit, eskat eztarria horrela eskatzeko, eta partidu aste ardoa, ja, eskatxak, gorria txapatera da, eta hortxe nimiziko sakea. Egitera, joan dala López de Ocariz, eta, bueno, ikusin behar abertze partidua. Hementxe gaude, gustora, gure salzan. Ezagunek, Oida, bai. Eskudero, erasungoak, dira, bai.
semea ere pelotan haitu zan. Bai. Hor da, bida. Bai. Bestea berriz profesional, hortxe ba. Bueno, ikusin behar, nola moldatzen diren, eskatxak, lau kuadrotan denak daude, eta gauzak ez du izango dira, abertzeinak azepatzen duen gehien, oraingoz López de Ocarizek bildu du pelota txapa ondoan, ez du altxatzerik izan du Alberro, ere zurea bizenekoa duzue bat, Alberro eta familikoa ez. Bueno, atzea joan ezkoa kaso bai, hori, claro, baina hola, principios, momentuz, ez da. Claro. Alberro. Ustez nongoa da, berez, bastan aldeko hola, Alberro. Bida. Zarrenak horra aurkitu dira. Bida, ahi ba. A ber, zer gorrik ere oso bikote ona osatu dute, txabelketan. Hemen neskatx gaztea dira, orain baizue neskatxak asko daudela joku zen dutena, baina hemen amirutik 17 pasatu dira neskatxak, pues hori, etorkizunean hortxe horrengo direna goien, ondoren. Da, ilusio handiarekin ari dira, txapelketa hau jokatzen, benetan bereientzako aukera ederra dalakos. Bai. Bai. Leku askotan eta parte asko egin dituzte, eta etzen hori hemen egin beharrekoa. Hemen zen pixka bat promoziorako, eta beste lekutan jokatzen ez dutenak jokatzea, eta guk ere ikustea, etorkizuna nondik datorren, ez? Zuen erronka hori da, eta lehengoan Zepelo ere ala esan zigun, irratian, hori, aukera eman jendei jokatzeko. Eske askotan ez dagoela plazarik, ez dago aukerik, oberena jokatzen dute, eta beste batzuek horrela puntako ezpaden bada ez daukate frontoirik, eta dena eman behar zaiela pixke bat, eta garzaune badu hori, txapelketa honek. Bai, irekia da, eta alde hortatik ongi dago. Eta mutikoakin ere ez da iberdintzu bino, antzekoa jartzen da. Karo, mutikoa ze daude, klubetan sartuak, eta klubak, badute, bere errestasuna, bino, karo, klubak ere ez txu aurkezten pilotare guziak, batzuk, beretzat oberenatienak edo delakoa. Eta ordun ez da norbaitek balen badu, bera kabuz aurkeztu eta jokatu besteekin, hemen dauke, aukera gutxi dauzka, eta hau da bat. Uztaien bostean hasi izan txapelketa, ordun hemen denetatik egon du da, horxe, lareunda... Nola ez dugu esan behar, gehienak klubetakoak dira, gai hortaz helduta. Bino badire, hainbat eta hainbat klubekoak ez dienak, eta bere kabuz aurkeztu dienak, eta klubak igual ez du izendatu, eta berak aurkeztu nahi zuten, eta hemen bauketa lekua. Berreunda berroita lau bikote, esan lehike bosteun pelotarik hasi zuen garri diela baneskan moriak, eta hori benetan ekutzgarria da, gauza horrela gertatzea. Eta bueno, hemen txeen, eskatxak ere, sake bizia, baina ekarri guztu ban, eta hortxe gorriak bilduz, paeta aldera, eta bueno, hortxe ari diela bilduz pelota, eta jasorean jarria eta partidu luzi izango da, partiduak orain arteinegoak ere finalerdiago horre izan du dira, eta hemen zailagoa egiten da, austea pelotarekin, da orduan hortxe lau bost kuadrotan, pelotan asko iberreko jokua. Hortxe ezkerrak eskuinarekin alduen bezala altxatu du, eta orain hortxe aukera berriz ere Zaramagako aurrelarien zarako. Hauek Gazteizko representazioa finaletan, hauxe egarri dute, ona da, Miguelek zude bizka bat izan du, baina honetako ematen du, eta nik uste da sematu dula, eta berriz ere txokora, berriz ere, horrela nahi zuen, eskuinaldean egin, baina... Irekin nahi zuen eskuinaldera baina? Horikia izango zan indalu, baina... Txaba behon zaio. Hola, eta zure hermano zer dio, hemen da behile, bera ere, zako hartuta, zer dauka gizon honek. Botila banatzen. Bai, alda behile. Aurten oso buru belar ikusi eta antolaketan ere, eta eskerra eman berari inbarko digu, Bueno, hola txileko, jubilatu edenak hementxe, urren urtetan, ni ere jubilatzean nau, Bai, Osea, que
nahi zuenenako deitu. Hola ba, oitxe bai bikaina. Ze dotorea, orain bai, Orain bai dotorea Bai. eta ze, bai. Orain bai dotore, benetan Aizingoko bilatu du berdin du. azkararekin. Orain pelota aldatu ere nahi du, eta bueno, pues hortxe, bai, partidua Niri- bete-beteko izango da. Bai, ematen ditola pelota aldatzean eta nola baita pelotaria partidan barne sartu Ah, bai, dagoela, bai. badakila ze komunizaion, Bai, aztatu ez aztatu, bino, bai. gutxienez, Hala ematen gogo du. hori eta, bai, Hori, bai, bai. bai. Eta hortxe, kamiseta zizurkil jartzen du, aurrelaria tanto egin duen horrenak, zeratik ados hori da, Bai. zizurkil aski jartzen dio kamisetak, nire alaba hortxe Alberro izango da, Alberro Arrutia, ados ziotza. Jo ben, da, Claro. kluben izena. Hoi ba, hoi ba. etorri zaigu. Eta kamisetak Nork apuntatu du. zizurkil gartzen dio. Zera aldatu dute pelota, baina zie balitzu. Zie Ez. balitzu, tantoa berriz ere. Horla gorria erori da. Eta ikusin behar, oso bizkorra da aurrelaria, sake luze, baina no, errestoa ara ere bai, eta gero ezkerrarekin ze dotore nahitu da, txapelketan nahonskatxau ere, atzelaria zaramakoa. Bizi, eta Bizi, bai. postura dituen pilotarako. Bai, dotore ditu. Bai. Hortxe berriz ere irikia, falta, Oraingoan falta. Oraingoan Arraian jodu. Bai. Eta Miguel Erle dago Erne, los Erne. begis como los serbis. Hori da, bai. Eta majo, ikusi du arraian Bai. jodula ba. Eta bueno, gero relebo emango diote, hiru lehendabizikoak bere gain egoten dira, ez gehienetan Miguel Bai, Legarra bai. juez bezala, eta gero relebo emango diote. Lehenengo Joak partidak berarekin, eta... bai. Patxi Zatruztegi ez ikusten, hemen da? Gaur, Bai. hemen da? Bueno, ez dut ikusi gaur, bino. Ja, pentsatzen dut hori Hemen dela. egon behar Bai. litzake, eta... Hala, tanto berriz ere, jolin, juistu-juistuan, aiatu da, Juistu-juistuan, eta txapa gainean jarri du, eta bida. Ze txapa gaineko polita egin du. Eten egiten dute urdinak, Bai. jokua, eta hemen jendea dudala barra, nemito, pastar guzietatik, eta hemen beteko diak, Hoi da. hartze hoi, Bai. eta aurrek, eta denak, Bai. horrela bai, espetazio handia izaten du azkeneko egunak. Ikuslekoak izaten txula, Bai. 3, 4 hilada, 5 hilada. Claro, hori da. Zu lehen ere badaude argazkiak edarrak, guan dela 50 urtekoak eta Bai. zer jende pila. Jo, orduan, holako, ez da gertakizunak, abustuak, ze ziren, bino, jende asko erakartzen zuen. Bai. Oain bino gehiago igual. Bai, Jo, bai. oain holako, Bai. behinika, ez da Bai, orduan trabez, balemazan, edo desafio balemazan, bueno, Bai. eta hemen garzaunen da igoan da asko bai dira eginak. Bai. Eta, bi, ez da kontatua, ala izango zen, beste leku batzutan ikusi dut, kamiona, pues, normalean ez ibiltzen zena, Ah, bai. garrapak endu eta Bete-betea. jendeaz bete, Bai, eta bai, kamionen jendea Hori da, parte ikustea eta... keragarri. Bai. Buah. Da, utzamako egin, gehiago, larraungo egin, eta, bisuarrak eta Claro, lekun berri harrak. normalean gaina hola biltzen zena desafioak eta Ah, bai, hurbilekoa ziren. hurbilekoak, buah. Denak ezagunek. eta- Buah, ze polita izango zen epoka hau. Bai, Nik bai. irratian zerbait faltan bota balen badet, hoi da. Zuba izuzen ize satisfazioarekin emango nituzken ara eta desafio ganit perzketak eta lehante askilez. Baina, hoi gamaitu ziren Polita, pixka bat, bai. bai. Eta orain, pues, Pizkoa penagarria, baina... orain olako amaitu txapelketetan bildu behar izaten dugu, bai. Jendea eta bueno, gorria gaurrera, eta sakea eta beste bat ere bai, eta zautzigarrena, eta ematen du, hemen ere, bigarren partiduan gisa, nagusitasuna deixente, agertzen nahi dela. Bai, ala ematen du, eta Aurrelaria izaten jokoan nahi ere da, bai. janda jabe. Bai, Bai, neskatxau, López de Ocariz, ahi da nagusitzen, ahi da jabetza hartzen partidokoa, eta apenas bere lagunak asko ondirik egin behar daukan, zergatik bera, bai, bizkor berako- da bile oso. Bai, bizkor eta ongi Oso. nahikoa da. Bai. Oso sarturi dago partiduan, da asko gustatzen nahi zaita, ezina, pelota bizkor da bile, eta Nauzi. bai, ziarren tantua, eta bueno, ematen du horrela hektorikotetan, garaipena azkar bat baita ere, bueno, partidu batzuegola azkarrak ere
izatearekin, besteak. bai. Gero etoriko dira hor. Urdina pelota. pizka Espero ditugu. gaztexiago izatea, Claro. eta... Partido handia espero gaude, hor kadetetan, juveniletan eta helduetan, tanto berriz ere, o falta? Ez. Falta, Miguelek esko altxatu du, Bai. orduan, falta izango zen. Hor baizu ze juveniletan ere ikeragarrizko partidua espero denik, hor Nazau aldartetxere bikote handia da, eta murua hor Bai, matxetan bai, ez. bai. Eta pixkea favorit hor murua, egusten deudanak muruak, Bueno, azkar pelota ematen dion abiadura horrek gauziko ditzen bai, gaztarrak, bai. baino, ja, cuidao, kadetetan ere, boa, ikusgarria hitu dira guain arte, eta helduak ere ez esanik, helduak. Gainera anedota badago, bostetan alduntzin ari dela bat tapailoko finala jokatzen. Eta honenak, etorri beharko dula, ez dakit txapelarekin, o txapelik abetoriko Nola da. etorriko den, ez dakit txapelare ematen dioten. Aber ze partidu ateratzen zaion, da ze eskuak ez ezkion gehiago kargatzen, zergatik garbi dago mata eta Hemengoa irurita partido gogorra izango du hemengoa. gorra. Haik ez dute amoregelakoan ematen, Handik ukitua heldu bada. Hoi ba. Baina, bueno, hortxe gaudela ba, emozio handia bizitzeko gaude, bizitu ditugu lehenbiziko partiduan, zazpina jarria zaiek eta orain ikusin behar ba. Hortxe ba ezkerarekin, ondo luzatuz, eta sartzen da jokuan berriz ere, aurrelaria Zaragamako bikotea. Daukagula ba, hementxe. Eta, ja, ze pelotazoa zazpien jokasi, horla ba joaz berriz ere. Hor bera jontzaio. Hori jazen bine, Bai. bera jozaio. Berak ere remate egin du, bere ala. Bai. Aurrelarian zena, aurrelaria holako izaten baita. Aurrelaria horrengatik Tanto izaten da. egitea, Hori tanto ba. egitea. Bai, Atzelaria Eta- prestatu eta claro. aurrelariak egin. Hoi da. Bai. Ez du Aspaldiko abusatu jokoa. egin behar askota, baina, bueno. Baizu, bai. Horexen. Ba, justu iztuan ekarri, eta orain, orain komedik. Ongi. Utxatu du, ezkerrarekin orain atzean jarri nahiko du, utxa. Hala. Ongi aiatzen da, berriz txokora. Utxatu nahian, mira. Oso ongi, hauek sartuak, hortxe. Jokuan, da, bueno, tanto batzuk berdintzen dan bizkea gauza, eta hortxe partidua luzatzea erdaukaten, horrengoz galtzen ari direnak, urdinak. Bildu berriz ere aukera gorrien zarako, errematerako, berriz ere eskuinean. Ze ongi jarri du ezin, pilotori, ezin, ze ongi jarri bai, du pilotori. ongi jarri du. Hori da... Atzelaria nolabait- biltzen nahi izan araldea, eta bai. oso ongi. Hori ez da eskua bakarrik, buruare bai, Bai. Pilota, Bai. nor bota. Bazakin horrek ja non zegoen utxartea. Ara bota behar du pelota beti. Bai. Han ez da baino horreoten ara bota bodu. Baino. Kala erresa. Sakik eragarria eta zina ez da iritsiko. Sak ederra zan hori eta oso ongi. Luze eta paetea bildua. Bai. Oso ongi ari da, neskatxau. Bai. López de Ocariz. Nahiko baina. Pues bueno, hola gauza gerraztuko dira, zein obrena konpartidua, eta hola herri zabiltza juratukoek, Aurre hartan dauzkazu, ez? Bai. Ara, jepadu, ni mezu bila ara jepadu. Rofintxo hori de bai, galdetzen diozu, Ez dio diozu galditzen. Mote, nitzetzakia, pasango dizu. Dena gaintzeko ongi. Berriz ere, aukeran, ingoan atzera, noan egotzen du. Txokora, atzera, eta gero atzen zeurantzi handia daukanekin, ezkerrarekin bako denak arriz. Ara, oso ona! Ze doktore beste bat, karri baitare, eta oso ongi! Ze trebea. Pues, Oso txalo ederra, jendea. Ez dakit zematu urte Bai. jubino, aurpegiaz gazte ematen duta. Bai. Ze trebea, holako Gaztea. mosketak Oso eta tanto txokora polita indu. bilduta. Nola? Bai. Polita. Oso polita, mira. Ongi. Indikan, sorry, amika eta bost, baino. Ai pelotan, zaten da, ai pelotan. Eta.
hori da. Zeitu, Bai, eta gaina tanto hain baduzu, denako lehin batzuzu zure da partida. Bai, dudik gabe. Ja, orain berriz ere aukeran, sartuko da aurrelaria. Gora. Adoskuak eta, tanto egitera eta tanto. Ez da egita hola egota du, baina oso ongiatea zaio. Bai, ni uste bai ez. Eta uste gabean harpatu du bestea. Egin duen gestoarekin, pixka bat goiti bera, pues ez, esan dio, ez zula intentzio hori esan dio, aurrelariari bida. Horrein hori modan dago, barkazio eskatzea utzaik emaduzu. Bueno, tenisen egin dute. Nahi gabe botaria. Bai, eta batzuk ez dira ados egoten horrekin. Hemen ez gaude barkazio inoi egiteko, tanto eta joera. Bueno, nik ez dakipa, zer esan. Gaizki ez dago inizkeo, eta ez, eta pautu egin ere, ez da zer pasatzen da, punto. Eta naita egin ezkeo bestire joitzen badiozu naita, orduan zein edozu, keinu bat, jodei. Claro. Batzuk ez dituzte ondo ikusten, baina, bueno, nik uste. Adizketa ezazuna behin ez da la sobera egoten, ez? Ez, hori da. Ez da iritsiko pelota hori, sake luzea zan oso, eta malaugarrena, azkar dikoa markadorea, berriz ere geldi haziet merdute, urdinak. Hasieran ez zuna alako diferentzia ematen, baina, bai. Bai, hori gertatzen da, finalerdiak oso estua izan duzien, hauek asko estua egin ziren finalerdia. Bai. Horan 14 tantoa pikatea zizkioten, aderioak. Eta gaur berriz, ematen du horrela garaipena modu honetan beraiena. Momentuan momentukoa, hori da. Izango dala, bai. Hori da. Eta bueno, pues poza handia, zergati posotxe. Zan dugu bezala ba, gazte hauek ere, bizkaya del duixo inarte, eskatxetan izate dute bidea zailagoa, beti dala da. Juan urte batzuek badea mezkie, sarrera ona daukatela emakumeak, daukate telebista de bai, daukate leku gehiago, baina gaztetan, pues hori. Ikusten ari gera telebistan beti ja helduagoak, beti ja inak eskatxaia. Eta hauek visualizatu behintzat ez dezakegu egin espagera frontoietara joaten, edo zin fronton txikien batera joaten. Eta hemen gartza honen, gaur telebistaren bidez, horrela daukagula aukera. Plataforma honen zena daukagu hor, non batxe, onzer Bai, toki alai elkartea, YouTubeen. Hortxe, Sandien, ekon berrin, sartu zaitezte, eta ikusi. Bueno, gero gainera aukera dago ondoren ikusteko, zurrengo honetan. Bai, hoi Sandi batek, Gasteizera dikoala. Hor gelditzen da grabatuta. Eskurdia eta hoi ikustera, baina gero bilar ikusi nahi lituzkela. Bueno, pues, hose daukazu. Iazkoare hor dago, osea, ikusi daiteke. Bai, pues Alberto Urteaga esaten ziren, nik gustoko dut, Garzongo eta Basauroko jendeare gustoko dut, osea, que nahi dut ikusi, da, bueno, pues vale, hortxe haukazu. Bai, sartzen dut. Baita, bueno, gugarelakoz, bino, bestela ere igual. Osea, bakotxak erakustea bere gustokoa duena, eta zerbait eta zarro balen bazaude erakustea eta aurruztea. Hori da. Bikaina. Bueno, noiz emika tanto bolitea, dotoreak egiten ditu. Baita ere aurrelaria Alberrok, eta, bueno, oingoan eraletxe izan du da. Ezkerretik eskuinera. Bueno, hemen dude pixka bat sortu zaigu Alberro paperetan aurrelari ezala jarria dago. Eta beste tanto garri bet. Hortxe, argitzen dugun zalantza, orain zertelo bruti xamar daukagu. Gure teknikoak esaten dit, Alberro atzelaria dugu baitan. Izautzen ditu lau pelotariak, izautzen dituzu pelotariak, egun zuelea. Bai? Ez dakit. Zaila da, zatilori hau okerra gateatzea, normalen. Alberro aurrerli izan dauka. Ados, kamiseta reala dauka, ados dauka. Ez, kamiseta adosekoa dauka atzelaria. Atzelaria.
Bai, Orduan balitzeke, bai. bai. Pues, zatu zure duzu, bai. Guguri paperetan aurrelari bezala, baina, klaro, orain ikusten ari gera, atzelaria bezala jokatzen dula, eta zizurkilkoak, bai, arrutik aurre jokatzen dula. Mira, pues, hortxe eskarak eman, teknikoari, mira, hau gauza harra da, teknikoa bakarik ez, eta pelota zara. Pelotaria ere. Bai. Pelotaria. Eta, bai, hortxe, komeni zaigu, holako teknikoak etortzea pelota mundutik ere. Bai. Ez, papera lagin haukan, da gu paperai heltzen gineon. Claro. Buru belarri, eta oso tanto polilla gehiago nahi da, zizurkilko neskatxa, eta, bueno, arruti. Arruti izango da. Arruti, bai. Arruti. Oso tanto polita egin ditu azkeneko biak, eta hortxe, adosko neskatxa beriz Alberro, gure laguna Benitoren abizeneko neskatxa atzean jokatzen du. Beste tanto eder bat! Polilla, oso polilla. Baia, Nola moztu du. susperraldia, Benito, susperraldia. Susperraldia. Dute. Gustatu zaigitza, Bai, gustatu zait. Ematen dik, ematen zion dena joan atzeola, mabosta sei, eta zeiru tanto inditxun. Baia. Falta zezkio beste hiru beti amango du poza hori, galdutzen badute ere, lehiatu direla, tanto edarra egin ditula. Olako tantoak egina, poza. Bai, jolin, eske, ja eraba joaten badira emetortzira etxipen horretan pena ematen du. Orain ere berriz ere saiatu da. Hortxe sartuko dala Zaramagako eskatxa. Eta beste tanto baten bila, eta tanto berriz ere. Lau tanto jarraian. Lau tanto jarraian, indizkigula barrutik. Benetan, esan nahi du. Denbora eskatu dute, bortxatu dute denbora eskatzea. Dana eskatzea. inditula Zaramagakoak. Baia. Ustez, partidua ja, oaindik abentai handia dago, garbi izan, baina hortxe da hola eske bat, horrela bildura, sartu zen ari zaiena Zaramagakoei. Eta, bueno, beraien entrenatzaileak eta aitak eta horrela zalantza izaten duzu, aitak eta amak ote dira, edo entrenatzaileak ote dira, edo kasu honetan ematen du aitak gehiago direla, ez? Entrenadorekin gertatzen da pelota munduan gauz bat. Astez entrenatzen dituzte, eta, bueno, pelotari izan dutakoak ere, bai, asko. Baina, klaro, aste burua etortzen danean, aita eta ama. Izatea, bai ematen dituztenak, bai aurkoak ematen dizkienak, eta hor ere ez da sortzen da. Aita eluke azaldu egin behar. Da zein azaldu behar du, inorrez. Hemen ikusi duguna ikusita batzutan, ala da, Bai, ikusten dira kasoak. Bai, ez diotela uzten, pilotariari. Pilotariari jokatzen ez diotela uzten. Bueno, eta gora, pixka lekuei nahian, Zaramagako aurrelaria, eta berriz gora, eta bueno. Urbiltzen. Bostanto jarraian. 15-6 zauden, amikara urbildu dira, eta bueno, gauza... Gazte-gaztea, gauza gabe. Enuen pentsatzen, Partido honek horrelako... Ematen zuen ja bideratua zegoela. Baina oso trebea. Arruti, eta... Suerte bizka batera. Nik uste ere teknikoak izan dudula ben abildadea, Aldatu diru izena eta zira tanto gehien. Benetan, eguzgarri arruti, azizaigula hortxe. Eta, bueno, eta nola saiatzen da gainera, trebea, ez dio bildurri deuseri, inori ere. Oso guztan zait, asko gainera. Eta atzelaria ere zendoari da, eta sartua daude partiduan orain, Bai. Bola hontan. Egia esan da. Bai, besteak ere, baizu, zalantzak, berriz ere, pelotazo bizkorra, ai, karri guztuan, eta, bueno, gaingo nobeto kolokatuko da, eta hortxe dauka, aurrelariak eta indaroan ezkeretik, barruan da. Falta eman du. Ala mandu, marra mandu eta... Bai. Ez du zalaba garbizekon da, hortxe ba.
Miguelek erreula marra, dio. Ze magarrena, zeigarrena? Bai, Jarraia. bai. Poli. Eta asak hartu gabe, badi beste bat Bai, egiten. eta hemen zer pentsa orain, gorriak, dena erraztasunik eragarria izateatik pasatu dira, bai, ondik. Ez daude guaitik. Zu baino, cuidao, ja ikuste duzu gauza. Askotan harritu jentzea partidua nola emalezak enolako giro, olako buelta alderdiotatik, baina, oraingoz. Hortxe jokuan lauak, batzuek tanto bat egin, ai. Lo pasa que hoi izaten da, atzetira una ez daukala margenik okerrerako. Ez. Hori gertatzen da. Gainakoan, Oker bat egin, eta claro, kutzura. orain sakea besteak, eta berriz ere 16era oso gertu garaipena. Eta horrela gertatzen da, bai. Baina induen reazioa oso polita izan du da. Bai, oso polita. Oso gustokoa benetan, jendeantzarako, eta hortxe sake latza, sake bikaina, eta berriz ere gorriak. Zerbaitengatik zauden aurrean. Bai, ekarri nahian partidua bere tokira, eta hortxe garaipen handi bat, hementxe gartza honen lortzeko Eta txalo bidean sakea. dauzkagula txaloak, 17. Tantoa hortxe Burnia, oaindikan jo Burnia, honen Burnia, Oraindik jokabe. Garza honen Burnia ez da jotzen, tu graziri. Txapeldunak, Bueno, pues hortxe gorriak, benetan López de Ocariz. besarka daundia, poza itzela, Zaramagako neskatxak garaipena lortu dutela bikaina, eta hortxe Laizter, joango era beraiekin, hitza batzu bezentzera, Alberto Urruti, ez horrela aldrebes, ez? batzen orain, etxekoak, usuken, hori onak emanez, eta garaipena bikain bat, txapelketa eharra jokatu ondoren, etorri dala beraientzako, eta, bueno, hortxe joango gera, pixke bat, zer aipamen daukaten, zer impresio daukaten, eta horrela elkarrizketa egitera beraiei. Hor Benito, dien eskatxak. Bueno, hortxe ureaten eta pixke bat hortxe dauzkagula beraien familikoekin, eta horrela bada zer kontatzen diguten. Hortxe garaipena bikaina lortu ondoren, kamarara garri, horrela zorionak, Mi esker, ederra zorionak, eskerrik asko. Benetan partidua, denetatik izan du. Nagusitasuna handira aldi batean izan duzue, baina gero, halako batean susperraldia izan dute, eta zer pentsagarri zaite? Bai, gogorra izan da. Finala bezala, jakina atzan, final erdietan haiek ere partidu handia egin zuten, eta gogorra izango zala, nola etorren zeate zuen, pentsatuz gaur partidu handia hango zala men? Bai, genekien haien kontra partidu gogorra izango zela, eta, ez dugu inoiz haien kontra jolastu, eta apur bat hori jakin. Zu erasora esizea, oso azkar esizea, tanto harra egin dituzu, eta ematen zuen 15-6 partidua oso bere ganatu izegola, baina gero hor, momentu bat izan du da, delikatu, Bai, hasieran, atakean eta ondo ibili naiz, gero intza hasi da pilota geisten, oso ondo geisten, eta hor pilota tanto egin. Zu berez nongo azea? Bai, Gasteizkoa zen badauka. Eskola bikaina daukazu? Bai, badago jende esente. Ilusioa, hain Gasteiz txapelarekin notxera, Bai, oso pozik gaude esina. Izango da, zuentzako, zemuz asko izeate pelotan, plaza asko dauzkazue, frontoi asko, pestetan eman dizue, aurten gubuda politia izan du da, Bai, bastante ondo, bai. Pentsatu zinuen Garzauna etortzea eta Aurrek urten baita etorri nintzen baita. Nire anaia orain dela 3 urte etorri zen baita ere. Zaramagako asko jende etorri da hemen hola pelotara, eta zer esaten zinen, joan egingo beha, eta txapelare egintozen bagea, zer, pentsatzen zinen, bai? Ez nun pentsatzen txapela irabaziko nula hemen. Baina? Oso gaztea zeate, eta etorkizuna handia daukazue,
eta gora egiteko ilusioarekin, ez? Ea gora dindaz. Orain gainera emakumearen pelota mundua asko hobetu da, asko iriki da, atari asko iriki dira, eta alderdi horretatik ilusioarekin ikusiko duzu, ez, etorkizuna. Bai, lan handia egin dute atzekoek. Da, benetan orain ikustea bat, zuek ere, pelotan saitzen baduzue, Magina plaza eta Magina txalo eta Magina nogore izango dala zuentzako, ez? Bai, a ber horrela segitzen dut. Bai. Poza ondia, bihar zara amagan, zer jain beharko lukie, bildu beharko lukie guerdin dena bermutatzera, edo zueri zoriontzeko. Horrelako zer egin beharko dugu. Bueno, berentzuten nahi diren telebistaren bidez, da horrela lortzen da, eskerrik asko, Ez behin. Bueno, ze poza itzela daukaten eskatxak, horrela txapela lortuta, benetan etorri zirela bueno, ze txapelketa iken deun, da zer arerio ikusten degun, eta horrela etorri zirela, eta ara non, lortu dutela txapela, bikaina eta poza hundiarekin daudela neskatxak. Bueno, 3 partido ikusi ditugu, orain beroketak egiten hairiela gazteak eta sarri berri zementxek erala bueltan. Arratsalde honetan, zerbait aurkeztekotan, jende honen aurrean, hemendik ateratzeko kanta berri bat on bat, zuek ez aspertzeko arratsalde honetan, honetan. Laupa bost akorde jota, gitar zarronekin, dantzatzeko doinua ez dugu besterik. Bilaguneko kuadrilla, izerdi batzetan, nahiko izango dira arratsalde honetan, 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 honetan. Taupadetan dut bihotza, diruak galtzetan, dantzaiteko gogoa daramat zainetan. Gitar bigolin doinuak, jarraituz badaukat, divertitzeko gaia arratsalde honetan, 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 honetan.
bila ezazu beste bat, eta ikusi arte. Idatzen ezun eta etzen honen antzun, bikatera nahi nuen, zuk ordea txartu, baina berdindu gara, deken zaitu maite, bila ezazu beste bat, eta ikusi arte. Ikusi arte. Ikusi arte. Ikusi arte. Zure atea jo nuen, etzen unireki, etxera itzuli nintzen, larrosa batekin, baina berdindu jara, getzaitu maite, bila ezazu beste bat, eta ikusi arte, bila ezazu beste bat, eta ikusi arte, bila ezazu beste bat, eta ikusi arte. Ikusi arte. Ikusi arte. Ikusi arte. Kantu berrit bat sortzen zenbat alegin, zenbat burua uste ideien atzetik. Eta guazen aurrera, guazen laugarren partiduarekin, eta partidu handia, partiduak mentxe gaztea txoek egin kursi kodeula ba, orain arte esaten enana beti, final herri ederrak izan du dira, ikusgarriak eta asko espera deula ba partidu honekin. Bi epaile berri ere bai, dauzkagula ba, Aldatzen diela, eta Satrustegi. Satrustegi, bai. Legarrak izena du, Mikel? Oier. Eta Patxi Satrustegi. Eta Patxi Satrustegi pelotari handia, izanutakoa, afiziono munduan, horrela ba, punta-puntakoa. Bai. Gero profesional eta pasatu dute ibili izana, baina asko esaten dute profesionala baino diru gehiago irabazia dela. Bueno, ez dakit, ezin egin ez, nio. Baina esito muy partida asko jokatuk eta Obenakin. Ordezkatzen gaina Euskal Herria, Espainia ordezkatzen, eozin txapelketetan mundu mailan. Beak esaten dunez injustizian handi baten gandik, olimpiadetala etzala joan, eta, claro, orain 600.000 euro behar zitula bat bankun gehiago, ara famalitza. Horrek gerra ematen digu. Urtero izaten digu sesio bat horrei buruz. Baina, bueno, gauzak izuna dien, bizian ez diedanak ateratzen nahi deun bezala, baina, cuidao, oso nazela Patxi, hori bai. Hori bai. Eta, bueno, epaile bezala, hemen jarri zaigu, atzean, eta hortxe hasi dela ba partidua, eta partidu honek ere jauzkaloz ematen digun. Alde batetik, badanikute bat, nahiko errazi da bat izuna, final herria, eta da beste bat, 17 eta 13 galtzen, eta ez etxi, eta horrela bat Zufiria eta Ugarte mendiak lortu zuten garaipena harri-harri bat lortu zuten final erdietan. Da hementxe daude orain, finalean, enkanbio hobek orain arte Paraguayoetan zizarrek, Nausitu izan dira oso txapelketa honetan, eta batzuetan errezegi igual. Ekusin behar. Honekin esperantza handia daute Rioxan, Paraguayorekin, da... Izateko moduko pilotaria da, Gero bestetik
Antzizar ere, pues hori, errekako mutila, pelotan asko ikenduna oso bizkorra, azkarra, eta gaurkoan, batzuetan teatzen da pelota partidutik ere, baina txapelketa honetan oso sendo eta oso bikain ikusi dugu, ikeragarri. Jodu berriz ere asko guarde bendiak, ekartzea pelotori hain urrutitik, berriz ere zortziaren kuadroan dabile, eta hortxe gaztea sasoiko, etorkizun handiko pelotariak, eta hementxe, berba ikustear gauden, partidu edar bat, bere mezortzira izango da, eta hortxe Emozortzirako azkena. Nila barko zartu bizkiot, heldu da. Berriz ere heldu da. Jesus! Sakuko izan da, el nombre del sako esaten diote. Eta hortxe urte asko da bezkena Botatzen ziutakoak ere, Jesus jaunarena, Mikel Legarra eta Mikel Zamarena, oiek iruak. Atzeko oiei alde egiteko hortik. Jenduko dira, pelota ikusten duenean, baina... Pelotatu zenean berandu da. Espazio handirik ez dago. Hoi berandu da. Nahiko luke, baina ez zaio inor jenduko. Bakutxa ja posizio hartu du hor eta zain izango da. Gutxienez... Bat hori, zehazioaren kuadroko hori edo. Altxatu, bestearen gaina jarri. Jende asko sartu da, jende pilatzen ari da, eta baizue. Hortxe bat, Zizarrek jetxi nahi izan du pelota, baina horrek arriskua berarekin izaten du eta bera jantzaio. Horrela Limbiziko tantoa egiten dutela gorriak. Hortxe azkenekoa esaten dute, sorteo honetan esaten dute azkenekoa dala hoberena. Ni bat behit. Eta Jesus jaunarena resguardoa. Zenbat urte, da emezke mentxe antolaketan, azkeneko urtetan bere funtzea hau da, boletoa saltzen. Zan beharra dago, 2000 boleto edo saltzen dituztela. Eta launtzen du antolatzen, horako txapelketa batek, babes asko izan behar izate ditu, eta kasu honetan 2000 boletoiek saltzen direnak ere laguntza eskaintzen diote. Eta bentsatzen gara, eske bat jokatzen eta esperantza horretan jartzen, zan beharra dago joan den urtean, izan denula nizuertea, afari edar bat, afari bikain bat, hotxe udabeko estatuan egiteko. Bueno, tanto azkara, tanto bizia, azkar. Aurrelaria gorria gerakusiri dauka txapelketan zehar, aukeran balema dago, ez dala zalantzan ibiltzen, ez dala dudan ibiltzen, eta tanto azkarra. Arkatu egiten nahen dula bat. Iru eta bi, buelta mandiotela eta hortxe, zefiriaren tantoa bikaina izan dudala Hortxe sakea, sake bizia, gurutzatua, ondo ateratzen du, Zizarrek. Eta hortxe pelota zeharra ere, argindatua, eta hortxe Uarte mendiak ere, txapelketa handia egiten nahi da, eta gaur borobildu nahian txapelarekin, nahi zuen, hori da. Finala aiatzea gauza handia da, baina, klaro, gero finala irazi izaten da. Hoi da, zetarako iritsi, ez bada irazi behar, ez? Hoi da. Beti izaten dute olimpiadetan ere, hirugarrena pozio amaitzen dula biharna baina. Batek amaitzen dulako irabazita eta bestea galduta. Hortxe oso ongi, pelota aldatu dute eta pelota honekin oso gustora, oso komodo sentitzen direla behartzanako mutilata leitzako mutilak. Hortxe pelota zeharra, Zizarrek ere. Bino nagusitzeko zaile, biek parekatxuri diltze. Eta hortxe joko ederrarekin da gustora ematen du. Gaztea gorla da guztea pelotan bikain. Paraguaioko txokoan utzi du, baina bat deus erreztu egin. Arraz iritsi dalakos. Eta hortxe txokora eskapadantzen. Iriki egiten dala hortxe Paraguaio tanto inaian, aurren oso polita, baina harrapatzen dute erraiz, Davida. Erdi, erdi. Ez botata, oraingoa botata, bai. Uste du baietz, Botata indu, Bai. Zeton du ekusi. Eskuinean, bai.
Neon etraba ingun nizun. Bai, indargabe ateratzen zen, eta hain izan zufiria da, Bai, zufidia, bai. Pues, laugarren tantoa egin dute, bi tabuz galtzen hasi dire. Nahi eta bota du zabalea, eta oso ongiatea zaio, eta Bai. tanto. Eguzin behar ba, partidua handia espero dugu. Men, eta hortxe ba, ezinean, ere burua egusi dula ba, hor behar badak usten da txorretxu do guztitxo bizka bat, hola, zen lehikela ba, humedade bizka bat. Ez potea pixka bat, berak uste baino motzagoen dio, eta gero azpitik harkotu dut, eta ezin. Lehen zuregatik eta orain telebistako kamararen gatik ez dut gutxi. Eta nau suertean. Partia erdia galtzen nahi aiz. Bai. Bueno, eta nada. Pues, bosta bi jarri zezkiula ba, eta beste tanto bat. Oso polita, eta biga. Bai, hoi bai polita. Ez dut alarri eta gaizki bilizirenak hortxe final erdietan. Orain animoz beterik. Sei eta bi. Jarri direla eta hortxe ikusin behar ba. Paraguaiok eta Antzizarrek. Bigarren aldia epaiak atzekoei esaten diotela alde egiteko hortik. Bueno, ba, lehen... Errestoa, baliosua, Bai. Justuan eraman duta, tanto. Antolazaile, baizu, principala, numero 1 duzuela ba zepelo, eta hortxe hiruek ja sematuta da amezke, Bai. Eta laugarrena, Paraguaio Antzizarren alde egin zuen, apostu. Eta ber, ikusiko deuz egertatzen da, baina bida, orain arte asko ikusten ditu, dena ikusten ditu, asko daki, bizitzen du ere pelota, eta garanti bat berari eskatzea gutxi gora bera zeinek irabazi. Eta bera orain di pelautaria da. Bai. Baditu merituak, iruleita horrela lagurterekin. Erraztasun horiek ezketeatzen dira normalen. Paraguaio, partidua ez da Bestea konforme, kontrarioa konforme olakoak egite. Horiek, ja pixke bat hiru lautan hartu dituzu eta pixke bat nagusitasutxo bat edo. Baina atzetik antxetako konturik, hiru eta zazpi galtzen. Hoi ba, atzetik olako gauzak, ez. Gauzak, beretan... Jauntzi du berriko elegantea, Hortxe ba... Zerbait gatik zer? Hortzea, oso ondo guarte mendia. Ostutasun galantak basatu ondoren finalerdien orain. Askotan gertatzen da hori, Finalerdietan estu eta larri hili ondoren, gero finalean, zita bezala teatzen zera. Eta horrengoz, atzapara betelan, jarri dizkiotela ba. Urdinei, markadorea ikusita eta begiratuta eta hortxe bat. Behan du xamar joan du. Bai, usten meni garaita guzti zeltsatuko zula. Eskatu egin dibino, ez indibiritziz. Gehatu nahi dula ba partidua, eta, eske bat hori hortxe daukazue, hortze da, Paraguaioren aita, igual, erba da, Benito, zelikikei, Zakit, nik itxurez gaztea, notezei. Aita izateko gaztea. Bai. Antza baditek. Mutila beak ere izango dut honekin, amazazpi mesortzio, Ez. Gutxigo. Amazazpi. Gaztetxoa izan ta, pues amaost, amasei. Amaost, amasei bakarrik. Bai. Ezin dikeigo, beste maila batean egun guiuke. Amasei izango dituzte, karo. Amazazpi mesortzi. Izango dituzte. Urrengoan Zabalega dibidez amazazpi bitu. Osa, hauek amasei bat urte. Zarren ez amasei, eta hoi aita izateko, baliteke bino. Hor behidortan gauza lehena hori jinti. Bino, berroi urteko antzaestik. Zaila, hoitan, eskea da lehentxe aurratu dira gauzek. Hortxe
Itzein du eta bizke bat ara, isto-istoan ekarri. Eta, bueno, Zizarrek urrutik garri nahi du pelota. Isto-istoan ekarri, oso pelotazo kaizkarra, eta tanto, ez? Ara, orain bai. Orain bai. Eta... Ungi prestatu, txokola bota ezkerrekin, handik nola, hola... Hortxe ba, ematen du. Paraguaiok altxatu, bai. eta ireki, eta tanto. Paraguaiok oso pelotazo eskasia eman du bat. Bai. Deusaren kriterio hori gabe. Eta nik uste, nik da hitze pentsatzen duten, baina zortzi bat egin uste, eta ez da egin. Paraguaio gusten dut, hola... Ike ikusten duk, ze pelok ez du lastatuko horrengoa. Hau ze serio daude, men. Ze pelok ez du lastatuko horrengoa. No, lehenbiziko egiokazioa bauterikoa. Bea de, guiatuko zan, anarta egin erraixa iku dira. Eta beste gari zestu biliziren. Partidu aldu egiten zuten, Egia esan, Paraguaiok eta Antzizarrek errez zibile ditu. Nauzi zibile ditu partia guzitan. Antziza pixka eta zarretzen nahi da, eta hori ere... Arriskutsu. Genio ondikoa da, bera ere, eta... Arriskutsu. Ni uste... Nola partian sartu, ala era bat atera. Bai. Ezak arrozori pixkoa badauka, Paraguaio... Ez dakit, serio asko zere jogatu beharroka. Abiadura mandion orain, resto hori. Hor gaia badago. Pelotazo luzea, oso ongi Uarte Mendia. Beste pelotazo luze bat, Zizarrek, ematen du pelota gehiago ibiltzen dela ere bai. Eta, zortzi eta lau, markadorean, doblatuz. Eta serio gauzak, ari edila hemen jartzen. Urdinentzarako, oin arte gorriak, oso ongi dira. Aukera txikirik dauenean Zuziria tanto egiten du, eta eskapadak ere txapa gainean botatzen ditu, eta atzea. Uarte Mendiak, Zizarrek, pelotazo harraman dio berbait ere, aukera guzia dana Paraguaioentzat, oso atzera dikoa pelotori, bai oso ongi, beste pelotazo luze bat, aetak eusten diona badexente, baina Uarte Mendiaren defensa orain arte oso nada, harra pelotazoan Zizarrek etxiz bera, oan noaino, berriz ere hor, ekarri nere Uarte Mendiak, pelotazo ondia, ekarri baita ere, defensa galanta, erakusten ari direla, urdinak eta... Bale, hoi da dena. Atzea berriz ere, atze tantoa jokatzen nahi dan, atze defensa Uarte Mendia iken nahi dan, orain Zufiria gaukera, pelota oso bruti hartzen du berak ere. Hola, peleitutako tantoak oso garrantzitsua diela, Tanto edarrari dira jokatzen eta... Animorako izugarria da. Atzeneako Paraguaio ongi, abiadu ondian. Zalantzan egilegera sartu da ongi, eta, behin sartutakoan... Ongi bideratu du. Pelota ikusten zaio, besotan, noiziminka pelotazoa oso bizkorrak, oso biziak. Egia da, hori egia da. Eta nik uste dut, nolako partidua oso serio hartu behar izategiela ba, finala dira eta oso gogorra dira. Eta Paraguai hori ja, biru aldiz izan diote, bai atzetik, bai bere lagunak, pelota nahi behar diau, pelota nahi izkeo gure aukerak izango hau. Eta, ikusiko dugu, mendik aurrera. Badira pelotariak, nahi mila aldiz izan da ere, bere haien jarraitzen dutenak, Ez dakit, ze talante izango duen, gure Paraguai honek, ez dakit. Ikusi behar, Herrio xarrak normalen gainera, ez dakit dira, berak ere odol berekuak, sartzen dira azkar pelotara, ustean zaie terrebetasun hori, eta, klaro, final batean, ateatzen bat zaizu dena txalotuko dugu, baina ez da duzu ateatzen kritikatu ere holaxe ingo dugu. Txapelik gabe etxera. Bai. Hortxe ba, sake bizkorra, mozten duna bat Zufiriak, aukera Zizarrentzako, baina gaizki bilira, ezin kolokatuz, eta hortxe etxi oso ongi, etxi pelota Uarte Mendiak,
Oan atzea jotzen saiatuko da, aire sartu behar, oso ongi, sotomano ederra, Zizarrek. Eharra pelutazoa, ezkerrarekin ekarri, Zufiria sartuko da, moztu txokora, ez erra hondirik egin gabe. Hortxe ba, oso ongi. Zizarrek ere, eharki bilduta pelutazo, bikaina emanez. Baina, bueno, defensa oraingo Ugarte Mendiarena ondik izaten ari da. Bai. Berriz ere oso atzen pelota, baina bildu, eta beste pelotatena obligatu hazi, eta hortxe ekarri, eta orain txokora. Oso ona! Izugarria. Ederra pelotazua, epa! Pelotazu ondia berriz ere. Hortxe. Alberto! Eman diola ba, eta arraitu egin behar ba, ez dago beste remediorik, hortxe bukatzen partidu ondia dago handikan, behatzi eta bost handikan. Amarre azte iritsita. Eta horla ba, sakearen Zufiria, eta Ugarte Mendia partidu ondia egiten, defentsan behar duenean, falta, sake oso motza zan, eta ez duela ba lauaren pasatu. Lauaren arraia pasatu. Hortxe ba galdetzen diote pelota zein duen, o aldatu ingo duen, ematen du baiez. Zizarre behintzat beste bat atena nahi du posiblen. Eta hortxe daudela, 6 eta 9, eta beste lasaiago, gorria lasaiago daude. Nahiak apur onditik atera ziren finalerdian, eta bueno, a ber, bat ze pasatzen dan. Eta besteak en cambio, pues igual favoritismo pixka bat egin etorri dira, eta orain komerik. Orain, hemen ez dala ba ikusten, inondik ere. Atzetik ez dela. Hoi ba, atzetik ez dela, eta favoritoak hemen kantxan inbeharra daukatela ba. Hori da hemen ikusten ari gerana. Bera joaten zaiola ba. Sobra eroria eta berriz ere justogoa zan Paraguai honen pelota zori, eta Zufiria ikusi du aukera, baina ez du izan du ejekuzioan, ez du izan du gaizki iritsi da pilotara, oso berra joan zaiota. Eta bueno, estamos ahí, esaten dio, Zizarrek. Sin perder la cabeza. Azkeneko oiua, Zizarrenak Paraguai hori. Sake bortiza, oso ongi Ugarte Mendia. Hautxe, ahi da, ederki joatzen da. Aigua! Haze tantoa, larri da bera ere, baina balitu indio, balitu. Uste zuen ba iritsiko zela errapongo zela baino. Jaundia ere da, eta mutik jaundia. Geisten ere kostakin zaie. Kosta zaie estean, hortan bai. Baina hortxe ba. Ematen du, biltzen ari dila ba partidura, urbiltzen, darrimatzen eta sakatzera berdinketa lortzeko asemoarekin. Oantxe bertan, diko alaba Paraguaio. Berriz ere sake bikaina, gora joango da, ez, libratu Iturburniak, eta... Horrek ere bai, honek! Hori ere barruan. Eta bikaina tantoa, erra tantoa Paraguaio goingoan bai, asematu dula ba, bikain, eta horrela erakusi du. Hori, fama putska batekin badagola, txiki gandik entzuten ari gera, Paraguaio abizen hori. Eta ikusi dugunean beti ongi aritu da, Eta hemen Garzauna kasi urtero torri da. Bai. Oso gustoko dute, txapelketa hau, eta tortzen dira Rioxatik. Nasera. Bera jartzen duen bezala, Nasera. Bueno, ba, hortxean Zizarre orain, ematen du bera ere lasaitu dala, ikusirik berdinketa Markodorea etorri dala. Baina, bueno, Ugarte Mendia baizpada jarraitzen du. Bere jokuan, sendo, dena ekarriez, eta partidu oraingoz bikaina egiten. Elegante. Hortxe ba, Sasore arrean bi pelotariak,
atzelariak lekua egin nahian. Zer rabia ematen du Burnia jotzen duenean. Pelotazo on bat izaten da. Batzuei, rabia eta bestein poza. Zen poza. Bazen ordua iritokatzea, ez? Bai, gutxitan, oraingoz gaur ikusi dugu handikan. Bai. Bueno. Oituta ez dutela lehenengo partida hemen. Ohorea ekartzen die ingeniero edo arkitekto diseinatu zuen nahi. Gogoan izaten dute. Mozke joana da eta. Ai, beradik ba. Errestua. Iruruaian intzan hau, frontoia? Bai. Urtea dira. Ara esate dute, ez nintzen hor, bino. Ez. Nik urte bat benuen, urteixo bat. Zuke asko gehiago ez, lau bet. Sei urte, manitu ja. 6 bai? Bai. Bai. 6 urte. Bai. Orain, 56an jaiotako kuadrilen sartu zaitut, baina ez. Amalauan. Bai. Bai, esaten dute Fregonaren belaunaldikoa dira. Fregona Espainiara edo etorri mentzan, 56an. Hala esaten du, Jesus Sotil apaizak eta. Fregonaren garailekoak. Bueno, hortxe markadoreai buelta eman da, urdinak. Lasaitasun bat. Horrela orain ikusten da, oso apuratuta ikusi ditut, bien artean ninkin manka ere bai, eta baizu, ez diela notizia honak izaten normalean, baina ez orain antzizar ere urra ematen, baina Ugarte mendia oaingo zinta seitzen du, pelota asko ematen, egia zan, Paraguayo, moztu du, luze, mostera. Bai, mostera joan da, eta orain, exhibizio txiki bete ematen nahi da, orain Paraguayo jabetu da. Bai, orain txabai. 12 Eta, bueno... Orain dikatzetitua. Eta, ondo dira lagostu. Uste dut jabetu dela hortaz, bino? Bai. Orain ja, 9. Bai. 12 urdina gaurretik. Eta, orain ja, gauza galdatu dira zeharo, Hortxe... Atzea berriz ere, lekua inez, gero errematea errazagon bat bilatzeko, eta orain ja, bai guztuari direla urdinak, Orain... Bai, azken tanto goek. Bai. Orain guztuari dira, eta hortxe bantzizar dikoala ba, eskuinera, eta ongia egiala ba besteak ere, nik batez ere Ugarte mendia, gehiago ez dago jokatzerik, dena bueltatzen ari da. Oparitxo bat, antzizarara baten da. Eta orain aprobetxatu beharko luke Ugarte mendiak ez tokariko, bai, Hori. Antzizar ere erakusiz, oso ondo daula, oso bizkorra daula, eta hanketan indarra handia, daukala. Horrela eskuinetik joateko moduan, joan da moduan. Hortxe zaukan, tantoa. Oso zaila zuen hori. Bueno, tanto guzia danak. Nola atera behar zuen pa. Urdina gero itzan idia, Bai, tanto guziak urdin. Sartzen da asko jokoan orain Paraguayo. Nagusitasun erakusten du. Naiz ekarri Ugarte mendia, baizu buskeat. Rekarista ez ala zaten da moduan aida jokoan da, Paraguayo pelota harrapatzen du. Bai. Erakusten du. Pelotaria dala, pilota hori da, ez? Bai. Atzelariak. Indarra gehiago dugu duenak, atzera gehiago botzen du, eta besteak entregatu, eta aurrelariak. Orain bai. Abildadia balema du, bukatu. Sake boktiza oso, baina ongi, berriz ere bueltatu. Eta hortxe sartuko da, geria, justu iztoan ekarri. Orain fribolite, baina... Nonde ikatzen du, gitzari, fribolite. Zorak erin azten denean? Bai. Ez du guztoko, ez? Deja da, pixka pikera bezala bota du. Bai. Hori mano-manoan eta una zan. Gara batean Julian Retegik asko ikin zuen. Bai. Eta jotzen zuen eskerpeita eta lurrera. Baina mano-manoan, baina binekan hori otemaita arerio. Ondo-ondoan otemaita. Eta hau daukaten
gorputzen Prestakuntza, gogoa izaten prestakuntza, duten, jode. Gazteak eta prestatuak. Hoi da, bestea joan zaio, eta bueno, ez du aprobetxatu, eta balitu dio, baina. Hortxe, Karri nolapatx, eta tanto berriz ere. Eta haze buelta mandun partidu honek, latza eman dune buelta, Zema tanto da mazki? Behatzi eta lau bostanto hau beti gendu dira. Bai. Zagin lau gino urte, inguru urtetik, amartantu bai, gehiago. aspaldiko tantoa, danak alde batetik. Nahi dira, hemen beste dut. Jarraia. Bai, hori. Pues horrela ba, 15, eta ja, pues, emetzortzirako bidea, asko zer urbilagoa eta argiagoa, besteak ez dute aldatzen, gero pelotare aldatu dute eta nintza sematu dutela ere, pelota honekin, hemen gauzak zeharo urbin aldera ikusten dira, oso ongi jetxi du pelota, den aukera berriz ere Paraguayo, altxatu Ugarte Mendiak eta Kiston pelotazoa berriz ere, ez da jatuko. Bueno, ba, eta gure laguna Zepe Lozer, lauaren partidua sematzea ikuala, Asmatzea, de. Madre mia, ez dakit, azkeneko ez daukat apuntatuta. Horrengoan murua horma etxe izan ziran, eta azkenekoa, Ez da apuntatua, baina hauek izan ziran. Ez da ausartu. Mata irudita. Bai, Apuntatu gabe naukan, baina bai. Bueno, ja seiagatzen batzen ditu, ja, ez dakit, egin beharko digu, ez dakit, homenaje bat edo. Ez dakit. Bera egin joan, diru zeuro aitea. Baita. Olin, izango litzake, madre mia, igual. Ja, 4 hilabeteko txapelketa izan ondoren, baizu, beste ikusia ondoren. Bai. Ere, Uztailaren 5ean hasi ziketen, Bai. Arra da, 4 hilabete kasi osatzeko, 4 hilabete. Aste burutan jokatzen da, pues, 4 hilabete. Aizaroz, Latasa, Igoa, txapelketa. Eaman ez Txapelketa. ere bai, nuzimin da. Bai, eta nola baitere gogo horregin, ba. Zaguarako pestetara bitxkata emanez. Bai. Eta beste herri batek eskatuko balu, pues gustoratza. Bai. Bueno, eta hemen txe. Eta erresa, eramateko, zatik dena antolatua dago, pues hori. Bai. Joan ta Bai. partia egin. Ongi, baiaran ean behuzuela berria. Bueno, ba, hortxe, 18. bila, sake eskuinera, baina oso ongi Ugarte Mendiak. Sake horiek ez dira errasak izaten, eskuinetik etortzen direnak. Uston botea indu, baruan da. Eta berriz ere intentzioarekin eskuinera, eta orain kanpoan da. Lortu du, bere intentzioa. Haze buelta eman duen partiduak, nagustasun handia erakusi dute, bai. Egia esan, lasaitu dira, oso momentu txarra pasatu dute. Bai. Nik uste lauetik, ezken netzako behatzi eta lau edo ez dakit. Bai, lautan tonaldea bosteko egon da, eta gero horrela ba, joan diren moduan, eta hortxe ba. Txapelketa borobila, txapelketa ikusgarria egin dute erabat, eta hortik lortu dutela ba, garaipena bikain bat, eta hortxe ba. Joango era hitza batzuek jentzera, kasu honetan ba, Paraguaiok berekin erdera zaiberko deu, pixka bat, euskeraz ez du jakingo, normela da bezala, eta bilatzen ditugun, bikarten Benito datuak eta denak puntualki jartzen, pelotaririk hoberen eskatzera joango zera orain, epaiaz izaten duten, hortxe ba, ja bada etortzen zazkigun pelotariak, eta horrela ba, beraiekin egoteko, moduan izaten geran, hortxe Antzizar ikusten ari gera, hortxe hortzen zaigun, beste pelotaria jolta deu, Paraguayo, horrela ba, eta ginoa joan zaigun, bueno ba, torriko zaigu, Leister Antzizar, zorionak! Eskerrik asko! Garaipena bikaina lortu duzue,
partidua izan du momentu bat zuentzako zaila, eta zu guartzen zinean ezinetela gauza berdan bezala egiten ari, ez? Horrengatik zineuden nahiko kabreatuta pixka bat. Bai, hasiera eskaxa egin dugu, baina gero erdialdian hartu diogu buelta partiduari eta ez gara ateri. Bueno, txapelketa borobila induzue, ondia induzue, partidu guztiak erraztasun ondiarekin eraman, eta finala ere irabaztea torri zeate, bete-betean, claro. Bai, jendeak eraten zuen gu favoreto ginela, baina jokatu behar dire partia guztiak, 18 dire, eta... Gainera, final erdian apuro onditik etorria zauden, 17-13 galtzen da partidu ikeragarria irabazita, eta beak ere, bueno, lasai etorri dira, finalean sartu ilusio ondiarekin, da Ugarte mendiak asko aguantatu du gainera, Bai, azkenin dire urtea gaztegoa, baina asko jokatzen dute pilotan hau bebiek, eta pareja oso kompletoa. Bueno, Paraguayo, 2 fases ha tenido el partido. En el primero os costaba coger la dinámica y el resultado, 4 o 5 tantos por detrás, no era lo esperado por vosotros. Claro. Sí, eso, al principio, no sé, los nervios o así, nos ha costado entrar en el partido, hemos entrado fríos, ellos han entrado bien y eso yo creo que lo hemos notado mucho, pero nos ha costado, pero nos hemos metido y ya mejor. Sí, luego la dinámica ha cambiado completamente, Ancísar seguía dando leña, jugando bien, y tú, pues lo que esperamos de Paraguayo toda la vida, ese jugador incisivo, un pelotari extraordinario, con magia en sus manos, y has hecho unos tantos preciosos luego. Sí, al final eso, Iker ha estado todo el partido bien, y yo la primera parte, eso, un poco con más dudas, pero luego ya una vez que nos hemos metido con la ayuda de Iker, tenía más las ideas claras y muy bien. A gusto. Una pareja a priori de las favoritas y habéis hecho honor a lo que decían los entendidos. Esto tiene que estar, la chapela tiene que estar muy cerca de La Rioja y de la Malreca. Sí, ha habido así alguna sorpresa que esperábamos que iban a llegar a la final, pero aquí juegan todos y bueno, a gusto. Muy bien, y los técnicos también, ya os verán que tenéis unas cualidades innatas para la pelota y con un futuro espléndido, ¿no? Sí, eso, a seguir trabajando. Como quien dice, esto ya no vale, hay que pensar en lo siguiente y nada, seguir entrenando y disfrutando. Nada, zorionak gebi hori. Gracias. Hortxe ba, biak ere oso gustora, biak ere pelotan asko inez, eta benetan horrela erakutsiz bikaina diela pelotariak, eta joan beharra dagoela aurrera gaztea dira, eta gaztetasun horretan dikan, pues hortxe, gauza asko egiteko daudela, eta hortxe benetan gaurkoan garaipena lortu dutela favorito ziren bezalaxe, bikaina, eta hoixe hemen laugarren partiduak eman diguna, eta momentu honetan berotzen ari direla bosgarrenean, pues hortxe, juvenilak, partidu honetaz ere asko espero dugu, benetan Nazabal eta Artetxek ere asko jokatu dutelako, da zer esan, burua eta baita ere Ormaetxek, ikeragarrizko abiaduran pelota ibiltzen du Muruak, Ormaetxek dana bueltatzen du, ikusgarria partidua, finalerdietan jokatu zuten Salaberria nahien aurka, horrengatikan espero dugu pilo bat partidu honetaz. Orain, eten txiki bat eta Sarri hemen txegerala berriz ere bueltan. echar un pote o no?
Jokoan txalupak, zapatak guztiak gorputz osoa darraka. Neguko eguraldia dago eta uda oraintxe hasi da. Trumoiak sumatzen dira itxasertze honetan. Hemendik ikusten zaitut etortzen zaren moduan, beldurra ematen didaz ikusten zaitudanean. Hemendik ikusten zaitut etortzen zaren moduan, beldurra ematen didaz ikusten zaitudanean. Ondarraz beteta nago, nonbait txukundu beharra. Goitik behera guztia uriaren errua da. Haizeak erakusten digu bere indar guztia. Txipistak marrazkiak dira gaitzen bakardadean. Hemendik ikusten zaitut etortzen zaren moduan, beldurra ematen didaz ikusten zaitudanean. Hemendik ikusten zaitut etortzen zaren moduan, beldurra ematen didaz ikusten zaitudanean. Hemendik ikusten zaitut etortzen zaren moduan, beldurra ematen didaz ikusten zaitudanean. Hemendik ikusten... Hementxe, bai. Hementxe gehala baia, bosgarren partiduari esperon bezala, beroketak, lau pelotari handi hauek nola egiten ari diren gaude. Eta egia esan, asko espero deu, hauetaz horrela ba, lau pelotari bikainak nola esan goinuke, Nazabalek urte bat gutxiago, horekin muruari aurre egiten aurren saiatuko da, eta atzen, Artetxe ere jozale handia da, Ormaetxek ere lengoan finalerdietan partidu handia egin zuen, Salaberri Anaiaren aurka, 18-22 irabaziz, egia esan Salaberria atzelariak ikeragarri jotzen du pelota, baina dena bueltatzen zion, Ormaetxek eta horrela muruak aukera zuen guztietan, bere balia, bere nagusitasuna, eta bera joku handiko pelotaria eta esperantza handia daudela da berarekin. Badakigu Aspe gainean daukala, ikusten dutelako Asdoaiak mutil honetan baditula ba, profesionaletara joateko, eta horrengatik gaur espero deo hemen ikusteko handia. Hemen txapelketa honetan asko ikusi ditugu, gero profesionaletara joan direnak. Oandik gogoan dauzkagu, ze exhibizioak Lasok eman zituen hemen. Lasok txapela pareba lortu zituen hemen, kategori desberdinetan, azkenekoa Martijarekin, biak txapela lortu zuten, bia profesionaletara, eta, bi txapeldun, handi, kasu horretan ba, horrela ba, eta gero asko, Eskurdia, bera Joseba, aurtengo kartelak Joseba Eskurdia, 16 urte zituela, irudia deamie,
ilusioa zaukaten gainen antolatzaileek gaur hemen Eskurdia izatea, pues horrela berak txapela lortu zulako binakan, eta gero aitaren eriotzaren episio daiek, eta nahiko gogorra izan du ziren, baizue, asteazkenan urperatu, ostiralean jokatu hasi zioten, oso zakarra izan duzen ere, gaurkunean begiramentuik ezarrez dago pelotarientzako, eta oso kritikatua, eta pentsatu zuten antolatzaileek aurten Eskurdia jarriko diago. Horrela egitarauako eta pixke bat propandako guztietan, eta gaur hemen etortzekoa zan, bera ilusio handia ikin zion etortzea ere, baina pues hori, gertatu da, finalerdiak dauzkala hortxe daukala, bera Gasteizen, eta antxe, buru belarri finalera sartu nahian saiatzen nahiko dala Ez da gizien etorriko deren, bi pelotari bi aldugu zituela aspekoek, honek ez zaukala etortzeri bainan, esan ziren antolatzaileak, eta bueno, hementsi izango dira sariak emateko garaian, bi horrela hortxe pelotari aspeko, seguro baiez, batez ere ilusio handia gaztetxo egiten diote. Unei asko egiten diote ilusioa, holako pelotari bikain bat, pelotari dagokionean goian dagona, eta telebistaren bidez ikusten deguna erabat, horrela hemen izatea sariak ematen. Eta bueno, horrela zan da bezalaxe, espetazio guzia dana, hemen ja ikusten ditugu, 18 urteko motilak, eta ja, hori, enpresak eta gainean daudena, ez da gaur begiraleik hemen badagoen, igual behar badabai, bakarren bat etorria, bizke bat, horrela ikustera zenbaten ainako jokua erakusten duten, mutila hauek hain zuzen. Eta bueno, haber zer erakusten diguten, horrela ja epailea, kasu honetan Alberto eta Mikel, berriak ditugu, partidu ontarako, eta hortxe beroketak eginak, 7 den gutxi, eta hortxe kusin behar zer ematen digun, asko espero deu partidu hongatik, pixke bat favorito murua esaten dute, murua Ormaetxea, Ormaetxearen segurantzia eta muruaren abiadura pelota ematekoak desbordatuko ote ditun arerioak, baina bueno, arerioak ere txapelketa borobila txarpet egina daude, eta ez dionea etorriko, atzalde pasatzea. Baizik eta ilusio guziarekin, txapela eramateko, badakit Betelu aldean ere kieragarizko ilusioa, dagola gaurkoan, txapela ara joangote dan, eta, bueno, Betelu da herri bat, momentu oso ona pasatzen nahi dana, oso bolada bizitzen nahi dana, pelotaria sotil, uste daukate aurretik, Orain Azabal, Pamendi, pues bai, Betelu egia zen herri txiki bata, Lareun bat biztailekoa, eta momentu zoragarria. Ari dela pasatzen, oan dela atzeatu beharko inuke 50 urte, 50 lasatarrak edo, pelotari famatu bat izan zilarik. Bueno Nazabalen sakearekin, hasiko dela partidua, hau ja, 22 da, sake bizkorra, gehienetan bezala muruak argazta zunarekin bueltatu duna eta bueno, Artetxeren pelotazoa, Ormaetxek, lehengoan Salaberriakin egin zuen bezala dena bueltatuz, hasiko zaigula Lau pelotari handi daudela kantxan eta ikusteko eder bat, eta parekatua balen bada, jendearen gustoko izateko, ala izan dedila. Lehengoan esan dizueten bezala Salaberria nahien aurka, jendea zoratzen onduzan, ze partidua egin zuten hemen, lehengoan ikusile zuten moduan, beste arretzago izan duzan. Nazabal eta Artetxek nagusitasuna Izagirre eta Figuerogari erakustitzien handia, eta horrela garaipena nahiko erraza lortu ere bai. Aber gaurkoa, nimiziko tantua, launtzera, beti bezala sartu da murua, baina gora gontzaio, eta hortxe ikusten behar pelota ere aukeratu dute sakea daukatenak, txalpak horrela eman dielakoz, aukera hori, eta hortxe sake berri bat,
berriz ere sartu dala ba, eta pelota zu ikeragarri luzea, 8 pasa botea ikiazi joan, baina oso ondo ekarri duna ba, eta horma etxe goriez. Hori gehienak, ateatzen ditu mutik honek, baina 8 terdian, horrela baia, Paeta kontuan, pues hori, ezinezkoa zan, horrela. Eta, bueno, hortxe jende berria ere kolokatu nahian, egusteko, eta antolatzaileak atzean, hauek pelotari hauek atzea botatzen behi dute, behatzi tardira, eta lekua behar dala ba. Berriz ere sakea bikaina izan du da, bai errestu ere, eta, bueno, oso atzean ari dira pelota jartzen, oso atzetik ari da Ormaetxea, oraingoz erantzuna ematen, eta, bueno, osala jarraitzen dute. Eur batean, eta hortxe, oraingoz nagusitasuna, erakusten pelota honekin urdinak, eta hortxe artetxe eskuinekin jarri nahi zuen, baina ezkararekin jarri beharra izan du azken orduan, orain ematen du bizke bat, gorriak nagusitzera tantoa pasatzea erote dauden, hortxe muruanen ezkerkatzoa, majoa, 8. kuadroa, artetxetzen dortik ere, eta oso bizi. Hori aipatu dugu, aurtengo txapelketa hontan abiadura muruarena, handia izaten nahi dala ba. Murua ia dagoeneko, txapela lortua da, hemen Garzaunen, dela 2 urte, eta jarraitzen duela ba, bere gorakadako, gorak. Beti izaten duguna ba, pausoz pauso, baina beti. Gorakada hori pelotariak egin behar dutela ba erabat, eta hortan dago murua bere gaztetasun indartsu horretan ere. Hortxe ba, sake bizia, eman beharrekoa, usaten daulakotan, baina behi da guantzaio, berdinketa eta dena biak. Markadorei begira garrita. 22-22. Pelotariak baten diren berotzen. Pelotan ere ongo da, seguro, aldea. Aukeratu izango du muruak pelota bere gustoko aduna. Eta horrekin, etegina, atera nahiko diola bat dudarik gabe. Ekarri du Nazabale sartuta. Xapara, joan zaiola ba, eske bat beitik sartu da, nahiko zaila pelota izaten da, hortik gorantz horrela eramatea, eta behi da joan zaio. Xapara, pelota aldatu, eta Nazabal, joango dala ba, sakatzera, eta kasu honetan, 4. tantoaren bila, dala ba. Bueno, bandikan pelotariak berotoko gabe daude erabat, eta zaleak ere eske bat behotu nahian. Horrela ba, txokoan utzi du, txokoan gelditu da, murua ere, baina alaita guztiz ez dula ba. Txapa gainean pelota jartzerik izan du, eta horrekin hortxe bat, lortzen duela ba, beste tanto bat. Eta zakatzera berriz ere Nazabal. 4-2, urdina gaurretik, eta erakusiz, bikoteak, zerbailekatik iritsi direla ba finala ondira, eta pelotan oso ongi egiten dutela. Sakea sartzen da, eta launduz murua, baina eskear uzten du ere, eta arriskua berarekin du, Nazabal erraz sartzen daragoz pelota horietara. Orain murua lekua ingo du, 8raino, artetxek ekarri, murua sartu indazkar, Nazabal ere bai, hortxe daudela ba. Atzea sotamanon joaz pelota eharra artetxerentzako, izke bat horrela ba eskuinaldera, eta gurutzatu bat ederkin. Eskuina batentzarako hori da pelotarik egokiena, ez? Torleikena ba, eskuinera, 4. kuadrora, eta oso ondo gurutzatu du. Eta baita jotzen zuen momentuan, Ormaetxeren ezkerrak ez du laba hori altxatzairik izan du. Hoxe ba,
Hortik beste tanto baten bila. Isto-istoan ekarri Nazabalek, baina gaiztoa jarri. Atzea Ormaetxek. Bueltatzen du, behatzitik Artetxek, berriz ere hortxe Artetxe, murua sartu az pelotara, Bizkor, ezkerkatza harra emanen, 8. kuadrora. Hortxe ba, orain urdinak ematen du, nagusitasuna tantoko harturi daukatela. Barkatu gorria, urdina kolorea Ormaetxeren kamisetagoak eramandik, horrela ba ekiokaziora. Hortxe ba, berriz ere atzera. Hortxe sartzen nahi dira, jokuan bai ari dira laba, sartzen pelotariak, berotzen ere bai, lehenbiziko tantoa gorla izaten dira, pixke bat sartu nahian jokuan, partiduari pulsua bilatu nahian, baina orain ja bai lau pelotariak, seguru bai ez izarditzen hasi direla ba Bizkor, eta sasoia, eta daukaten abelezia eta doaiak erakusi nahian ba, gaurkoan hemen final handian, xapela dago jokuan. Eta hortxe ba, oso pelota Bortiza heldu da berriz ere. Txokoan egin nahian, harrapatu, muruak, gazteo egarrapatu egin behi dituzte. Pelota azkar, berriz ere Nazabalentzarako aukera harra, atzea jotzeko. Bizkor heldu da, ekarri. Ormaetxek eta ekarri da tanto. Pelotak hor egin du. Bueno, ba, hortxe leia galanta. Horrengo 3 eta 5, sakeak 3, errezkoa 5. Eta, a ber ba, nola di joan partidua aurre. Horrengoz paretasun handia ikusten dugu, minixiko tantoetan igual behar bada pizke bat abilezia izan dute. Urdinak tanto ato beste egiteko, baina ematen du gauzak berdundurik daudela eta Ormaetxe ere bera ari dala ba. Pizke bat egurra ematen, ezkerkatzoa harra orain. Hortxe pelotan bi atzelaria sartzen da murua lekua inazenean, txapa ondoan, Bortitz. Hortxe bildu egindula ba erki Ormaetxeak. Gera garizko pelotazo Artetxek, baino goiko burnia jodu. Goiko burnia jodu eta horrela tantoa beste aldea. Oaten dala ba, hori du arriskua. Pelotazzerik ederrenak eta bikainenak eta hundienak, horrela ba jotzen dutela goi hori, burni hori, eta disgusto hala, izaten dula ba hori gertatzen zaionak. Hortxe ba, sake bizibet, partidua pare-pare, justen da, dagola, murua pixke bat jokuan sartu nahi da eta lekua egin nahian. Oso ongi biltzen du hortik Artetxek. Bizi-bizi Nazabal ere, baina boleaz ondo eman dio, ezkerkatzoa berriz ere burni ondo horietan, baina goingoan libratu da. Artetxerena. Arra ezkerra, Artetxek ere. Hori ez du ezer balio Nazabal, dejada horiek ez dute ezer balio. Eta orain, tantoa muruak, bere ganatu maian nahiba. Gutxitan galtzen du ba, mutil honek, Ormaetxeak, gutxitan. Baina, oraingoan, hortxe bera joan zaiola ba, eta 6 eta 4, suposatzen dula ba. Tantu honek, eta bueno, sakea, pelota, eta bueno, berriz ere, hortxe ba, Nazabalek sakearekin hartu nahian. Partiduko
lehentasuna eta gaitasuna ere. Partidua espero ginen partidu lehiatu izango zala ba. Oraingo ez ditu ikusi kantoak oso doktore horietakoak ere, eta orain ere Nazabal behar eztan jokua egiten, tokira bieltzen, eta hori da. Eske bat hau partidua bizkorra da, partidua handia da, partidua zaila da, eta eske bat neurri beharrekoa ba, jokaerak. Sakea beste aldera bueltatzen da, sakea murua gartzen du, eta egusin behar ba. Zenbeteneko etekina, ateratzen dion, bere sakeari, bere pelotari, ondo eramaten du, ez du gurutzatu, nahi aina, eta horrek egin ezerio Nazabalei aukera bueltatzea pelota. Erra ezkerkazoa, Artetxek, bai ere pelotazo bikaina Gomatxeak, hortxe ba, gantxo galanta, gantxo bikaina, zeina markadorean jartzeko balio izan duduna, eta hortxe, berdintasuna. Momentu honetan, aurretik azizkioztik, ibili dira, hortxe urdinak, baina orain berdintasuna, etorri zaiola ba partiduari. Sakea bikaina, sake bizia, zaila eraman du Nazabalek, eta orain oso urruti joan pelota, Karri Artetxek, oso pelota zaila eraman du, hortxe muruak nagusitasun hori aurrean orain, legusi nahian, eta hortxe ba Artetxerentzako pelota, oso zailtasun handiko pelota, eta balitu indiola ba, Nazabalei ez du gurutzatu, eta ez gurutzatzea balitu dio. Askotan pelotazoa oberena, edo botatu baino, baliotzen dula ba gaizki jotakoak, eta goingoan ala gertatu da. Tantoa, erdira, pelota dalakos. Bueno ba, hortxe ura bizkateatera, ondoan dauzkaten nen instrukzioak hartzera, pixke bat non dauden akatzak, non dauden zuloak, non dauden pixke bat okarrak zuzendu beharrekoak, pelotariak hartzen, hortara etortzen direla, eta hortxe bat. Ikusten ari gera, Nazabadaren aita, pixke bat esaten, nola ikusten ari diren armarrietatik partidua, eta, bueno, oraingoz lehiatua, eta pronostikorik gabekoa, esan ginezake, dagola. A ber, ba, hortxe Nazabal sakatzera, tanto pare baten lizentzia lortu nahian, estudira mengo ezarrak, ikera garizko pelotazoa, baino Nekarri. Ormaetxeak hortan erakusi zuen lehengoan ere, eta gaur ere ekartzeko abildadea daukala ba, berriz ere hortxe ba Nazabalek, aukera, atzea jotzeko, Ekarri, muruak lagunduz, hortxe atzelariari eta balitu Nazabalek probatu dulako, Nazabal alegindu da, eta Nazabalek txapara jodu. Hortxe horrela ba. Eta bueno, sakea bueltatzen dala. Egia esan pelota aldatzen dute, pelota beraien ustez hartzen dute, eta tantoa areriontzako joaten da. Hori askotan ikusten dugu profesionaletan ere gertatzen dela ba. Ara gantxoa muruak, Nazabalek altxatu, aukera aprobetxatuz, Ormatxeak, Artetxe bere ezkerra bikain hori erabiliz ondo atera,
defensan, Nazabal, eta berriz ere, jarraitu egin behar ba, jokuan. Tantoa, bilatu arte. Aurren badai zute pasatzen da, arriskatzen dunak, pues hori. Gero, kaltetu ateratzen da. Eta hortxe ba. Berriz ere, Nazabal sartu da hor lehian eta Murua nagusi. Murua eginagoa guztan dugu, pelotaria ere, aizu. Eske bat horrela aproitxatuz. Nazabalen aurrean deskudu guztia da. Eta naltakorean aurretik birala ba gorriak, 8 eta 7. Hortxe ba giatzen da. Arraiun. Juistu-juistuan ekaritu ormatxeak. Eta tantoa edarra indu, kasu honetan ba Nazabalek. Eta berdintasuna, zortzina, markadorean jarriaz, eta bueno, pues, ala uste ginen alde aurretik, eta ala diko alaba partidua esan behar. Benetan, hortxe, zalantza nahiko, korredorea balaude, gauzak berdin, birua berdin jango litzake, pentsatzen dugu. Justu-justuan akarri, hortxe ba pelota berriz ere 8 aldera, aukeran orain Artetxek izango du, azkarra bikaina horrekin jotzeko, pelota fronti eserdian bizkortan da. Kanto eman dute. Edarra, kantua, zendu balen bada. Egia esan arriskatu du asko, txap, eskuineko marra oso gertu zuen pelota horrek, baina horrela garaipena bilatzeko tanto olako asko behar izaten direla eta buelta, berriz ere, 9-8. Iztin aurretik Murua eta Ormaetxea, orain Nazabal Artetxe. Bigarren botean, pelotak ez du kasi boterik ere egin, eta orain bitanto aurretik harriko direla ba. 10. tantoa izan du da, eta hortxe horrela ba, lortu dutela bitanto desiatzen diren horiek, batetik balen bat zuza, beti bat berdin du, bigarren horrek beti ematen du. Halako alderdiotatik joan oteleiken Nazabalek pelota ustokoa eta Nazabal sake berri bat egitera joango dala. Hortxe sake buelta gehienetan saiatzen da, Murua sartzera, oingoan perfecto ateratzaio. Da, justoan iristen dan txapa gaineko, eta bere alaba Nazabalek ez du alaba, pelotori altxatzerik izan du. Hain pelota bera iten duanean ba, mutilak, abilak eta azkarrak eta indarsua daude, baina hain bera iten duanean, ez du laba inok hori altxatzen, egia esan. Bueno, mentxe gaudek, partidua estuazik. Estu? Bai. Zaldu Murua nausitzen. Ez. Aiba, besteak nor badela. Bai, besteak txapelketa harra indutela. Claro. Hortxe, Hortzeko eska. Hemen. Zerbait jengatit daudela finaldean, ez? Zerbait jengatit daudela. Era bat zaudeko laxe, bat egiten du, besteak egiten du, eta beti horrela, bai. Ez torna usitzen inor. Ikuslean zato behola, eh? Bai. Berdintxu batea. Bai, Orduan, zarekin.
besteare aurrelariak saiatzeitu, baina... Claro, bortxatu zenditzeu eta saiatu behar dik eta... Atzelarik oso ona biek ere, Bai. Biek oso ona ditu eta partidu, Uste zula sartuko zala. Hor esperoan zeon. Orain komedik, atzelarintzarako, sartuko da Murua bizkor atzera. Oka sarre zaudek elkarrekin, Bai. Nola haide jokatzen. Horrela Uiztoan aiatu da ormatxea eta ezin eman pelotarik asina Zabalek eman dio eta aurrera zeitzen du, tantoak. Ezkerra harra du, baina oraingoan aldein dio. Eta horrek suposatzen du... Berdinketa. 10. tantoa eta berdinketa. Hortxe ba. Nahi etzuela, estorbatu izan behar dio, baina kasu honetan intentziorik gabezan, garbi dago. Bueno, eta goldiak eusten, nolapakia eta ze konten gauden danak, ez? Ez dala ba... Euri pixko matari du, kanpoan, Oain ez, momentu honetan ez, bino haritu du, bai. Nik ez dizumatu, bino ikusitiak. Baina, Euritakoak ikusitiak. gabe eta xuxi botatzen egin, ez gara bustitzen ari bat ere. Ez. Bai. Zorrela ba, zalantzaz beterik etorri gera. Bazkal ondoan. Guzti egon behar genula, bueno. Botako lukela. Botazala amaitzen danean dana. Gauan. Lasaiaren botazala. Hortan egin dut. Bai. Izan ez ere ura behar dala esate dute. Bai, ara esate ditek. Eskaxi nahi dagoela. Bai. Espaldikan ez erre botagade badabileta. Ia azaroan sartu bera. Orain euri falta nabarean. Elurrak egiteko garaia dira hauek, garai batean. Ontsuak ez jo arkitu. Ez. Aurten ja frakasoa izango da. Bai. Madrildik eta inguru aitatik de la Sierra Madrileña. Zer, ontsuak? Bai. Kontu bateazak. Merki izateko harra goi. Joan nahi. Erki, preziatu izango ditu. Handik erretako, alban badia. Bai. Ara, pelota zondia Muruak, artetxek ekarri, eta orain aprotxatuko du, ez du aprotxatu bat ere. Hortxutzi du eta hortxuz egon Nazabal. Orain gantxoa. Justoa Nazabalek ari orain ormaetxen zarako aukera. Orain gora. Nazabal hortxe sartua zabilen, buru belarri eta etzai ondo atera. Gora botatu. Gustoko tantua, Murua eta epaiak ikusi. Muruak ero paritu dio, pixka bat, alditxo batean. Hortxe, tanto rebelde xamarra izan da hori, eta zeneako, pues... Horrela, hoaindikan gaztea da ere, ordaindu behar izaten ditu, bere Gaztetasuna ordaindu. Gaztetasunak ere baditu olakoak, batzuetan ordainduen behar gibeletik. Egiten dituzun okerrak. Adinetik behituta ematen dena ona dela gaztetasunetan. Bai, ematen du. Baina... Ez du asematzen Muruak ere, txokora botatzen du eta txokoan espeatzen dio. Hala besteak ere, hala oparitu. Orain bai. Oso ongiatea zaio. Orain bai. Muruak ere uste baino gutxiago, altxatu du pelota. Ez du altxatuta, ez du kendu. Claro, era bat. Eta hoek ja badute olako abildadea badituzte. Bai. Baina, saltxatze egin. Berriz ere berdinketa. Amika bakatu. Amikara, bai, berdinketa. Era dolaxe da mien, parti uzie. Era berdinduz, bi tanto lortu nahi dituzte, eta ez diote lortzen bat abesteri, eta horrela, ba. Txotx egin dio, eta bai. Ezin iritsi. Hortxe ba, 12. Eta bai, partidua dago. Pixke bat pronostikoetan Murua ateratzen zen, favorito. Behar bada berein abiadura pelota emango zion horrek, baino, gauzak estu dira hemen.
estudira. Gure asmatzaileak ze esan du horrengoan. Bai, ala esan zuen, bai, murua pixka bat. Bai, Txingatik behalak usten zula berak. Durgarria baita, bera gabiladura ematen diona baino. Gaur, oingoz, ez du... Ez da komodo, ez da... dago... Argia dago, ez dela nauzitu, berdin dizte? Ez du bere lekua bilatzen delakoan, Aiba, hora, ez defensa, Ze guztua sartzen den pilota. Gehiei. Mozkortu esaten dute erderaz, mozkortu inda. Plaza txikitxoa, plaza txikitxoa. Bera nahi zuen, eta git. Endia eman, baino sartu zaio pelota gora, eta... Bueno, pues hala, berdin zeitzeko, eta emozioekin jarraitzeko, eta... Bai, limixiko partidu ezkeoztik besteak, nahiko... Beste berdinketa bat, horrekin. Nahiko hau dukon dira. Horrekin beste berdinketa bat. Zazpiak eta la orden, nahiko... Bai, nahiko partidua dikoazte, bai. Orduan guaz. Bai. Orduan. Ja. Zenu sartuko zala ezkerarekin, pertasun luzea da hori. Hala, ze doaiak, Karrin behar, beste bat. Ez. Ona iun. Ba, espada eskatu. Bai. Larri iun, baina ona. Hortxe berriz ere tantoan bizi sartuta. Arte etxeren zarako, ezkarra ingartzen da, bila guztoa, Ezkarraren seurantzia handia ematen dio. Arra, pelotazoa, bizkorrak, formatxea dena bueltatuz. Ikusgarria. Ikusgarria. Nik egolagotan pentsatzen, eskuinan Tokio gehiago daola, eta gaina gurutzatu egin da, nio ingoan matematiko botatu. Txapa gainean. Normalean utzizke oltu xamar harrapatzen dute, hauek, Bai. Baina, hoi ezin zen harrapatzen. Botik ere egin da. Potik gabekoa? Txapa gainean eta potik gabekoa? Mairu barren tantoa. Eta bueno, Olago hozek eskatzen du. Xapela daude jokua, da hemitxe. Berdinketako olago hozek eskatzen dula. Bai. Olin. Arriskatzen dute eta... Oso... Bueno, abiladia badute, eta zenbat gauze, ongieta. Polita. Jendearen txaroko ikusteko ere eta... Txalo batzu botatzeko la, gustora. Agara, beste bat. Txatu du. Falla zan, Galdua zaukan lekua eta... Pelota zonbia da hori ere. Oso ongi. Hormatxeak atera du. Erra lana, beti bezala langile bikaina, eta aldunean eman, da... Serio eide, ez? Lauak oso serio, Oso ondo eide. Burua launtzera, sartuta. Berriz ere airea sartu beharko du, bai. Hoi bat zen, Beste bat. Zorrotza da, oso ongi. Ara. Bida. Oso behartu izabilen, burua. Hoi tanto landua, Aurrela ikenu egin, besteak ikaratu, atzelaria sartu, eta aurrean utzi. Guzgarria, izan du da. Pare bat, bida. Kostaikin zaie pare baten abentai hartzea, kasu honetan hartu dute. 14, 12. Oindik. Zer martxartzen duen honek. Bai, hemen oizaten da alegina, pixkaleku nahian. Bueno, atze horrek ere aguantatzen du, pixke bat. Hortxe antolatzaileak, lekua badagola hortxe osanez. Claro. Gainagoan pelotazon bat joango da horrea eta gauzak. Komplikatu ikin dira. Eta hobe da, aurretik, zetik, gero, pilota faiatzen duenean, ja ez du gueltik, eta aurretik hobe. Denetan egon behar daukezue, nito. Denetan. Aiba, berriz ere... Denetan, zaila da. Aurre ikusizkio, pues bueno, saiatzen da, ez? Hori da. Bueno, 15. tantoa, eta... Badi. Horrek esan nahi du, pues, urdinak... Guen tartar, bine, badizte aurrea. Eta... Hor sake pare bat ere gortu zazkio, paita kontra oktan ormantxeari, eta... Hortxe, larri... Pronostikoetan favorito murua balen bazan. Eskuña. Eskuñera, eta lukela, eta jatzen hori. Orain bai,
Orain bai badala abentaia de xente dala ba orain, 16 eta 12. Oain diko oita bira da, eta oain di badago tartea. Baina, oan arte tantoa batera, bestera joan dira, eta orain lau bapatean. Asi die, bai, asko da. Lehen hau banaka, eta bat alderdurako txera, eta orain lau dena batera. Hemen momentu luzitxuan bat muruak ez badu lortzen, partido honek urdin kolorea hartzen ari dala. Aiztingoan, bere buruakin atzerretzegoen. Bai, hortxe bana Zabal, sake berri bat egitera, sake bortiza berriz ere, baina ongi. Zaila zan, ez, pentsa? Oso zaila. Pelota zondia berriz ere. Eta aiatu inda murua. Ara, ze tanto bikaina indu normatxeak, Defensa ere muruaren alako izan du da, pelota hartara iritsi. Eta hortxe eten berriz ere partidua. Denbora eskatu dute, lasaitzeko bizka bat, eta... Minuta 6, pelota pentsatzen dugu aldatuko dutela, eta hortxe. Buelta ba, eman aian. Buelta man partidari, Saiatu beharko dutela, zergatik gainakoan, tantoa beste alde eroitzen joaten badia. Bai, oen hartu bidea ez zaioteko meni. Hoi da. Bueno, ematen du soinu pixka bat euriaren ade badeula. Bai. Eskon bat izatea. Atze hortan movimentu etzu badira, guardazulan bila, eta izatea dugu dien. Ematen du eusten diotela. Ze poza. Eske txabelketa guzia dana hemen egin eta badakigu latasako frontoia ba espada. Bai. Itzartua daukagu latasakoa baina. Lau meneon eta nime dihun behar izatea finala jokatzea. Bai, orainko plantamentua ja da. Behin gertatu zan, Bai. Lurra, ze hotza. Hainbeste hotza aspaldion pasatu. Orain negua garina peirira, eta urdun santu duzietan zan, urdun ere, bueltan zan. Ikur urten zen. Da, lurra botatzen, da, aikotza, latasako frontoian itxia, ala ere, kaz, azkeneko parto. Larre kafeateko herri ziaten, gainagoen enumen amaitzen. Frontonak hotza diela eta... Bai, ibizketan da, kaz, hotza. Paretak lodik eta hartzitek, kanpoko temperatura zeditek eta hueia ez dituk usten. Bai. Esate izute egia, bagarro matei eskertu nion, bagarro matek etzian kafetxo batekari, bero-beroa. Da, nekauen. Satunikoan jokuan. Apuntazen du. Bai, beti goan egutzen dut. Ui, madre mia, ze izan duzan. Gero danak etorri ginen honea gartzauna, sariak ematera, saria banatzera. Opamena bikaina. Gaur ere alaiun persatuan. Zerbait egetatzen bada, ara joan jokatzera, baina sari banaketa hemen egitea. Aguantatzen nahi da, bosgarren partiduan gaude. Amirutan 6, sarkeak amiru, errestoak 6. Ara, errestoa, por cierto. Hortxe. Ai, falta. Bera, eta iritsi, txapa gainera. Ez da iritsi. Eta, honetxeak motile honek etzuen, lenguan bat ere galdu, Salaberriaren aurka peloto zaharrak emantzizkion, Salaberri atzelariak ere eta dana bueltatzen zizkion, dana bueltatu. Gero muruak ere, azken txampan tanto atzu bikaina egin zituen, da haiek ere hemen ondu balie gaur etzan inola harrituko, Ze bikaina bikotea egiten alaia, bizkia gainera. Hemen zien, aiztien ez dakit orain ez dut ikusi bino. Bai. Gero, saiatuko da, murua. Eta orain Urmantxe aurrera joan da. Artetxe hemen esperon, zegetatuko zan. Eta hortxe, ara pelotu zo. Urmatxoak eman diona, Artetxe defensan, iritsiko da. Berriz ere gurutzatzera dikoa da, ekarri. Eta aukera guzia da, baina hori ez. Kantua bat zan, hori ez, eman zan, Oi, buruaren zarako, zerra ondia dira horiek. Gainera beharturik zaude, mazazpitan mairu zaude, Orain Zabar aukera, eskerarekin, erra pelotazoa, bolea defensan, hori berriz ere beste realo bat, handik,
Bi kaia izan du da. Esaten du Ormaetxeak Irri mandik keinua. Buruak arrilleta gelditu da. Bestean joerarekin, nio beste pilotari zeinu. Nazabaleko pari galanta inazegon. Ormaetxeak oso garbi ikusi du hartuta bota inote duen, baina epaileak ez dute horrela ikusi. Eta boleon bat izan du da. Hoi oso zaila da ikusteko. Zeineka sematzen du hori. Bera jaingo du. Bera jaingo du, ez? Pelotaria eman dionek. Ez dakit jakinen du ez? Zergatik bera jokuan dago eta indarrez jotzen dio. Nik hori ustete. Zartakoa eramana oso zaila da. Eta gaina eskua esaten da beti, ez? Pilota ukitzen badu burutik atzera, orduan da bolea. Bai. Eramana. Baina nik uste ematea gondala. Hortan ematea jaun da, eta nik uste... Ona! Diarena bada hola xeiken dula, Ezin altxatu muruak eta Nazabalek aprotxatuz da orain bai, ez? Baina defensi de gente, meretzi tamairu. Bai, ja puska bada. Bai, partidu nahi buelta mateko ogozo sendoari dira. Zaila. Pino egin dezakete, Buruak. Ona di, jokalari ona di, beharko luke. Baino. Eta, amabi arte berdin joan die. Bai. Hor, demosatu da, eta momentu hontan beste ataude jokuan. A ber, hortxe ba, emeretzi tamairu. Nazabal da artetxe oso sendo, oso ongi pelotan, da sakea tiza eskuinera, ongi. Ze zaila izaten da hori ematen. Propio, sakatu du eskuinera. Bai. Baina hor matxea ongi. Gergia ondo sartuz da. Hala, defentsan murua. Txokora, bate balioztun pelotazu. Txoko horrekin oiko medik izaten txue, Bai. Eharra pelotazua, muruak. Eharra pelotazua, baina, ondo. Nazabalek, ekarriz. Horain Nazabalen zarako aukera, gatzea botatzeko. Hortxe eskarrez aterako du matxea gondo. Artetxen zarako pelota txokorra bizkera bildu nahi zen dudu. Nazabalekora. Hortxe defentsan ongi matxea. Kanto berri ba Nazabalek. Bai. Elegante. Ez da batea sematzen ari, morua. Erraztasun handiak ematen nahi da, eta Nazabalek. Arpatuta da, gelditu da bera, paeta kontran, eta besteak aprobetxatu du. Bi paeta bota, eta ez zuen derrigorrez ederki bota berrik, baizik eta bota eta kitxo. Bai. Ez Nazabalek egia esan daukan edadeako aprobetxatzen nahi oso itxura da, aukerak aprobetxatzen nahi da. Oso ondo ari da pelotan da. Eta aurrean joateak esaten duguna beti, ez? Bai, claro. Suertea behalde. Hortxe basake berri bat egitera, 30 eta kanpora joango da hori. Ez gaur, ez gara ikusten ari. Murua ikusi deuna guanain arte, areriok ere izango dute, kulpa edo izango dute. Gainera, gutxienez, akatsa bat zepelori alpatzea, ez? Bai, bizikoa. Hori ere, ez zidu, horrek. Gainakoan ja, bueno. Akau. Kategoria gehiagoari izango litzake, ez dela. Hori, konarota batez, bai, azkeneko. Kantoaren bila, Nazabal eta Artetxe, joango direla. Hortxe utzi indi Ormaetxeari, uste nun bera umurua sartuko tezan. Orain atzera, Artetxe oso zeuro hori da, baina ez, ondo arrimatu da pelota, kanto indu eta hortxe Nazabaleko txamaitu nahi zuen. Ez dut esango itzori itzaio gustatu Benitori eta. Oizan ningo, una frivolite total y absoluta. Nahi zuen amaitu, nahi zuen amaitu eta gaizki atera zaio eta aprotxatu dute gorriak
Hortxe ba, espentza pixka bat izateko. Eta 34, partidu oso zaila garri zaie. Oso zaila daukate, baina bueno, beti espentza pixka bat. Ez bai saiatzen, ez zinezkoa. Jarraian zenbat tanto indituzte asko, beste. 12 berdin. Bai. Eta geroztik. Hortxe ba, Nazabalek aukera uzia danak orain ere. Ara, Burnia. Hortxe bile behar zula baga behin egindanak eta atzeneko joindu. Bueno, ba, 15 tantoa. 15 Zakea, eta bueno, azkeneko partidukoak ere ikusten ari gera. Prest daudela, sartu nahian. Esan dute, aldontzinek galdu indula, eta bailako finala. Nola etorriko da? Galduta heldu da. Pues hau irabaztera, etorriko dara tope, ez? Pentsagetu ginezake. Baina, bueno. Hala etorri behar. Baina, bueno, gusin behar. Sasoian etortzen den, da nola etortzen zaigun. Hortxe aukera uzia dena muruaren zako, tanto txokoan. Ogi. Hortxe ba, 6. tantoa, eta bueno. Bolita. Gauzak, hortxe ba, eskeat ez dutea, karri lezakie. 21 eta 13 dana galdurik zaukaten ikusten zan garaian, orain, eskeat, hurbiltasuna ikusten dela markadorean, eta horrela sake berri den muruak. Berriz ere aukera tanto gitiko ez utzin dio kasunetan Ormaetxeri. Artetxeka altxatzen du. Hortxe ba, Nazabalek atzera. Ormaetxek leku egin nahian. Pelota zaila atera du ezkerretik. Artetxek muruak moztu. Aukera muruan entzarako. Sokora berriz ere. Hortxe Nazabalek ora. Ormaetxek hartzen duela bat pelota, Artetxeren zako ona, eta Artetxere ara pelotazoa, Zorziaren kuadrora, horrela babi alduz, berriz ere ezkerarekin, berriz ere atzean pelota, baina sendo, Ormaetxe ere bai, baina muruak atzeatuko du, atzeatu nahian bai, baina hortxe eskuinera galdein dio, hortxe ba Artetxek ekarri, muruak aukera berriz ere, ez du ezer egin, eta orain lanak Ormaetxen zarako, baina ekarri Ormaetxeak. Tanto. Nazabalek lehen ez du ezer egin, baina behingoan bai. Behingoan ederra pelotazoa, ederra eta bikaina amaitzeko. Eta hortxe ba, joango dala ba, Benito, datu gehiago hartzera, zein pelotaria izango dan horrela ba, obedena, eta hortxe zaleak zorionak emanez, garaipena lortu dutenei, horrela ba, gertatzen dala ba beti, eta hortxe ba, elkarrizketatxo ba egitera joango bera, ja pixke bat atxeden hartzen duten, arnaz hartzen duten, eta ikusgarria, bikaina, bikotea egin duten pelotariak zoriontzera joaten geran. Hortxe Azpeitiarra eta Beteluarra hain zuzen dirala ba. Horrela, hementxe dauzkagu, ja pelotariak, etorriak, eta berai egin joango gerala ba. Hortxe, kamara bideratzen zaigun eta hementxe dauzkagula ba txapeldunak, zorionak. Eskerrik asko. Zoriona Nazaba. Asko. Latza partidua induzue, benetan Artetxe zu hasitaka hortxe haituzea. Batzuen defentsan, egin behar bolen bat zaina, eurre ematen ere bai, eta gaur behar bada partidu gobena txapelketa goi gole induzue. Bai, esan azeratien bilo oso zentrautu azia, eta bai, gero ere ez gehan nekeuta, pareja honen kontra partidu zunzier jardun berda, eta irabazita guztua, bai. Nazabal ikusgarria ondu da, noizimen egin behar izaten dira frivolite, horietako bat beste, baina tanto ikeragarri dituzu eta zoragarria partidua Nazabal. Bai, guztua, hasieratik bik konpenetaratuta eta bik ongi, guztua. Eta bai, hola junezko dekara dijoanen partidu, errexagoa da, tanto eta bukatzea eta dena errexagoa da. Binaino, estu ziren bazarrak etzinuen tanto bat besterik ere abentaia hartzen eta horrela baz, zalantzaz beteri ondu gara, baina gehortik aurrean nola joan zeate, azkar.
Bai, amabina nik uste nuen markadorea amabina, beldurren euken, ze gu edadez urte gaztegoak, eta igual lehenago bete eta beldurekin, no? Baina, bueno, gure pelotakin serio seitu deu, da pixka bentajatea deu, da bentaja horrekin, hola jungo egitea. Gabia dura handia ematen diola bat, pixka bildurrek edo etorri gara, baina zuna zabal, eurra matera etorri, ez zutzea bildurri etorri, Ez. Bakigu mundu bazema jogatzen, bakigu kategori honetan hobena espada hobenetako dela, eta, bueno, ni gaztegoa izan ez pixkat presio gutxixo egin da errexago. Jogatu behar dela bat, eta zu Artetxe aspalditxo, naizea bat pelotan oso ondo, bikote gona osatzen zimela babinakin, baina, bueno, hemen juvenikitan jende asko zeon ona, Bai, hemen txapelketan kategoriko honen txutana ertetzeiz, da partio dana gorra egiteu, da finala gorrena hauek honen eta hauek, eta zailo esan. Zurekin ere esperantza handia daude, jarriak, teknikoak eta horre ongo dira begiratzen, eta, bueno, zure pixkalaka gora egiten, gero etorri behar balen badela gauza handiak etorriko dira. Bai, gu hengoz disfrutatzen hiltzea pelotan, alba irabazi eta galtzea bueno, eta bai, disfrutatzen hengoz behintzet. Telun zoratzen egongo dira, etorri diena batzuk, bihar festa bermutea edo denagatea berko, zu herrian tabernara edo zerbait gertatu beharko da, ez? Da, sotil da ni hor jibiltzea eta bai, guztua. Bai, seitze gu jendeak eta bai, gure eskertuta. Polilla daukatzue, Otamendi lehengusia ere Guillermo Mazon aurrera doa, sendo, eta ze bolada ederra esaten dugu, baina posten gara pilo bat betelu arrengandik eta. Bai, gaina herri txiki eta afizioko herri, da oso guztua, bai. Poza gaur txapelarekin etxera, Bai, ikiarri, txapela lortzi zaila izatea da, bai. Zoriona bi hori ere, Eskerrik asko. Bueno, hortxe, benetan, horrela Zatu bezo mikrofonua? Zozketa egiteko. Zozketa egin behar dugu orain. Ja, non dugu kutsa? Entzun da dila hemen. Bai, haupa. Leko bizka bat. Aitor. Ja, zozketak egin behar dugu. Azkeneko partida ondoren banatuko ditugu saia. Orain aterako ditugu zenbakiak. Ekarri du lagun zaile bat, Unatx izena duena, eta berak aterako ditu du zenbakiak. Ja, hemen dauzkagu sariak balean erose dituzuen baleetan zatozenak. Lehenengoa, lau bazkari, bigarrena bi afari, hirugarrena urdaiazpiko bat, eta laugarrena gazta bat. Hasiko gara lehenetik, eta ja, Unatx, atera bat. Nasi, ongi eta atera bat. 514. 5, bat, lau. Hori da bat. Lehenengoako 514, 5 bat lau. Orain, bigarrena. Atera beste bat. Bat, lau, hiru, bi. 1222. 1222. Bat lau, hiru bi. Guazen, orain, hirugarrena, Urdaiazpikoa.
5-3. 1253. Oso ongi, eskerrik asko nahi. Unai. Mila 1253. 1-2-5-3. Eta laugarrena, Bi 8-8. 288. oso ongi unetz. Bi 8-8, 288. Partido honen bukaeran banatuko ditugu sariak. Mila esker unatz eta ez beha dirateratzen berriz ere eskatuko dizuzu etortzea, bai? Eskerrik asko. Aitzue, kotxe bat traban daukagu eta ja mesedez joaten garen kentzea. Matrikula da, gorria, Opel, ikusten da hemen argazkian, matrikula 0343, GBS. Historia
Eta Marcos, hori dugu, Bueno, eta bosgarren partidua amaitu ondoren, 6garrenaren bila joango algera, amaiera, txapelketari emango diona Atxalde derra, ari eramen pasatzen, Barbajero eta Alduntzinek ere txapelketa ona, egin dute eta Murgiondo Azantzari, erratxire bat zioten, egia esan. Partiduan eta besteak ere bai, esan beharra dago. Minak eta, minak, matak, zangote denik, mina. Bata eta irurita ere dugu nahi, ikusin behar ba. Hortxe, horrela, estua eta partidua benetan bete-beteko balde, bitxiko izan du da, mazazpina jarri eta emozioz betea. Orain, ikusin behar ba, beste amaiera emateko, horrela gertatzen zaigun. Piskeat favorito, nik mata eta irurita, enek ere. Ala esan zian zepelok ere, eta ala joko nuke nik ere, zergatik matak azkeneko partiduan erakusi zuen, zerbaitegatik profesionala ere izan dudan 2 urtean. Eta defentsan oso ongi, tantoak egiteko araian ere erreztasunarekin, eta horrela ikusi ginen. Eta ber zer erakusten digun. Atzean irurita, ere pelotaria sendoa, pelotaria egina, pelotaria horrela luze, jokatzeko preste goten dana, ordua jogatu behar balen bada ere, eta alderdiotatik... Kaixo! Bai, oso ongi. Bueno, bai. Zidirola Garte. Bentsi etortzen... Zidiela boletoak, garaipena dutenak edo... Bai. Etortzen, irabaztunek. Hori etorri du, beste boletoak. Bai, Kezitzen inguruko boletoak. Bida. Hortxe Nurita, peloto zaharra joaz, baina bai Alduntzin ere, ateariz, eskarpaitatik. Hortxe bixi, Mata eta Barbajero, hortxe aurren, da... Bueno, Barbajerokin, hemen badizue, basaburuan, bera jamusa eskoa da, eta espeantza, txapela gelditzeko, ere jarria dagola, eta, bueno... Nola esperantza, jaia ziurtasuna. Bai. Ez da erraiz izango, hauek ere, aderio bizkorra dauzkate. Bai. Alduntzinen... Bere mailakoak gutxienez. Alduntzinen ze antzuna ematen dian partidu hondi, bizkaten nojek, denoi zalantzak hartzen digu. Zenbatenekoa joan dan tafallakoa, edo ze alegin egin dituen, edo eskalo, ez dakigu. Bakarrik galdu indula esan dute. Bai, ala esan du. Berak esan du. Eara tonto. Tonto bikaina. Bikaina. Egin dula eta, bueno, matak erakusi zuen finalerdian ere impresiona eman zian. Oso ona. Zer bainegatik profesionaletan ere bilia dagoen, urte pare bat, eta asko ikasten da ere. Aderio bizkorra balen bauzkazu ere ikasi. Eta ongi ikusi nuen ikeragarri. Defensan ondo, erasoan ere bai, eta partidu hau. Horrela esan zian zepelok ere eta indarri dukatik gustatzen zala. Kasi ezinezko izango zala bat pelota hori ona izatea, eman dio moduan eta horrela gornia. Azpitikora, Bueno, osotxe. Azkeneko partiduari helduta gabiltza, 7 gutxi, oso ordu honean. Bere alaba, Garaiz gabiltza. Hemen gogoan deni, behatzitatik aurre ere jokuan eta luzexeoak ere partiduak. Eta eguraldia gurekin dugu? Baita ere. Ateri, hau? Eutxi nahi dio, nik hor bai pentsatzen dut esan du, bueno. Ez da gizerek esan du, garzaunduak ez dio imerezi eta ez zia gondatu behar atxaldea. Bai. Dengo era zarrean jangoiko esango zuten. Oaingo era berri hontan ez da gira natura bera. Ona berriz ere. Matak. Hortxe bat, gurita ere.
Bueno, pues hortxe, Zuritarekin ere, postuko inbide bere garaipenaz, bere aitarekin harremana sendoa deuta. Baitekatik urtero jende bafaria, bikaina. Eta bere ama tartar bat egartzen digu gainera. Hori ere esan imerda, Bikaina, urten ere. Ukatzea malamente. Hoi ba. Oso... Erra. Barbajero bere. Horrela ba, erantzun horre esan nahi zuen. Ibaiaiz nire baneok. Esan dio matari, Gaintxo horrekin. Hortan bai. Bai. Ba, partidu dotore bat eakusten dikoten. Oso berenak, eraman bezala. Horrela ba, kirolerako esaten da moduan bat, ongi izan da. Bueno, zer diote gure lagunak Anemitxeko txoko hartan egoten diren? Ondo ari dira pasatzen? Bai. Orain... Bitxorik uste dio pixka totzai, sumatu dut. Orain aldin dut kalditzen. Zurazki bai. Zortzik aldera, bere anaia guztienan nengo da itxoiken, paria gustatuta. Eta beste uno batean etorri berko dugu agurtzera berarekin. Hortxe, alditxo baterako. Bena, izaten du berak ere, txapelketa maitzen dela, eta hemen ratoa pasatzen dugu. Bai, karo. Eta Marko, seguste duzu, ator utxin, ez dago gehagu. Odo labero dauzka, gure laguna Markosek ere. Bona, ikusiet, kamisetakin, atorrakin. Zaten dia, jendea, odo laberekoak. Bai. Urte guztien egoten dira, elurre egine baita ator utxin. Bai. Holi, marka izaten da. Ala balen bintzat bero daudela, otza pasatzen nahi balen badira, hori ja erakustaldia egiteagatik horrezu balio, Bere problema. Bai, berea. Ai. Izaten du, holakoak ere. Gero sabela beteko deu, otamen ederra ematen baitute megartzaunen, amaiera txapelketari emateko. Aitzen begira, alduntzinei, kamiseta desberdina derramala alduntzinei. Beste hiruak atarrabeakoa. Bai. Zugarralde. Hoi burlatakoa da. Banda hori, binaka suposatzen du horrek. Irurita txapeldun ateatakoa da hemen, zeakin, oskozekin afikatea zuen. Eta aurten nebiek baitare. Eta Barbajero, claro. Barbajero bere, baino gazteago, haundietan ez dakit. Urtan oantxiatea belukela baurten zion bera. Berroi urte. Ez badiku ja, ongai, suban arbendari, danagoe berroi urte ikuste egizki. Eta matak ez dakit, baduen hemen, zerbait eta eririk. Profesionaletara joan baino lehenago, igual. Ez dakit, baliteke, bino ez dakit. Ez dakit joan den, ez den ikusi dut Unai Laso. Aiba, mira. Eta sariak ematera ez dakit, aspekoa bielduko zituela. Laun pare bat, eskurdiak ezagula etortzerik. Eskurdiago bezuen, gaur hemen egon askoz ere. Egon dudan tokian baina noski. 22-6 galdu mendu, Bai? Ez nekien. Iston paliza manu diola. Eskurdiak. Iruaren Errioxarra. Ekarri. Eharra pelotazoa berriz ere bizi-bizi. Ekarri hori ere alduntzinek. Kantu guzia nagusitzen ari dira oso urdinak. Baina, bueno, defensak ere asko balio du askotan da. Euskalo, no, joaten da. Anton, bina dauen honetan. Berriz ere mataren aukera. Eharra pelotazoa bizi-bizia. Ekarri hori ere. Berriz ere mata, berriz ere lekubera, luzeago handikan. Eta hori, bai, ez da iritsi. Hiruaren azan ja, luzea. Eta eharra tantoa jokatu du matak ere. Hola hiruaren
Exigenteak, Tanto exigenteak. Ari dira. Bai, eskurria aurten eraman du logotiko era eskurria, 16 urterekin pelotaria zanekoa eraman du era bat, zuen, eta ilusioa ingo zion berari ere gaur hemen, etorriko zan, pozik, detalia, zan bai zuen berak, zuen partetik, horrela bagartzea eskurria aurten. Baina, ala tokatu data. Hortxe alduntzinek luzatu nahian pelota, Rendo, Irurita ere, txapelketa serio egin du Iruritak. Hortxe, pelota, hortu beniletan pelota gehiago goten du eta nimara zantzak esaten zian. Behatzi terdi pelota eta guzeintek izinateari. Me cago en la leche. Ai, ama. Berriz ere pelota bikaina jodu Iruritak eta alduntzinek ezinean ikusi du bere burua. Normalean bate eskatzen badiote alduntzinei, beste partido batetik heldu bada, azkenean, bera. Bai, burua kastigatuta eta bere pilota bat botzeko bera da, aukera gehien duna. Uri gabe. Arriskuan dago, bigarren partidore galtzeko. Claro. Finalea, emistea ez da arresa, bi finalen berean. Eskorra sakea berriz ere. Eta oso ongi ikusten dira. Eguna osatzen dute, eta Iruritak. Eta, Eharra pelotazoa berriz ere Iruritak, luze, botxarra, baina lastime da. Oso ongi atera du. Oso ongi atera du, baina. Oso atzean zegoen, behatzean hor eskua sartu eta boi ama. Ongi atera du, baina. Noiz minka burmiak ere bere protagonismo eskatzen dute. Bueno, naiz protagonista ez izan, hoiek ez balaude. Epa, gari. Hortxe Iruritak orain, luze. Berriz ere. Hortxe Iazorariak. Arrimatuz, afean izuzkararekin eske bat, baina gustorari da, Irurita, ematen du lasa ikusten dela bakantxan, orain marka sartzen danean ere bisitasuna, ematen dio tantoari. Zera, ekarri, eta zaildun zailo, berriz ere urra, ekarri berriz ere alduntzinek, arrimatu inda pelota, eta duro jaldea, eta hortxe orain bai, ezkerrarekin, arrimatu zuzke bat azkat baitara, eta tanto! Ezkerretik ezkarrera, izaten da batzutan ona, eta horrela balitu diola Oingoan alduntzineri, pelota aldatu nahi duten, zalantza dauzkate den artean, Barbajero eta Behakin, esaten dio Barbajero, Behakin jokatzea berdin izango dala edo, utzuko du nonbait, Barbajero, alduntzin berriz hortxe, zalantza askorekin ikusten dugu. Aber zer etekina. Oan sakeari ateratzen dion, Barbajero. Oan dikara
Hiru bost eta janek atuk, Bai. Hautsan ditu bezala iruditzen. Hala. Hala ematen du. Bai, tanto esegenteak, Oan digantare harra leoke, bai. Buah, hemen diko oita bira. Oita bira. Arrimatuz alduntzin aldun bezala, nagusitasuna tantoarena eukitu nahian, orain irurita dabile, atzetik jo beharren, reflejos beterik matak pelota bueltatzea sematu du, hortxe Etzakoan erreza bine? Gurbildu, arkeateariz ezkerrarekin, alduntzinek, eta bi atzelariak, nagusitasuna lortu nahian, gantxan. Aurlariak aukera hundirik gabe sartzeko, ontsu sartu da Barbajero. Ahi beharreko, pelota da ere bai, usteko pelotare zabelakoan da. Hortxe ba. Zer? Bai? Zer eman behar dute? Hortxe ba. Ia. Justuan ekarri, Barbajero gatzeatu nahian. Urkota Alberto. Tantua luzea, tanto azkarra. Eneko, Otxotorena. Azatu nahian. Iruritak ere azatu nahian. Jose Goñez. Nire apasa hauek? Zinek ezkarre. Hostia. Hortxe da. Mataren gantxoa, Barbajero gezin altxatu pelota, txapa gainera, eta tanto berri bet, ateratzen zutela ba, urdinak. Hortxe den hartzera edo pelota aldatzera. Pelota aldatu nahi dute, besteak hori jokatzea aukeratu dutenean, hauek aldatzea. Ze pelota klase, duten. Pelota que no pase de ahí, ematen goi gustatu zaiela babieri, eta horrekin jokatzen jarraituko dutela. Hortxe ba. Zalantzak eta berriz ere pelota saskira joan dira eta beste bat aukeratu dute. Hortxe ba, Mataren sakea, Mata saka berri baten bila joango da, eta zazpiarren tantoa. Lortu nahiean, hortxe saiatuko direla ba, sake zaila garri du, Alduntzinek, Aldun bezala berriz ere pelota zori, berriz ere kastigatu egin dute atzean behaziarren kuadrotik, karri hori ere, hortxe da. Irurita jabetzen ari zaio Alduntzinei, eta Matak aukera gehiago hartzen du, moztu nahi izan du, esku asematu Matak, Alduntzinek altxatu eta irurita. Okuan, ezkerrarekin Alduntzin, berriz ere Mata txokora, berriz ere aukera Mataren zako, eurra, zaila, ekarri Alduntzinek, aldun bezala, eta gantxo ikusgarri bat, ekarri baitare, eta orain, baitare hori, eta hori ere bai Alduntzin, baitare. Haze defensa erakusi duen Barbajero eta Alduntzinek. Baina era bat, nagusitzen ari dira jokuan,
Mata eta Irurita, kantu guztia danak hartzen dute beraien aldeko bidea, eta patxatera dute defentsan hori, baina gariz ere kastigatzen nahi dira oso gogor, eta ikusin behar Aldunzinek noaino aguantatu dezaken. Arerioak ere badakite, partidua jugatuta etorri dela Tafailatik, eta bere resistentzia neurri bat izango dula, pentsatzen dute hori badakite eta asko ari dira kastigatzen. Hortxe bildu, Barbajero bere balotazio bikainatzea joaz, orain lana Iruritaren zarako eta txokoan, baina harrapatu, matak, orain boleaz indarz Irurita, baina Ekarri Aldunzinek, tantoa garesti dago, oso garesti dago, eta nola batxi erori beharko du, Gaur edo bihar. Bai, egia. Hortxe Ekarri ondio de Aldunzinek, aukera Iruritan zarako, jeitsi pelota, eta Ekarri Aldunzinek hori ere. Hortxe jendea... Keko, bueno, horri da. Animatzeko jendea ondo etortzen dira, horako gora berak. Tanto honek faktura pasatuko du, bi paitak efektu gutxikoak, Barbajero laundu nahi dio Aldunzineri, Iruritak sendo, Aldunzinen zarako ere nekosoa ikeragarri tantoa, Barbajero sartzen da, eta orain aukera mataren zago eta tanto. Ai, esatera nikoan tanto ni, baina ez da posible. Dena ekartzen dute. Eta berriz ere horrealdea, hortxe dago Alduntzin, justu iztuan orain, eta tanto. Ergi konstatako tanto. Zalotzeko modukoa. Benetan, horrela gora berandikoa, nekosoa oso, eta fatura handia pasatu lehiken tantoa da. Bai. Batez ere beti pensaturik hori ez. Aldunzinen bigarren partidua dala oso ordu gutxian, oso demo gutxian. Bueno, emate du matak dauzkala seizaleak oso bereak, ez? Iruritan Zurtsuak, bienak edo, ez dakit? Bienak, Bai, kriston errandin gehiukatzen dute, zer nobeda de oro. Gertu arkusten balen bada. Jarretzaileak zen ditu. Bate traba egin diota, orduan. Bestea. Eta besteak Politizan du da Irurita eta Alduntzin bezarkatu ditela. Bai. Tanto amaitu da zanez. Hortxe bilegera, baina aldeu bezala bilegera. Garo. Ez dugu intentzio txarrik etzarra erakusi. Ez. Baina bien artean oso biera ematen dieta. Lagunatia elkarrekin. Polita izan du da, etxaldatiopatik. Jokuaren gora berak. Eta, bueno, ezpigaren tanto bat ematen du itxuraz partidu honek. Gaino, asko peleiatu, bino, tantoak urdinek. Bai. Ematenako resistentzia hori erakusiko duen Aldunzinek. Partidu oso tanto gogorra dikoazte. Bai. Isto zen, baina, bueno. Horrela eta baditu. Buena izatearekin, hortxe Barbajero, pixka laundu nahian ere, sartu beharra dauka, Barbajero ere. Alduntzin zarako, partidu oso luzea eta itxua leike. Hortxe ezkerraldera, bitxi, horrein Barbajero honen aukera. Motxa gelditu zaio. Bai. Lehenengo zabaldu egin da eta gero motz gelditu zaio. Bi gauzak eta ezin. Hortxe, tantoa animo handiak eman dizkiote, Barbajero berriz ere sake hartzen du, pelotare aukeran, da... zenbateniako etekina, ateratzen dioten, oraingo tanto honei eta oraingo sakea hartze honei.
4 ordu eta 15 minutu. Hasi zala baia jaialdia. 6 partidu, Final eder eta bikain, eta hementxe amaiera on bat partidu honek emango diola ba. Gaude esperantza horretan. Ala ematen du. Maila handiko partia ematen du honek. Hortxe ba alduntzti gorain, leku egin nahian, irudita atzetik. Barbajero, salteko da, orain mataren zako aukera. Eharra tantoa Barbajero. Aukera duen guzietan, berak ere, ezker gantxo horrekin. Aukera izan du, politak egiten ditu. Oso ongi aprobetxatua. Oso politak eta, bueno, hortxe bat, 5 eta 7. Eta... Dena irikia, dagoela ba. Atxa pizka bat hartzen, hasi dira. Bai. Bai. 7 eta 3 harri dinean, bos ja, zentzazkizu kezkago, no? Enberrotu 7 urte, edo hola, eta bainaz. Hortxe basakera, Barbajero. Jamanos, bueltatu diola ba, matak. Laguntza hundi izan da hori, atzelarien txarako. Eta... Kendu pelota honekin gozatzen dula. Aldun zinek eta leku egiten dula. Kantxan, arrimatzen da bizka bat, ateratzen du, aukera berriz ere, baina gaingoan ez du gurutzatu. Hoi pelota garrapatzen ditu, Barbajerok, Ekusgarria, benetan, izaten da tanto hau. Jendea zoratzen. Nonbaitetik erori beharko da. Berriz ere gantxoa, berriz ere, baina gurutzatu gabea eta orain. Zailtasun alduntzinik ekarri. Hortxe ba, iruritak ere baliza handia, kantontan eraman du. Oso pelota zaiak izan dira. Dana ematen nahi dira lau pelotariak. Ziatua dagoen txapela hemen jokuan dagoela nabari da. Lortu nahi dute, noixe baiez, hainbesteko txapelketa egin ondoren. Honeaino iritsi ondoren. Amaiera horrela izango behi luke. Dudarik gabe, beraientzako poza. Hortxe ba, gero txokora bilduz eta ba. Eko txukun matak ondo atera du. Hau iriki, baina barruan da. Hortxe ba, bilduz, irurita. Laburnia liberatu ditu. Eta horrela izan izte pelota zahara zan, Barbajeronena. Oso direzio honean berriz ere pelota. Eta aldunzinek aldan atzean jarriaz. Behaziaren kuadrotik, iruritak. Bueltatu inbehar. Hortxe ba. Tantoa gorra dira. Gorra berriz ere. Tanto, nekagarriak oso. Luzeak, tantoak eta pilotazo. Bost eta 7 daudela. Non dago italiaren tanto. Ez txugu kontatzen zema pilotak ada ematen diziote, baina. Ikeragarri. Hortxe ba, alduntzinek, hemen. Ola ez leike luzera zair jarraitu, eroiko da, bagarromat eroiko da. Fizikoki. Estudira bazara berriz ere, izten un Barbajero bi peitagota gozitula, baina txokora. Berriz ere namana izan dudu. Hortxe ba, orain txokora eta tanto. Orain txokora eta dotor eta bikain botaduna, mata izan du da. Eta 8. tantoa, balitu diola ba horrek. Berari eta hortxe ba, nekosoak tantoa izaten ari direla. Oso landuak eta oso egin beharrekoak. Eman beharrekoak. Aizkora munduan esaten den bezala ba.
Urra pixka lehordanean, eman beharrekoa. Eman beharrekoa. Bihar txapelketa handia Euskal Herrikoa, Gau Azkoitin. Bai. Hortxe izango da Iker kompromiso garanta ere bai, Nafarra, bost Gipuzkoa noen kontra. Bai, baita. Bera, favoritoa, baina saiatuko diela. Saiatuko die, entzen, txapela. Gipuzkoa eta Nafarroko lehia, zenbat aldiz, aizkora munduan. Berroita meretzizkeuztik, latasak horrela lortu zula hegemonia Gipuzkoan ikaragarria zanura haustea. Berroita meretzia, nik jaiotako urtean, mira. Nik jaion itzan, handik, hobai egunera. Apirilaren 26an zan hori, apostu historikoa, 1000 person kontzirena pasazen plazara, eta nik jaion itzan, maiatzan ama ostean da, handik hobai egunera. Jaion itzan, historikoa eguna egue, bai. Garai hartan, jendea alde batetik bestela mugitzeko halako zailtasunak eta 18.000 lagun. 18.000 lagun. Ara joan zirela ba. Zema mila joan zen oinez. Ba, mote. Sinestatzen bat lanak, Ara. Seizaleak latzak badaudela da hemen, animo handia, ematen diote olako iuak. Hola. Oiuek, animo handiek, dirala ba horiek. Pailea, dakau hemen, frenten, Alberto, Erak ere denakin batera alegintzen dala ba. Azkeneko txampa sartzen zu, azkeneko partidutan da, Bai. Eta beti atzen, hemen, kasa kontan. Hemen egoten da, Hortxe ba, sake berri batera mata. Atzen pixkat hartu dute pelotariak, behar ere bai, lurrera joan zaio. Oik, laundu nahian sartzen dira eta olakotan aurrelariak eta behida joaten zaienan pena ikeragarria ematen dute. Izango da, larritxeko antzeko. Bai, horrela. Hoi da. Bai, horrela ematen du, Bai. Giro klase hori. Hortxe ba, kontazo bizia, berriz ere matak. Ondo. Egun zinek, eta hortxe irurita bere jokua inez, eti segantzia partiduari da bikoteari manez. Bixi etorri da hori ere pelotori, eta bixi joko duna pentsatzen deo matak, bai. Hortxe ba, ekarri. Hortxe ba, nagusitasuna, berriz ere, tantoan urdinak harturi daukatela. Mata ere, oso bixi gustatzen zaio pelota eskuinetik. Ekarri, asko indu, alduntzinek moztu nahi zuen, baina atera inda pelota, baina lurrera. Ona zan, Ez, lehenengoa ez. Bera, txapa bera, bai. Alerik juzain, alako intenzioan eman dio matak, eta uste nuen, baina... Eta gainean bine egin dio txapapea gotzean matari. Bai. Ez du guztiko bestea, ez zela hona. Horrengatik, irudia ala iruditzek, baina... Oiak egin zuen, bera joan dala. Nahiko abentai poliki hartu dute, Urdinak, markabos, eta gero sensazioak ematen juna partiduak, ez dira... Eta haien peleie dara matenean bostatu aurretik asko. Hoi ba. Gero guarka behan igual joko die baino. Bai. Hortxe ba, irurita. Segurantzia handiarekin, mata ere bixi jotzen da partidua oso ongi eridiola ba, bere ganatzen. Ez dago esaterik, deus ere, laneara egin da alduntzin ere. Atzelariak noiz baita ase baute, eramaten. Beti jotzen nahi baute. Berriz ere, luze dihoa hori. Zezartakoa hori. Behatzira, magina pelotateatzen nahi da hortik, bai. Hori moztu, barbajero kondo altxatu. Hortxe.
Gantxo bater nahi zuen, hortxe. Dontzinek pilotazu marka, zortzi aldera. Eskarpaitatik atea behar izan dudu Barbajerok, orain txokora nahi zuen, Matak. Hau kanpora joango da. Pelotak bizke bat hortxe indio alako kertxo bat eta desestabilizatu inda gero jotzeko garaian da eskuinera alde indio. Eta bueno, arnazgune bat, dala bat, ez? Barbajero eta alduntzen entzarako noiz imilexetan bat egitera. Partidu hauek gogorrak ateratzen dira, haizu. Bat errenditu arte edo bat nekeak benzitu arte. Bai. Nik uste... Bat bestea bilo gehitxo hor zutan abaritzen da. Orduntxe... Batek gehitxo birauten badu indarrez, eta menberatzen du errazago. Gaur, horrela ba, bigarren partidua duna daukamen galtzekoa, hala pentsatuko inuke dana, ez dakit. Erra gantxoa. Hor harrapatzen dunen, Barbajero, bikaina da, Bukatzeko, bukatzen du, tanto eskuin alde hortan. Hortxe ba... Barbajero, sakea egitera ba, 7-10. Askotan ikusten duzu 10 da 5 ematen du dezente, da ban 7-10 da ban ematen du, ba, handi otzepa. Halako bentakik. Ez duk dauden bezala, oita bira ez duk alakoa. Ikusi partida, hainen peleiatua. Hortxe ba, erra pelota zeiruritak, ezin atera, Aldon Zinek. Oso pelota luzea, arrimatua, eta ezina. Hortxe ba, ezina. Gero hain gertu hainbeste oiu ere, izen bizke bat alduntzun desestabilizatzen. Bai, nerviak izteari ez du garraza. Bai, munduan dauzka, hori, eta bera hor dagoera bat, sartuta, eurra ematen diote, Areriok. Hortxe ba, eskuinera sakea, propio, gora, ongi altxatu du. Hortxe ba, irurita jarraitzen du laba berean. Ematen pelotari, arrimatuz, esko arrimatzen du gainera irurita. Pelota. Eskapa dantxen bezala ba. Altxatu Barbajerok, Matarentzako. Arra pelotazoa. Asko indu. Bixi orain Matak. Ekarri, estudien hortxe berriz ere, onda jabe, irurita gorain pelotazoa bikaina, hortxe ba, nagusi erabat, direla ba urdinak, Matarentzako gurutzatzeko pelotazo ona, irurita orain, hortxe ba, tonika berean, segitzen dula ba, partiduak, nagusi erabat, urdinak. Zartagoa gozutu. Ekarriko du, eta ekartzen du berriz ere. Lana ez dio ino bukatuko, ez du nik egin lanik. Gaurkoan Aldun Zinek. Era bat dominioan. Lau ekarri dira, oso lan ona, eta gogorra egiten. Asko. Hemen gakoan ikusten nork irauten duen. Bai. Barbajero aukera. Erra pelotazoa, baina gora. Ateratzen du Matak.
Orain, eman egingo dio Mata bizi-bizi. Berriz ere airea sartuta. Berriz ere bizi-bizi. Karri aldun bezala baldun zinek. Zinean erabat. Karri aldun bezala baldun zinek. Mata orain berriz ere bilduz ezkerpaitara. Eta bueno, tantoa Elkarrei tanto sartzeko. Defensa haidu zerak. Eta orain, karri hori ere bai. Ja, ez dakite. Barbajeron tantua, harrigarria, benetan. Harrigarria, erakusi dute defensa. Eta atzeneko almena tantori egiteko. Madre mia. Gorra. Hori... Zen maila ematen ari diren lauak, Tantoa, erabat. Ikusgarria. Ine ubitu dute, eta zeneako... Venga. Aurrera atera dut. Laso, behin ikusen ari naiz, nire laso. Rekuperatzen zaigu, laso handia eta binakako zabinetan ematen duen bere erotari zena eta kategori bikain hori. Gorri, zeure eta... Nekatu zeure gaituk ritmo batean. Bizke bat, haiduk esaten epailei ere ahotsoiek eta bizkeat horrein ondoan jota daudela, baina zer egiten diok horrein? Zaila da horre. Esan, isiltzeko. Hombre, hain ondoan gelditzen dira, bera behatzi da joan behar daduk askotan, besteak hain daude gainean ondoan. Eta gogotsu. Bai. Hortxe bat. Eta justo bestaldeko oiur. Bai, begi, Dena bat. Dena bat, egiten dutela. Bueno, behar izudak atzera, bajero. Horbildu nahian, arrimatu nahian markadorean, 11 eta 8. 8 eta 11, hobeto esan. Sakea 8, errestoa 11. Ja. Tanto bizia, benetan Mata gehiaguna ba. Aukena harrapatu du. Bi pareta polita. Bai, oso polita, bizi. Abiadura ondiko, baina. Molatera da. Ja, ez dio betarik eman mugitzeko ere. Keragarri. Barbajer hori. Bai. Hortxe ba. Zake berri bat egitera. Mata joango dala. 12 eta 8. Kanpora joan zaio. Bai, polita bila kanpora. Aukera bikaina zuen. Matak ikusten zan tantoa erraz egiteko moduan zala, baina kanpora joan zaio. Alberto, nola esan du? Kanpora o marra o nola esan du? Hortxe. 9 eta 12. Eta biko alaba. Hortxe balduntzinek, pelota oso atzen, dena libratu Joburriak. Eta irurita ezin. Erra pelotazoa. Alduntzinek joduna eta horrela ba, markadorean arrimatu, 10 eta 12. Eta, bueno, berriz ere,
partida dagoela. Ilusioa, sartuz, berriz ere hor daudela, eta baela posible. Bai. Partidua eman du nagusitasuna, ez pentsa markadorean hain bestekoa danik, Ez. Iruitu da, erdibetean, Jo gehiago da, ze maila nahi dien jolasten, eta Bai. batzuetan alde batera, zertzen bestea baina. Ez dutela etxitzen, ba? ez dutela etxitzen, da hortxe daudela, eta orain alduntzinek, pelotazoa, eharrak ematen da, atzaparra betelan, iruritak oiek ekartzen. Atzea Barbajerok ere, Karri, hortxe bi atzelariak, nagusitu nahian, aukera izan dezaten, aurrelariak, sartzeko, biak ere badakigu, usaden zaiela bisitasunarekin, gantxoak eta tantoak egiteko lababildade hori irakusi. Hortxe Barbajero Sotamanoz, orain aukera, eskatuta eman, motza gelditu, baina ekarri. Muguritak aldun atzera, zorzien etorri da pelota. Aliza hundia, ikusten ari gara, aldun zinek, ematen nahi dela, baina aguantatzen du. Orain goz, eta ez da gutxi, arrimatua, atera berriz ere, bixi berriz ere matak, osoa partera eta gora. Pelota gora indu, eta ja ezinezkoa, bihurtu zaio. Atzera asko zuen, Aldun zinei pelotorri bulta matea. Gatza bazu. Gatza. Matak, nonzinka. Nabaritzen. Gatza daula horre. Profesionaletako etzan hainbet izango igual, baina afizionatu mailan hoberenetako pelotaria izango da. Utxura guzia den ez bera. Sei joko du, gaztea da, eta luzea balen badu, poza emango da, ustea mata. Hainbeste frontoietan. Partia honak egiteko gai da. Hortxe luze sakatu, ondokarri, iruritak, bizi eman dio, baina ateatzen du aldun zinek. Bera, oingoan bera joan zaio. Eta orain bai, izaten azten direla pixua, izaten tantoak, hainbeste alegin handiak egin ondoren. Ematen ez zait, ikustea, bakotxa ikusi du. Bai, urdinek tantoak pixka bat erresago egiten notet juten. Bai. Gorrien tantoak osonek etxuk izaten juten. Uzgarria. Eharra tanto. Kiston gantxoa matak ere orain. Eta gustora ematen du, nahi poza ematen dit matak ere. Momentu txarrak asko bizizan izango ditu. Horrela gaurkonean enpresak ere botatzea dituzte eozin modutan da. Behan arrazoiak ematen dituzte, baina zale geranak eta pelotaria beak aso sufrituko dute. Momentu txarrak biziko dituzte. Oande bat demutzi dela kuente diketatu zaio, gauza bera. Mailo uztan ibili diena, pues adibidez partida hau izango da, irabazten badu izango da. Poza hundia, bueno. Poza izugarria. Berriz ere, hemen zaude, berriz ere txapela garrita burun da etxera bango zera eta oso politia izango da. Hortxe Barbajero, eskapa da Iduritarena gorantz eta bera sartuko da. Gantxoan, baina kontestazio gaiztoa berriz ere ematen zuen nahitak eta hortxe niko komodo ikusten da hori Idurita, jarria leku hortan eta beste tanto berri bat. Mata gorain, tanto oso gorila egiten nahi da eta hortxe nagusitasun hori erakusten. Olako pilotari bat, azten dela ikustora jolasten kontuz,
animo handiak, matak. Launa egarri ditula besa berriz ere. Berak ere lehen izan deuna pixke bat sentituko dute bi aldenak. Hortxe partiduak esatek inoen Benito momentu bat izaten du, austen dana, eta orain ematen du. Bai, orain, bostako zaiote besteari tanto bat egitea orain. Eta beharrezkoa dute, bestela badizte. Bai, bestela badiko azte. Bai. Partidua lehenbizikoa izan du dugu. Vuelta. Hortxe Dentza, izan da. Pelotari Vuelta man dute. Ez dute vuelta man, Ez. Tanto man dute, tanto. Horrela, apik erreglamentua esaten du tanto gala, Bai, uste baina, por ejemplo, telebizioara joaten direnean da profesionalak tanto izaten da, ezaki jo, bai. Ostia, bikain, Bikain. Ez bendaukek? Bentza, profesionala, izan du gara ere. Bai, izan zen. Xe dago reboten da. Orduan, azen beste enpresa bat. Rufino eta biek, profesionalak izan dago hartzangoak bi, ez? Bai. Zenba pelotari, hemen hartzonen. Pilo bat, gara jartzen. Zenba mailan da. Buah. Orduan, pizke, hartzonek interpolozu batzuk. Lago fronton bikaina izate egin, pelotari ugari, ezkerpaita harra egin da. Bueno, 19:10 partidua erabat hausin zaigu. Aguante handiak izan du ikuste iniala joituzte, baina, barain ematen du. Ja. Erabat nagusi direla. Asko indu pelota hori altxatzen. Berriz ere. Hortxe iruritaren zaroke oiuak, animokuak, xapela berri bet gorzo gertu dauka berak. Hortxe Barbajero sartzeko teinua indu, baino oso atzean berriz ere pelota. Tanto berri bet, erori dala mata pelotazo ondia mandio, behatzi daño kuadro handa eta bixi, oso bixitasun ondia natean zaio eskutik pelota. Bai, gutxegatik, bine ez denitzik. Benetan, eragustaldia, egiten nahi dala mata. Erakusiz pelotan asko itibula. Eta hortxe ilusioarekin da gogoarekin arraitzen badu. Txalde ederrak, mateko dagoela pelota zalein. Sakea bixi. Gultzatua zen, behar izartu da. Hortxe ez du dira. Erra tanto! Puzgarria! Tantoa, galtzen badu ere, hortxe geldituko da, benetan. Ederra! Izan du dala aukera eta erabakia eman diona tantoari alduntzinek. Eta bueno, behin ez du esi behar, eta pelota aldatu behar da, aldatu ingo da. Bai, ezagute beste aukereik, Hori da. Partiari buelta eman bertzeten nola, eta saiatu pilota berriekin. Antza pixke bat, ateatzeko garaian, pelota daukatebia, baina bueno. Denentzat ez ezaguna dut pilota, bino sakeakin, bentaja bizio hauek. Ia, azten jaiz, atakean. Hoi da. Ongi probatu nahi dute oingoan. Erma zenbatzen duten.
Besteak ez txumaingik. Ez, eta binekan gainera, sakearekin, poiek egiten da zagatik, aurlaria desatu jomeiria guan, zutamanoan. Orduan sake gurutzatuak txarra, jendu egin diote atzelariari. Uste pilota beha duten, ez? Ez da gitaldatu duten. Haber bat zertatzen duten. Haber bat. Haber bat. Zenbat ineko etekina, ateratzen dioten da zenbat tanto egiteko kapaz diren. Partidua ematen du oso menperatu daukatela Baurdinak, 35. 11 bakatu. Bai. 11 sakeak, 20 errespeak. Gantxoa egin nahi zuen. Uztu gurutzatu eta orain Amerik tarea berriz ere, Gorrintzako. Hortxe defentsan alduntzen bikain. Ezkerra beti izan dudu ona eta hemendik berriz nahiko komodo irurita. Eskuinetik. Hortxe berriz ere, pelota oso lehorra eta dute eta jartzen ere lana dauzkate pelotariek. Motz gelditzen zaiote. Bai, Barbajero bere terrenora eraman nahi zuen partidua. Baina, ni uste dut lehiatuko zaiola mata ere. Hortxe Igoritak berriz ere eman, Barbajero defensan. Hortxe txokora bizi. Aldu bezala jaso, berriz ere txokora. Tanto egiteko aukera guzia danak matarentzako. Hortxe Igorita sendo. Hortxe Igorita gatzera. Gantxo polita, baina errazatera matak, hanka honak eta abiedo ondia pelota iman ezera bat, eta orain tantoa ikusten zuen bera, baina txapara, gainagoan bestela, tanto edarra izango zen berriz ere. Hortxe tanta beste, sentitzen ditugu. Batez ere buru soil gaudenak. Zu Benito gez, zuk Melena harra ukazu, zu etzea guartu dehingo, baina ni bai, Bai zu, ni misiko tantak sentitzen dira, zeitu. Baina ez ongei da guantatzen da, pozik gaude. Euritako batzu, eriko dozerra ez. Eidu bitxkat, bai. Hortxe Barbajero berriz ere, sake berri batekin. 13. tantoaren bila Gorriak. Urdina berriz, partidua itxinaian. Hain gertu zaudenean partidua itxin behar izaten da, eta horren atzetik dabiltzala Aber zein menteratzen nun tantoa. Hortxe alduntzinek ere. Joko harraien nahi da, eta profesionala bikaina erakusten nahi da, alein guzia emanez, da dun guzia dana emanez. Eta gaur, biharren finala galtzea etoreko zaion aski. Ez da erresa, egun berean bi final jokatzea, eta arriskoa badu, biak galtzea. Bai. Eta gaur ematen du alagatzatiko. Ala ematen du. Boleto guztiak hortara doaz. Hoi da.
Bueno, hortxe ba. Galo sakea. Izan lehike azkeneko tantoa gaurko arratsalde honetakoa. Hortxe amaiera 9 gutxi. Diren honetan izan lezakela ba urtengo 40. urteko txapelketa gartzaungo. Gero ja sari banaketak etorriko dira eta hoiek nere laguna Benito Alberro. Maestro de ceremonia. Esaten dutenarekin joango dira. Ai ba, gora. Oteo korreño eta gora. Postura bipa eta gazu millo. Hortxe ba, matak ere amaitu nahian. Partidua, Idurita bildu. Aldun zinek atera. Hortxe ba, seuratu nahian tantoa. Barbajerok eta Aldun zine berriz jarraitu nahian bizka gehiago. Beti horrela izango ligekarako suspeantza. Merezi zuen partido honek kontatzea ze pilotakadak ematen ditut kanto bakoitzea. Oan ere oso pelotariz bizia, oso eskuina bizia dauka matak. Beste pelotazo zain bat, aiatuko da. Eta justu iztoan ekarri gaina gero, Hortxe ba, Barbajerok lortu nahian tantoa, baina ezin. Seilun behar lanean. Hortxe ba, Idurita ekarri. Aldun zeinak eskuinetik orain. Kanpora. Eta horrela ba amaitu dala gaurko partidua. Benetan txaloa jendearen arekin. Eta nagusitasuna 22-12 izan duenarekin nabarmena. Horrela Mata eta Iduritak. Oso partidu polita, partidu ederra, partidu bikaina eta pozik. Gertukoak ditugula ba. Hortxe bueno ba, poza eta lau hitzak entzen dizkiogun, hortxe ba, Mata eta Idurita. Horrela ba... Ja bada posible degun, lau hitza jentzea ba, beti bezala ba. Denei. Hortxe ba... Horrela ba, elkarrizketak egin behar ditugu. Elkarrizketatu behar ditugu, bai. Hortxe... Bai, ba... Posible degun, beraiekin egotea. Ata, bizkat, katzuke. Horrela ba, euskeraz egiten duzu? Bai. Iduritak ere bai, egiten du. Bueno, ba, pues emateko moduan gerala ba, zoriona pilo bat, Matari haze partidu ederra egin duzun. Pozi zaude, kontent zaude, zorionak. Bueno, eskerrik asko, bai. Oso pozi egin dago partidoekin. Uste dut biak bikote bezala partidu serioa egin dugula, akak gutxi egin ditugu eta una klabea ez. Asko arrimatu Josu, gero aurrean pilota harrapatzen nuen eta tokatu zaigu sufritu dugu eta aukera izan dugunean gure alde bota du partidua. Hirugarren partidua duzu, limixekoan egosien dizun pixke bat, ez da sorpresan ere bilatu zizun, esan zizuen, oskotzek etzangoa jokatzerik, etortzeko zu, eta horrela ba, baina beste bi hauek guzti zaitut pletoriko, atope, bikain, abiadura handiarekin atean zaizu eskuinetik pelota, eta erakusi duzu pelotari handi bat zehala. Bueno, bai, hilabete bat egon nintzen mugitu gabe, zorbaldan molestia gexo bat neukan, eta Josuk esan zirenean jokatzeko, ustekabean arrabatu ninduen, gexoarekin, jolastu nun, gero urrengo aste osoa molestiakin egon nintzen mugitu gabe,
eta bigarren semifinaleko partidu horretan jokatzeko ez du gehiago jokatu nula, eta gaur ere ongi jokatu du, baina bereziki Josu asko jokatu du 3 partiduetan. 4 urte egon da geldirik, biotan nahitu gabe, entrenatu gabe, hori pilo bat da, eta honelako txapelketa batera jartzea eta honela biltzea kriston meritoa dauka, eta txapela hau berea da. Zalik, motivazioz beteta zinode dela biok, ez? Zuk ere pasatu beharrekoa eta orain berriz ere zure burua ikustea garaipenarekin, txapelarekin, pozarekin, ilusioarekin, egun polita da gaurkoan, zuretzak. Bai, dut aurretik Josurekin partidu pilo batzu jokatu ditut. Eta partidu horietan disfrutatzen duen, eta bero profesional den mundua beste mundu bat da, zailagoa da, disfrutatzea oso zaila da, eta bukatu nuenean, honako partidua jokatzea eta disfrutatzea horrek dauka pilota, ez azkenean jolasten dugu, gustoko dugulako, eta partidu hauek disfrutatu behar dira. Zu gazte-gaztea zea eta afizionatu mailan ikusgarria partidu jotak ezazu, pestetara de bai, exhibizioetara, leku askoetara, arratsalde ederrak emateko zaude zale joan dikan emata. Bai, oraindik gaztea naiz, 25 urte eta oraindik jokatzeko gaude. Osten gara pilo bat zuregan, pilo bat, ikusi zaitut konten, ikusi zaitut diskutatzen kantxan, berriz ere eta esan da bezalaxe, suerte guzia dana gaurerantzean eta gu horrengo erazuri txalotzeko, Bai, zuei, eskerrik asko. Bueno, abezerdion Irurita, txapeldun handia, zorionak. Bai, misker. Bueno, gaur ere sendo haituzea, txapelketa guzia dana bezalaxe, eman eurra, arrimatu pelota asko, eta oso ondo harrapatu zaitu, Bai, esan espero baino hobeto, ez? Gaur ikustu dut, eskuinekin ongi ukitu dala pelota, eta baztertuta ere ongi. Unai baita asko armatu da aurrean, eta bueno, irabazita, oso gaurkoan zineten bikote bat, zu gaixon ondu zinean sorbaldatik, bera profesionaletik bialdu zuten moduan eta ere une gogorra izan duzien berantzako, osea, bio behar zinuen olako poza handi bat. Bai, gainera, nahi oso laguna dut, eta bueno, hemen elkartu gara, partidua gehiago, asko jokatuta gaude, eta oso ongi ulertzen gara, eta berakin gaur irabaztea, kristona eta gaur ospatuko bai. Egin duzu zure aita ere oso maite dute hemen, laun artean egin zandarako ez gustora, eta gaur Iruritarrak, eta zure herritarrak eta denak gustora gongo zeat etxera txapela garrita buruan. Bai, hemen kristonamente dago eta asko tortzen da baita eta asko maite dute. Eta oso eskertuta beti zepel hori eta gartzango jendeari eta oso posta. Ilusioarekin jarraitzeko pelotan, deitzen duzten guzietara, gorputzak ematen baizu behintzat, hori dako. Ez dakit. Partidu gutxi datzezkit. Belauna oso ongi ez daukat, baina goxuekin eta pixka bat lagunekin niko gara. Eta pixka bat morriñak endu, sufritu, eta gaur oso postik trago batzuk bota goitu gauean, lagunekin ospatzeko eta familiarekin, eta oso postik, bai. Ergi basa eskerrik asko, zoriona, bai. Horrela benetan bi pozik daude, oso pozik daude. Eta orain urdun, Albert hori, emango diot mikrofonua. Oso ongi, eskerrik asko, Martin. Bazen ba. Bai, haupa. Pues, orain, mesedez, sariak banatu behar dituzuenak, mesedez hurbildu sariaren mailaren atzeko aldera. Paretaren aldean. Eta lehenengo hasiko gara zozketaren zenbakiekin. Banuen nik laguntzaile bat, Unatx, ez dakit non dudan. Unatx, hurbildu mesedez. Sari emantzaileak mesedez mailaren atzeko aldera.
Ja, ba, mesedez, sari emantzaileak eskiroz bakarrutze dugu. Ja, ba, hasiko gara ja sari banaketarekin eta lehenengo egingo dugu zozketarena. Ja, zenbakiak dituzuenak mesedez hurbildu sariak jasotzera. Ongi dagoen, bi zortzi ez? Hau dugu laugarren saria. Laugarren txaria azaldu da, gazta bat, txalo bat berarentzat. Hau dugu, hirugarren txaria, Urdaiazpikoa. Txaloa berantzat. Ja, zenbaki gehiago? 514. Lau bazkari saria. Hau duzu. Zorionak. Hau, bigarren saria. Bi afari. Eskerrik asko nahi. Zorionak. Mila esker, unatx, lehenengoan egin dugu horrek. Zongi, eskerrik asko zuri. Horantxe hasiko gara, pilotako sariekin.
Eta hasiko gara umeak mailatik, umeak mailan apuntatu ziren 32 bikote. Horietatik gaur gertatu da txapeldun ordezkoak Elizegi Zabaleta, Goizueta eta Leitzakoak. Txalo bat beraientzat. Saria albaitaritzak ematen du eta ematzailea Eneko. Ez dago hemen. Miguelek emango du. Umeak maila, txapeldun ordezko. Eta postre sultzamak maten du bere baduzu gehiago. Bere postrekatako kajatxo bat eta ordezkoei ematen diote denei. Kutxa bat. Jarri aurrean, Antonio. Argazki ateratzeko. Eta txapeldunak Goñi Zubieta, Bortzirikoa. Saria Toki Alai elkarteak ematen du, antolatzaileak. Eta txapelak baditugu 3 pilotari banatzeko, batek altegin digu. Gasko eta Eskiroz daude txapelak ematen eta saria banatzen ere. Este urteetan bezala, partida bakotxan, talde batek, aditu talde batek, aukeratzen du pilotari hoberena, finaleko hoberena bezala. Eta maila hontan, hoberena Zabaleta aukeratu dute. Berarentzat, saria. Otxotorena tailerrak ematen du, eta Albertok banatu. Urrengo maila aurrak dira, eta aurretan 58 bikote apuntatu ziren txapelketarako. Uztailan hasi ziren txapelketa. Eta horietan gaur gertatu da txapeldun ordezkoak Areitio Madarriaga, Zornotza Markinakoak. Txalo bat beraientzat. Saria San Cristobal Pentsuak ematen du eta Patxik banatu. Eta txapeldun ordezko guziei bezala, poste zultzamak ematen diote bere kutxatxo bat.
Eta aurrak mailan, txapeldunak gertatu dira, Eizagirre Labaka, Beazana Ataun, txaloa beraientzat. Txapelak, Gasko eta Eskirotzek, saria ematen du Goikan ostatuak, eta Jose Goiek banatu. Chorizoa ere, chorizoa. Eta finaleko pelotari hoberenari Nafarroako Euskal Pilota Federakundeak emandako saria Eizagirrerentzat, txaloa berarentzat. Hurrengo maila, neskak maila zen, eta bederatzi bikote apuntatu ziren txapelketara, hoietan txapeldun ordezkoak, Arruti Alberro, Ziotza Adoskoak, txaloa beraientzat. Saria Larraitzako ostatuak ematen du eta Gasko epanatu. Eta txapeldun orduzko guzientza bezala, Jose Zultzamak ematen diote Kutxabara. Eta txapeldunak López de Ocariz Zozaeta, Zaramagakoak. Txaloa beraientzat. Eta finaleko hoberen aroi saria, lakitak ematen duena, López de Ocarizerentzat. Txaloa berarentzat. Banatu Mikelek. Hurrengo maila, Gaztetxoak 52 bikote apuntatu ziren. Hoien artean, txapeldun ordezkoak, Zufiria Ugartemendia, Behartzana Leitzakoak. Txaloa beraientzat. Saria Nafarroako Rural Kutxak ematen du eta Mikele banatu. Eta Antonio Posto Zultzamako Kutxatxo. Gaztetxoak mailan, txapeldunak, Paraguayo Antzizar. Nájera Errekakoak. Txapelak eta sariak, Gaskoek eta Eskirotzek. Ematen dizkiote. Beikoa, tegiak, eman.
Etorri berriz, Paraguai hau zuzar, mesedez. Eta zaizte buska huerena. Eta finaleko pilotari hoberenari lakitak ematen dio saria Paraguai Rural kutsak ematen ez laki Barkatu, lakitak emandako saria da. Eder, beste maila batera, oraingoan Gaztea. Gazteetan 42 bikote apuntatu ziren. Hoien artean, txapeldun ordezkoak, Murua Ormaetxea. Alegi Lapekoa. Saria, Basauru eta Imozko kirol batzordeak ematen du. Eta Gazteak mailan, txapeldunak Nazabal Artetxe, Larraun Azbeitia. Txaloa beraien zan. Otxotoren tailerrak ematen du saria. Eta hemen dauzkagu, Gasko eta Eskiroz. Txapelak jartzen, sariak ematen. Eta Urdaiazpikoa ere. Partida hontako pilotari hoberenaren saria, Udaboiko bentak ematen duena, Artetxerentzat. Pasatzen gara beste mailara batera, helduen mailara, helduetan 54 bikote apuntatu ziren. Eta hoien artean, txapeldun ordezkoak, Barbajero Alduntzin. Txaloa beraiat. Atarrabia zugarralde bezala ziren bino, Barbajero jaunzan askoa dugu. Antonio bere kutsatxoak banatzen, txapeldu ordezko guziari bezala. Eta helduetan, maila hontan, txapeldunak, Mata Irurita, txapelduna
Txalo bat beraientzat. Saria lakitak ematen du eta Mikelek banatu, txapelak Gasko eta Eskirotzen. Eta helduak mailan, finaleko pilotari hoberena, Albaitaritzak ematen dio saria, Josu Iruritarentzat. Eta aurten, 40. txapelketa dugun hontan, badugu sari bat norentzat eta hau antolatzen duen, txapelketa hau antolatzen duenarentzat. Zepelorentzat eta badugu sari bat. Elkarteko lehendakariak ematen dio, sari bat Zepelori, egiten duen lanagatik. Talla hori Xantik egin du, bera artista da eta esker honez Zepelorentzat. Bueno, eta esker mila, bukatzear gaude, badaukazuean maitxo bat, handago gotamenan, euzuenak hartu, luntxa, eta eskerrak eman nahi dizkizuegu, hemen egoteagatik, zuen partatzea gabe ezin zen txapelketa aurrera eramanta. Eskerrik asko, eta datorren urtean, 51, urren arte. Bai, batzuk luntxare atera bino, beste batzuk argazki ateratzera, barkatu. Dena bildu, sarituak eta sari emaileak eta argazki bat hor ateratzeko. Eskerrik asko. Qué gusto voy a coger la cama.